Hasiera emango diogu iraileko udalbatzarrari. Bai, berriro kurtsoa hasten gera, así que denak lanera. Bueno, 127. puntuarekin hasiko gara. Getxoko udalbatzak 2023ko uztailaren 27an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago ekarpenik, beraz, onartua geratzen da. 128. puntura pasatuko ginateke. Ebazpen proposamena Euskal Herria Bildu taldeak aurkeztutako berraztertzeko errekurtsoarena. Errekurtso hori udalbatzak 2023ko ekainaren 30an egindako ezohiko bilkuran hartutako 80. erabakiaren aurkakoa da. Erabaki horren gaia arduraldi esklusibo eta partzialeko erregimenean betetzen diren karguak zehazteari eta horien ordainsariak bertaratze eta kalte ordainen zenbatekoa eta korporabideen akordio ekonomiko osagarria finkatzeari buruzkoa da. Batzordearen proposamena alde erabakigorrean honela dio. Lehenengoa, espedientean dagoen idazkaritza nagusiaren txosten juridikoaren edukian oinarrituta ezetsi egiten da Euskal Herria Bildu udaltaldeak aurkeztutako errekurtsoa. Udalbatzak 2023ko ekainaren 30an egindako ezohizko bilkuran hartutako 80. erabakiaren aurkakoa. Erabaki hori dedikazio esklusiboko edo partzialeko erregimenean betetzen diren kargoa zehazteari eta horien ordainsaria bertaratzen zenbatekoa eta kalte ordaina finkatzeari eta korporatiboen akordio ekonomiko osagarria finkatzeari buruzkoa da. Bigarrena, erabakia justifikatzen duen txostena talde errekurtsogileari adieraztea. Eguren Anderea. Eskerrik asko alkate Andrea. Egun on guzti. La propuesta Erabaki proposamen honetan, zer aipatzen da? Berraztertzeko errekurtso bat planteatu zuen Euskal Herria Bildu udaltaldeak 2023ko ekaineko 30an hartutako 80. osoko bilkuraren erabakiaren aurka. Bertan esaten da, 15 dedikazio esklusibo baino ezin direla egon, legediaren arabera eta baldintza hori ez omen da betetzen. Izan ere, 13 kargutan dedikazio esklusiboa ezartzen zen eta 5 dedikazio partzial jasotzen ziren 50%. Bata, 3 zinegotzitik beherako udaltaldeen bozeramailarentzat eta beste 4 gainerako udaltalde batzuen bozeramailentzat. Esaten diate streaminga ez dala entzuten, bai? Vale. Comienzo, por si acaso. Como decía, Esan bezala, ona ekarri dugun akordio proposamenean aipatzen da, Euskal Herria Bilduk aurkeztutako berraztertzeko errekurtsoa. Zeren aurkakoa 2023ko ekainaren 30an hartutako 80. erabakiaren aurkakoa. EH Bilduren arabera, 15 dedikazio esklusiboko gehiengoa gainditzen da, legerian ezarritakoaren arabera, eta hain zuzen ere, gaizerrenda hartako puntuan 13 dedikazio esklusibo agertzen ziren guztira. Eta beste 5 dedikazio partzial 50%. Zehazki, bata, 3 zinegotzitik beherako udaltaldeen bozeramaile batentzako, eta gainerako 4 arlo baten barruan funtzioak eskurdetuta dituzten udaltalden bozeramailentzat. Erabaki da, errekurtsori baztertzea, udal teknikariek egindako txostenaren arabera. Txosten horretan esaten da, legeriaren arabera, ez dela adierazi inongo mugarik dedikazio partzialean egon daitezkeen karguei dagokienez. Bestalde, dedikazio esklusiborako kargu kopurua da mugatuta dagoena. Eta getxoren ezaugarriak dituen udalerri batentzat 15koa da muga hori. Guztira 13 dedikazio esklusiba jaso dira, beraz ez da muga gainditzen. Era berean, aztertu egin da, dedikazio partzialen muga funtzionala. Esan bezala, dedikazio hori
dutenek baldintzak betetzen dituzte. Arloetako delegatu edo ordezkari direlako edo beste funtzio batzu dituztelako, beraz, legean esandakoa betetzen da. Txostenean esaten denaren arabera baita, dedikazio bat partzialtzat jotzeko, jurisprudentzialki 175 izan behar da gehienez, eta akordioan 150 da. Beraz, legeak ezarritako mugen baitan sartzen da. Eta ondorioz, esan dezakegu, ez dela mugarik urratu eta ezetzi egingo da Euskal Herria Bilduren errekurtsoa. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bai, egunon. Bueno, egia esatuko ez genuen kontrakorik espero, ez da? Ikusi izan dugu udal honetan nola txosten juridikoek likidotasun handia daukate, eta 2015 urtean posiblea zana, ezinezkoa zen 2019 urtean, eta aldiz berriro 2023 urtean posiblea da. Baina egia gure ustez oso bestelakoa da, hau da, hemen liberazioek, liberazioek jardun osoa edo jardun erdikoa izan da, ez die erantzuten inolako behar funtzionalei, baizik eta interes politiko batzuei. Are gehiago, halako behar funtzionalei erantzungo baliete, hemen esaten den bezala, suposatzen dugu behar funtzional horiek etorriko lirateke legegintzaldi planatik eratorritakoa, baina duela gutxi esan digutenez, legegintzaldi plana kudeaketa tresna oso garrantzitsua da, baina egin gabe dago. Beraz, egin gabe dago, nola eratorri daiteke egin gabe dagoen legegintzaldi plan batetik behar horiek. Eta, hala ere, txosten juridikoa badago. Eta txosten juridikoak esaten dituen gauza askorekin ados egon gaitezke, zer da liberazio partzial bat, ardura bati lotuta egon behar dela, eta abar luze bat. Pero, como decía, lo cierto es que... Baina esan bezala, liberazioen eta jardunaldien banaketa hau alderdiaren interesen araberakoa dira, interes pertsonalen araberakoak baita. Nola eginda? Bueno, EAJaren eta PSEren zinegotzi guztiek ordainsari osoa dute. Bestalde, aipatu behar dugu alderdi popularrak babestu izan duela erabakia, beti ere eskerronekoa izaten baita nahi duenean. Baina badago zerbait asko harritzen gaituena, txosten honetatik, eta hain zuzen ere esaten da legeriaren arabera betetzen direla mugak, baina ez da esaten zein momentutan hartzen den kontutan 75 artikulua egoki den legean, bertan agertzen direlarik liberazio osoak. Eta hain zuzen ere hori egiten da 27/13 legearen ondorioz. Bide batez, Alderdi Popularrak orain ez du aintzat hartu. Beraz, badirudi izenburuagatik bakarrik, lege honen helburua arrazionalizatzea eta jasangarritasuna bermatzea dela, baina esaten da helburua dela tokiko administrazioaren egitura arrazionalizatzea, eraginkortasuna, efizientzia eta finantza jasangarritasuna kontutan hartuta, kontrol finantzarioa eta aurrekontuarena zorroztasunez eginez. Baina hau ez da inondik inora ere agertzen ebazpen proposamenean, ez da txostenean ere badirudi hemen legeak ezerezetik datozela eta ez dutela inongo helbururik atzetik. Eta baliteke bukatzen dugunean, kontutan izan da, osoko bilkura honetan batzutan erreplika eskubiderik ez dugula, esango digu norbaitek, Madrilgo legeria ekarri dugula, eta bar, baina legeriek zerbait inposatzen dute. Hala ere, ordenantzak eta legeak egiten badira, estatuko legea zaratako doazenak eta onuragarria direnak herritarrentzat, hobe izango da. Ezin da izan lege hauek norberaren poltsikorako onuragarri izatea horrek arazoak ekarriko dituelako. Imaginatzen dut, hitzauen ostean argi geratu dela ezezko emango dugula, eta baliabide publikoen kudeaketa razionala kudeatzen jarraituko dugula. Ordainsarien kasuan, barne. Gure ordainsaria herritarren egoerarekin bat etorri behar da. Eta egiten dugun lanarekin bat, duina eta bidezkoa izan behar da, baina ez gehiegizkoa. Eskerrik asko. Beste norbaitek ez, beraz bozketara pasatuko. Bai, Uriarte jauna. Bai. EAJaren izenean bakarrik azaltzeko edo adierazteko gure jarrera, nahiz eta denago aurkezpenean
argi geratu izan da, baina EH Bilduk botatakoa entzun da, puntualizazio batzuk egin behar dira. Bat alde batetik, gure ustez, EH Bilduk egin dituen argudioak, bakarrik direla, ez onartzeko arrazoia ez daukila. Dana nahazketa izan da. Eta nahazketa horretan, bai argi geratu behar dela, EH Bilduri ostabera aztu dinakola, pues, a explicar a la ciudadanía que EH Bildu... Hainbat eta hainbat aldiz, EH Bilduk defendatu izan duela, zinegotzien komisioen aldetik inongo mugarik ez egotea. Osoko bilkura, honetan muga jartzen da komisioetarako uste dugulako hori dela benetan baliabide publikoen kudeaketa egokia defendatzea. Eta EH Bilduk behin eta berriro eskatzen du muga hori kentzeko. Eta hain zuzen ere, horregatik egon zen akordio honen kontra. Ez dute mugarik nahi komisioa kobratzeari dagokionez. Gogoratu, ordainsaria dutenek ez dutela inongo komisio hori kobratzen. Eta EH Bildu nahi du destopatu komisio horietan ez egotea toperik. Ez, guk ez dugu ezer kobratzen, hori pertsona batzuen ohitura baino ez. Ez dago bigarren txandari. Dietas. Querría que se Ez aclare da, muy bien esto. parkatu. No, ez es dago que ha dicho que bigarren cobramos txan- comisiones. Parkatu. Ez dago bigarren txandarik, eta hemen egia da, soldata ez duten zinegotziak, bai? Etortzen diranean komisioetara eta dietak jasotzen dituzutela, bale? Pero lo que quiero es que Argi gera dadila, dieta kobratzen ditugula, batzordetara joan gaitik. Eta ez komisiori kobratu, oso gauza desberdina direlako. Bale, bozketara pasatuko gara. Beraz, proposamenaren aurkako bozkak. EH Bildukoak. Alde, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta honekin, 129. puntura pasatuko ginateke. Esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialiko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari fakturak ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu emailean aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan honako zetasun hauen arabera. Gertzatzen da, urte honetako uztaila. Eta agostu eta guztira diez 61.483,34 euro. Bigarrena da, fakturarik onartzea eta agintzari sozial kooperatibari ordaintzea. Proposamena? Ez? Hitza hartu nahi duzute? Zurea hitza. Bai, egunon, eta eskerrik asko. Argintzari enpresari ordaintzin dizkiogun fakturak EAJ eta PSek osatzen duten orduaren ezgaitasunaren adibide hutsa dira. 2021ko abuztuan hasi zen arazo hau, eta 2023ko irailean oraindik ez da konpondu, edo konpontzeke dago. Urtebete baino gehiago darama udal gobernu hau argintzari enpresari legezko kontraturik gabe fakturak ordaintzen. Aurreko legegintzalditik datorkigun arazoa oraindik ez da konpondu, eta hilero etortzen zaizkio 30.000 euro inguruko fakturak onartzeko proposamena. Lehenengo fakturak ordaintzeko 2022ko urtarrian heldu ziren eta fakturak aurreko urtekoak ziren. Horrek izan nahi du udal gobernu hau ia 2 urte egon dela zerbitzu bat kontratatzen legezko kontraturik gabe. Argi dago zerbitzua beharrezkoa dela, argi dago argintzarek eginiko lana ordaindu behar dela, baina onartezina dena da ia 2 urte legezko kontraturik gabe egotea. Gutxi gora bera, diru publikotik 0,39.000 euro ordaintzea kontratu legalik gabe, sektore publikoko kontratuen lega era propio edo berezko era batean interpretatzea dela esango genuke. Ezin ukatu dezakegu horrelakoak kudeatzen egon daitezken zailtasunak, baina behin puntu honetara helduta aurreko gobernua gaur egun daukagunaren berdina dena eta egoera hau ezaguna zela, berriro ere agerian utzi dugu kudeatzeko daukan ezgaitasuna. Azaltzeko prozesu honen hasieran abstentzora jo genuela, ulertzen genuelako batzuetan esan bezala zaila dela kudeaketan denborak ondo kontrolatzea,
baina esan bezala denbora honek luze darama eta prozesua luzatzen ari da gehiegi. Ez da onargarria hainbeste denbora ematea honekin eta batzorde batean azaldu bezala gure bozka aldatu dugu eta hau ezezkoa da eta izango da. Gobernu taldeak aurre egin behar dio erakutsi duen ezgaitasunari eta behin betiko konpondu daukan arazo hori. Eskerrik asko. Andrade jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon guztioi Bilduk esan bezala, gure kritikoak gara udal gobernu talde honen gestioarekin, eta benetan modu negligentean jardun dute, batzordean ere bere garaian esan genuen, izugarrizko arazoak daudela, kontratuak betetzeko, enpresa pribatu bat kontratatzea, epez kanpo, kaleratzeak ere tartan egongo lirateke, eta guk uste dugu pila jarri beharra dagoela, guk aurreko legegintzaldi osoan zehar eskatu genuen, zuek gehiengo osoa zenuten, eta esan genizuen kontratuak epez jaso eta bete behar direla, baina legegintzaldi honetan oraindik ere gehiengo osoa duzuela ikusten dugu osoko bilkuratik pasatu behar dituzuela faktura hauek ordaintzeko. Agintzariren fakturen kasuan abstenituko gara ezezko boto ematekoa ginen aurreko legegintzaldiaz geroztik, baina ikusi dugu konpromisoak bete behar direla eta berriro diot kudeaketarako gaitasuna hobetu behar dela. Esan digutenez, ja laster esleituko da kontratu hau, izapideak hasiko dira, eta esan bezala, tregua emango dizuegu, lehenengo kontratu honetarako. Gai zerrendan urrengo puntuan beste faktura batzuk agertzen dira, legez kontrako moduan jaso direnak, eta horrei ezezko bota emango diegu, kudeaketa horren aurka gaudelako. Ea horrela atentzio deitzeri lortzen dugun eta pila jartza lortzen dugun. Eta hau berriro errepikatzen ezten epez kanpoko fakturena. Horrek erakusten duelako zuen kudeaketa zein den. Beraz, lehenengoan abstenituko gara, konprometitu ginelako. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Bai, Uriarte jauna? Gizarte kohesiotik ez dute azaldu, baina gogoratu kontratu honen kasuan, denbora gehiegi daramala esleipen izapidetik pasagabe, baina beti azaldu izan dugu zer gertatu den. Urrengo faseak ere ezagutzen ditugu. Beraz, eskerrik asko margina eman diguten udaltaldei, eta esan behar dizuet, salbuespena dela. Oso salbuespen puntuala. Eta ez dela errepikatzen batzuk esan bezala. Eskerrik asko. Horren bai, bozketara pasatuko ginateke. Beraz, aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, ez dago, abstentzioak, Partido Popular, kontrako abstentzioak, abstentzioetan gaude ja. Kontrakoak zuek, adi? Errepikatuko dugu, bale? Aldekoak. Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak. EH Bildu. Abstentzioak. Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin 130. Puntura pasatuko ginateke. Udalerriko espazio publikoetan kanpo argitazpen instalazioak mantentzeko zerbitzua emateagatik ute getxo argintzaintzari fakturak ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioen arabera zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabe aberastea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan honako xehetasunekin. Guztira dire 6 faktura ute getxo argizaintza eta eurotan 233.714,19 eurokoa. Eta bigarrengo puntua da, onartzea faktura hori eta ordaintzea. Ozio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi.
Bueno, azalpen labur bat egingo dut justifikazio txostenean argi eta garbi azaltzen dira egindako aria desberdinen egindako jarduerak. Aurreko kontratuak zeukan iraupena 2 urteko kontratua zen eta beste 2 urteko luzapenarekin. Hau da, gehienezko iraupena 4 urtez iran. Hori dela eta kontratuak aurten, 2023an, otsailean amaitu egiten da. Baina, bukatu baino lehen, amaitu baino aurretik, eslaipen berriaren lizitazioarekin hasten da. Hori bai, hilabete batzuk faltan daudela, eta horiek dira osoko bilkura honetara ekartzen doguzan fakturak. Eta, bueno, besterik ez, dana justifikazioa txostena dekozue eta azalpenak nire ustez hortzen daukazue baita ere. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Ez? Bidosola jauna? Bai, bueno, proposamen honi lotuta dagoen txostenak ederki erakusten du aurreko puntuan azaldu duguna. Azaldu bezala orain, udalerriko espazio publiketan kanpoko argiztapen instalazioan mantentzeko kontratua pasaren 2023ko otsailean, otsailaren 28an bukatu zen, eta azpiegitura arloak ez zuen kontratu berri bat abiatzeko eskari sinatu 2023ko urtarrilaren 27 arte. Hau da, kontratua amaitu, baino hilabete arinago. Kontratazio publikoan dagoen edonork, badaki epe horretan ezinezkoa dela kontratua deitu, aztertu, erabaki eta sinatu. Agerikoa da kontuan hartzen badugu urtarrilaren 27an abiatutako kontratazio prozesua abuztuaren 2an bukatu zela. Kasu honetan, aurrekoan ez bezala, gu abstenituko gara egoera ezberdina delako. Zerbitzua emanda eta kontratua sinatuta bai daude. Baina aipatu beharra dago, berriro ere gobernu honek daukaten kudeatzeko ezgaitasuna agerian geratu dela. Ezin da gure ustez funtsezko zerbitzu baten kontratazio berria eskatu urtarrilaren amaieran eta kontratu hilabete bat geroa amaitzen dela jakinda. Ez dago volumen horretako kontratazio administratiboko espedienterik hilabete batean ebatz daitekenik. Ez dago eta denok dakigu hori. Ez dago, gure ustez ez dago gauza errezagorik dakizkigun kontratuen berrizak garaiz programatzea baino. Hau berandu egitea, azken finean gaizki egitea da. Ez dakigu benetan zer pentsatu, baina esan dakoi gaineratuta argi dago agian langileria apropiaren falta dagoela udal honetan. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gineateke. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Partido Popularra. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Bildu. Eta honekin, 131. puntura pasatuko gineateke. Bozeramaileen batzordeak 2023ko ekainaren 8an LGTBIko kolektiboaren sexu askapenaren aldeko nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Osasuneko batzordeak 2023ko ekainaren 28an onartu ban adierazpen instituzional bat, bertan EAJ, PS Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemos aldeko botekin eta Bilduko kontrako botekin eta Alderdi Popularren abstentzioarekin. Adierazpen instituzionala. Ekainaren 28an LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko egunean eskubideak eta bizikidetza aldarrikatzen ditugu aniztasunekin abiatuta eta kolektibo horren eskubideak eta askatasunak aitortzeko egindako aurrerapenak ospatzen ditugu. Getxoko udalak eskerrak eman nahi dizkie sexu askapenaren aldeko borrokan egindako ahaleginak batu dituzten pertsona eta kolektibo guztioi eta gaur egun sensibilizazio, kontzientzazio eta eraldaketa sozialeko lana antolatzen eta gauzatzen jarraitzen dutenei. Iaz, ekaini baserriko gehi mutil bati egindako eraso bortitza salatu genuen, bai eta Samuelen heriotza ere, Samuel kolpeka zuten A Koruñako itsas pasealekuan,
bere sexu orientazioagatik. Zoritxarrez, eraso homofoboak izaten jarraitzen dute gaur egun. Maiatzean jakin genuen Jasonek eta Brianek bikote gehi megiratzailea herriko gazte batzuen eraso homofobo eta xenofoboak jasan zutela. Bilabonara iritzi eta ia hilabetera. Eta duela egun batzuk kasu berri bat ezagutu genuen Gallartan, Abanto Zierbana, non bikote bati herrieta eta eraso egin zioten herriko jaietan. Eraso horien aurrean, erantzunak sendoak eta bateratuak izan behar du. Eskubidetan eta askatasunetan aurrera egiten jarraitu behar dugu. Mehatzuen bidez zuri beltzeko iraganera eraman nahi gaituztenen aurrean. Aurten transpertsonen berdintasun erreal eta eraginkorrerako eta LGTBIQ+ pertsonen eskubideak bermatzeko legea onartu dela ospatzen dugu. Lege horrek eskubide gehiago bermatzen dizkie LGTBIQ+ pertsonen, batez ere trans kolektiboari eta erregistro aldaketak egitea ahalbidetzen du. Kolektibo horren indarkeria instituzionala sustatzen duten txostenen beharri gabe. Gainera, administrazio zehazpenak ezartzen dizkie bihurketa terapiak sustatzen dituzten erakundei eta intersexei mutilazio genitalak egiten dizkien profesionalei. Aurrerapen horiei esker, abanguardia eta referentzia izaten jarraitzen dugu mundu mailan LGTBIQ+ pertsonen eskubideen defentsa. Testinguru horretan, ekainaren 28ak are garrantzi handiago hartzen du eta Getxoko Udalak gizarte animatu nahi du gorroto diskurtsoak eta giza eskubideen urrak eta egoerak ozen salatzera eta horien aurka borrokatzera. Jakin badakigu, sexu eta genero aniztasunaren onarpen soziala gero eta handiago dela LGTBIQ+ kolektiboaren errebindikazio lanari eta euskal gizarte osoa komunitate bidezkoagoa eta berdintasunezkoagoa eraikitzeko egindako lanari esker. Horregaitik, sentsibilizazio eta errebindikazio ekitaldekin bat egin dezatela eskatzen diegu pertsona guztiei, baita beren konpromisoa ikusaraz dezatela ere leiho eta balkoietan kolore anitzeko banderak zinkilikatuz gaur aniztasuna aldarrikatzeko eta aitortzeko eguna dela ikusaraziz. Zorionak eta eskerrak eman nahi dizkiegu arro egoteko mugimendu bat osatzen duten kide eta kolektibo guztiei. Gainera, udal politika publikoen bidez eskubidea eta askatasunaren arloan egindako aurrerapenak sendotzeko konpromisoa hartzen dugu. Udalerriko LGTBIQ+ pertsona eta kolektiboekin batera lan eginez. Era berean, Getxoko herritar guztiei animatu nahi diegu LGTBIQ+ sexuak eskapenaren eta arrotasunaren aldeko nazioarteko eguna dela eta egingo diren jardueretan parte hartzera. Norbaitek hitza hartu nahi. Benito jauna. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Andreari, egun on guztioi, beste ezer baino lehen, galdera bat. Adierazpen instituzional honen kontu ematea dago, irailean adierazpena ekainekoa denean. Lehenago egin zitekeen ekaineko edo beto esan da uztaileko osoko bilkuran. Nik uste dut hau ez dela bat ere lagungarria ekainaren 28ari balioa emateko, eta adierazpen instituzionalari balioa emateko baita. Hala eta guztiz ere, esan nahi dut, ekainaren 28a ospatzeko moduko eguna dela, eskubidoiek lortu direlako, baina aldarrikapen eguna ere bada, eta hori argi izan behar dugu. Batez ere, gaur egungo egoeran, egungo egoera larria da, izan ere Jaurlaritzaren zein barne gaietarako ministerioaren datuen arabera, gero eta delitu gehiago daude, identitate sexualaren aurkako delituak hain zuzen ere. Hala ere, eta aipatu behar dugu, instituzio batzuen partetik, atzera egiten ari direla eskubide arloan, izan ere, zilegitasuna eman zaie eskuin muturretik datozen diskurtsoei. Esan bezala,
instituzioetatik kanpo daude delituak, baina barruan ere bai, gobernuen barruan. Nik uste dut guzti guztion konpromisoa izan behar dela, guzti guztion artean egin behar diogu aurre, mehatxu orori, eta horrelako diskurtso orori, eta ez da nahiko eskubideen arloan atzera egitea. Hori egiteaz gain, aurrera egiten jarraitu behar dugu, eskubide arloan. Hori da nire ustez, modurik onena, egun hau defendatzeko. Bukatzeko, esan nahi dut gure udaltaldetik, espero dugula datorren urterako erabaki zabalagoak lortu ahal izatea eta adierazpen instituzional honetara talde gehiago batzea espero dugu egoerak alaskatzen duelako eta, gonbita luzatzen diegu gainerako eragilei ere, gainerako taldei aurrera egiten jarraitzeko. Eta hala, eskubidea konkistatu eta fiantatzeko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Berañano jauna. Egun on guztioi. Ekainaren 28ko adierazpenarekin batez egitea erabaki genuen. Gure ustez, bertan adierazten dena ez zelako nahikoa bizitzen ari garen testuinguruan. Hasteko, hainbatetan azpimarratu dugu paperak dena eusten duela, baina adierazpenatik haratago beharrezkoak direla LGTBIQ+ politika integralak bultzatzea. Norabide horretan, EH Bildutik aurreko legegintzaldian proposatu genuen LGTBIQ+ eskubideen behatoki eta zerbitzu berezitua sortzea getxon. Edota berdintasun sailarentzat aurrekontu eta teknikari gehiago kontratatzea, baina udal gobernuak proposamen honen kontra bozkatu du behin eta berriro. Gainera, adierazpen honek ez du jasotzen nondik datozen LGTBIQ+ eskubideen kontrako erasoak, horietako batzuk instituzionalak gainera. Guk proposatu genuen aipatzea faxismoa eta eskuin muturra modu zuzenean, baina ez zenuten aipatu nahi izan. Eraso horiek zerutik etorriko balira bezala. Horren erantzuleak nortzuk diren esan barik. Eta guretzat hori egitea funtsezkoa da. Bestela, adierazpenak berak bere zentzua galtzen du. Erasoak aipatu bai, baina horren erantzuleak nortzuk diren ere esan behar dugu. Horregaitik, ekainaren 28ko adierazpena ez babestea erabaki genuen eta urtero bezala, mugimendu transmariboioak LGTBIQ+ mugimenduaren merkantilizazioaren kontra antolatutako mobilizazioen parte hartu genuen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Elorza jauna. Eskerrik asko eta egun on guztioi. Ekainaren 28an mundu osoan goraipatzen da efemeride bat, oso lotuta dagoena berdintasunarekin eta aniztasunaren errespetuarekin. Espainiako gizarteak bat egin du urte askotan, bakoitzak eskubidea duelako sentitzeko eta nahi duena izateko, etiketarik gabe, harrotasunez eta konpromisotik, beti ere aldarrikatuz denon batasuna. LGTBI harrotasunaren egunean ausardia goraipatzen da. Emakume eta gizon askok aurka egin zietelako beste leku askotan eraso desberdinei. Hala, 79ko ekainaren 28a zen eta nahikoa zela esan zuten eta hor jaio zen borroka eta LGTBI kolektiboaren borrokaren hasiera izan zen. Ekainaren 28a da nazioarteko harrotasunaren eguna eta aldarrikatzen dugu eredugarriak garela herrialde gisa berdintasunean anitza da gure gizartea eta ez dugu mugarik. Eta ez dago bazterkeriarik. Naiz eta asko irabazi den Stonewall dago herrialde askotan, homosexualitatea zigortzen delako herrialde askotan eta herrialde askotan jasartzen dituzte LGTBI kolektiboko pertsonak eta guk gure solidaritate osoa erakutsi nahi diegu baita bere eskubideei ere. Guk konpromisoa daukagu LGTBI kolektiboarekin eta hori egiten dugu gure alderdiak askatasuna eta duintasuna defendatzen dituelako. Denok dugulako eskubidea nahi dugun bezala bizitzeko eta horregatik berresten dugu gure konpromisoa LGTBIQ+ politiken aurkako politiken bat egiteko. Espainia nazio berdinzalea da. Eta berdinzalenetariko bat da mundu osoan. Hirugarrena da,
LGTBI kolektiboa respetatzeari dagokionez Europan. Eta errealitate hori lortu da gizon eta emakume askei esker eta ideologia guztietako politikariei esker. Eta demokraziaren 40 hamarkada hauetan lortu da. Eta denon artean lan egin behar dugu Espainia desberdina eraikitzeko, diskriminazio guztien aurka egiteko. Eta Espainiako gizarte osoa batu behar dugu aniztasunean oinarrituta, oztoporik gabe eta inolako aitzakiarik gabe. Eta horretarako ekimenak bultzatu behar ditugu zaurgarrienak diren LGTBIko pertsonak babesteko, bere eskubideak bermatzeko eta horrez gain pertsonen duintasuna eta askatasuna bermatu eta zaindu behar ditugu. Mila esker. Eskerrik asko. Eta urrengo puntura pasatuko gara. Zolin badago interbentzio gehiago, 122. puntura. Bozeramaileen batzordeak 2023ko uztailaren 27an egindako adierazpen instituzionalaren berri ematea sexu erasoa gaitzesteko. Bozeramaileen batzordeak 2023ko uztailaren 27an aho batez onartutako adierazpen instituzionala. Emakume bate pasaden ekainaren 25an Pailasen izandako sexu erasoaren delituagaitik ertzaintzan jarritako salaketaren ondorioz Amaia Agirre-Alkateak eta Udalbatzako talde politikoek ordezkariak osatutako Getxoko udaleko bozeramaileen batzordeak aho batez ondorengo adierazpen instituzionala adostu du. Bat, erabat baztertu eta gaitzesten ditu generoen berdintasun esan oinarritzen diren jarrera sexisten ondorio sortutako eraso guztiak. Bi elkartasun adierazi nahi dio eraso jasan duen emakumeari bai eta babesa eman ere. Hiru, azpimarratzen du indarkeria erabiltzen duenaren erantzunkizuna dela beti eta erasoa jasan duen emakumea erruduntza jotzea saihestu behar dela. Lau, erasotzaileen profilik ez dagoela azpimarratzen du. 5, berdintasuneko eta begiruneko balioak oinarri dituen gizartea lortzeko lan egiten jarraitzea defendatzen du. Non emakumeek sexu harremanak norekin noiz eta nola izan nahi dituzten askatasunez erabaki dezaketen. Azken finean, emakumeen nahia erabat errespetatzen duen gizartea lortzen. Benito jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Bat egiten dugu erakunde mailako adierazpenarekin, noski baina horrez gain gustatuko litzaidake zerbait gehiago esatea. Osoko bilkura honetan 3 adierazpen aurkezten dira gaur sexu jasarpenak salatzeko, hori ekainetik. Eta asko da, ezta? Egitate hauek erabat onartezinak dira, ezin dira justifikatu, eta arrazoi argi batengatik gertatzen dira. Gaur egun oraindik ere gizartean egitura matxistak daude. Eta bortxaketaren kultura da horietako bat. Estereotipo eta sinesmen asko daude eta hori guztiek elikatzen dute ideia bat. Ematen du emakumeak eta bere gorputzak gizonezkoen jabetza direla. Egia da gure gizarteak asko aurreratu duela azkenengo urteotan. Eta gaur eraso matxistak gorabehera esan dezakegu baimena dela eztabaidaren muina. Askatasun sexualari dagokionez. Hala eta guztiz ere ezin ditugu datuak ahaztu. Adibidez, makro inkesta bat egin zen 2019an eta inkesta horrek esaten du 2 emakumetatik batek indarkeriaren bat jasan duela bere bizitzan zehar. Nik uste dut datu hauek denoi eragiten digutela, kolektiboki interpelatzen gaituzte, erakunde hori interpelatzen gaituzte, eta gainera banan-banan deitzen gaituzte zerbait egitera pertsona bezala. Bai banaka bai kolektiboki interpelatu behar gaituzte gizon bezala. Izan ere, definizio gisa eta erakusten den bezala lege organikoaren lehenengo artikuluan, indarkeria matxistaren aurrean babesteko, indarkeria matxista, indarkeria da badin eta gizonek hori egiten badiete emakumei. Eta nik uste dut argi hitz egin behar dugula, denok dugu erantzukizuna, eta kasu honetan gizon guztiok jardun behar dugu eta erantzun behar dugu. Bukatzeko gustatuko litzaidake esatea, azkenengo bozeramaileen batzordeetan eztabaidatu dela adierazpen hauen inguruan, eta batzorde horietan eztabaida beharrezkoa sortu dela deialdien eta kontzentrazioen inguruan. Erakunde mailakoak antolatzen ditu udalak eta beste kontzentrazio batzuk antolatzen dira kolektiboen aldetik. Kontzentrazio horiek sozialak dira. Eta kontzentrazio horiek kasu batzuetan gain jartzen ari dira. Nik uste dut kontu hori
kontuan hartu beharko litzatekeela eta ebatzi beharko litzatekeela berdintasun batzordean edo kontseiluan bileran esan zen bezala eta gure aldetik, esan bezala guretzat ez du zentzurik erakundeak bereiz jardutea eta mugimenduarekin batera lanik ez egitea. Mugimendu feministarekin lan egin beharko luke eta zentzudunagoa izango litzateke modu koordinatuan egiteko eta erantzun bakarra emateko, horrela irmoagoa izango delako erantzun hori. Eta esan beharra dago hori beste udal askotan egiten dela. Beraz, gustatuko litzaidake bukatzea eskatu ahalik eta lasterren deitzeko berdintasun kontseilua, ahalik eta lasterren aurre egiteko gai honi. Mila esker. Beste norbaitek? Ez, beraz, hurrengo puntura pasatuko gineateke. Egon da 33. puntua, bozeramaileen batzordeak 2023ko abuztuaren batean egindako adierazpen instituzionalaren berri ematea, sexu erasoa gaitzesteko. Bozeramaileen batzordeak 2023ko abuztuaren batean aho batez hartutako adierazpen instituzionala. Hau da, bat, erabat baztertuta egiten ditu generoaren berdintasun esan oinarritzen diren karrera sexisten eta matxismoaren ondorio sortutako eraso guztiak. Bi, elkartasun adierazi nahi die erasoa jasan duten emakumei baita babesa eman ere. Hiru, azpimarratzen du indarkeria erabiltzen duenaren erantzuna dela beti eta erasoa jasan duten emakumeak erruduntza jotzea saihestu behar dela. Lau, azpimarratzen du ezin dugula ahaztu eraso sexista justifikatzen dituen testuingururik ez dagoela. Jaia barne eta erasotzaileen profilik ez dagoela errepikatzen du. Hala ere, emakundaren arabera, emakumeen aurkako sexu eraso gehienak, eraso guztien 80%, biktimarekin nolabaiteko lotura edo harremana zuten pertsonak egiten dituzte. Bost, berdintasunaren eta errespetuaren balioetan oinarritutako gizarte bat lortzeko lanean jarraitzeko konpromisoa hartzen du, non emakumeek askatasunez erabaki ahal izango duten norekin noiz eta nola izan sexu harremanak, eta azken batean haien borondatea erabat errespetatuko den. 6. Erakunde kontzentrazio izila berdintasun kontseiluko ordezkarien batera egiteko deia egiten du, azkezkenan abuztuaren 2, eguerdiko 12 udaletxeko eskaliaretan eta arratsaldeko 7:00 teletxeko punto lilan Getxoko herritarrak deitzen ditu. Norbait egitza? Ez? Beraz, egon da 34. puntura pasatuko gineateke, bozeramaileen batzordeak 2023ko irailaren 21 egindako adierazpen instituzionalen berri ematea sexu erasoa gaitzesteko. Bozeramaileen batzordeak 2023ko irailaren 21 aho batez onartutako adierazpen instituzionala. Bat, erabat baztertuta egiten ditu generoaren berdintasun esan oinarritzen diren jarrera sexisten eta matxismoaren ondorio sortutako eraso guztiak. Bi, elkartasuna adierazi nahi die erasoa jasan duten emakumei baita eta babesa eman ere. Hiru, azpimarratzen du indarkeriak erabiltzen duenaren erantzukizuna dela beti, eta erasoa jasan duten emakumeak errudutza jotzea saihestu behar dela. Lau, azpimarratzen du ezin dugula eraso sexista justifikatzen dituen testuingururik ez dagoela, eta erasotzaileen profilik ez dagoela errepikatzen du. Hala ere, emakundaren arabera, emakumeen aurkako sexu eraso gehienak, eraso guztien 80%, biktimarekin nolabaiteko lotura edo harremana zuten pertsonek egiten dituzte. Bost, berdintasunaren eta errespetuaren balioetan oinarritutako gizarte bat lortzeko lanean jarraitzeko konpromiso hartzen du, non emakumeek askatasunez erabaki ahal izango duten norekin noiz eta nola izan sexu harremanak eta azken batean haien borondatea erabat errespetatuko da. 6. Erakunde konzentrazio izila berdintasun kontseiluko ordezkariekin batera egiteko deia egiten du. Ostiralean irailean 22, eguerdiko 12 udaletxeko eskilaretan eta arratsaldeko 7:00 teletxeko puntu lilan Getxoko herritarrak deitzen ditu. Norbaitek hitza, bai, Larrakotxea, ez da? Bai, Larrakotxea anderea, zeurea txanda. Bai, egunon guztioi. Gaurkoan 3 adierazpen instituzional ditugu, 3 hilabeteko epean egondako 3 eraso matxistei buruzkoak. Larria eta arduratzekoa. Eta 3 erasoren berri izan badugu, atera kontuak zenbat izango diren ezagutzen ez ditugunak. Izan ere, jakin badakigu, eraso matxista gehienak ez direla salatzen. LGTBIQ+ kolektiboari buruzko puntuan esan bezala, hemen ere ezinbestekoa iruditzen zaigu gaiari ardura sartzea.
Administrazio publiko bezala, indarkeria matxista prebenitzeko neurriak hartzeko erantzukizuna dugu. Ditugun baliabideak ondo norabidetzeko eta beharrezkoak diren inbertsio guztiak egiteko. Ezin gara inertzia hutsa diruditen adierazpen instituzionaletan gelditu. Ezin gara 5 edo 15 minutuko kontzentrazio isiletan gelditu. Berdintasun planak idatzi bai, baina noraino betetzen dira. Indarkeria matxista prebenitzeko mozioak onartu bai, baina aurrera eramaten aldira? Ba, ez. Zergatik beti ezezkoa bozkatu berdintasun saila indartzeko proposamena ekartzen dugunean? Eta zergatik gutxietzi hainbeste herriko mugimendu feminista? Denok bustitzen gaituen gai bat da hau, eta legegintzaldi berri baten hasieran gaude, beraz, aukera berriak ditugu gaiari ganoraz eta serio heltzeko. Beraz, jar gaitezen. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez? Beraz, onda 35. puntura pasatuko ginateke. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2023ko bigarren hiruhilekoa. Batzordearen proposamena hau da. 02/2023 diruzaintzako txostenaren edukin jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 156. puntura pasatuko ginateke. Udalaren eta erakunde autonomoen 2023ko bigarren hiruhilekoko aurrekontuaren buruztapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena hau da. 2023ko bigarren hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoera jakintzat ematea zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedienteak jasota dago. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 157. puntura pasatuko ginateke. Kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da kreditu finalista gehikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen da kreditoa eta arrazoia eta kopurua. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, onda 38. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da kreditu transferentziaren erabilaren bidezko aurrekontuen aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, zeintzu dire, arrazoiak eta kopuruak. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozio eta interpelazioetara pasatuko ginateke, 139. puntura. PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa amnistiaren legea izapidetzearen aurkakoa. Andrade jauna? Eskerrik asko alkate anderea. 1977ko urriaren 15ean, diputatuen kongresuak amnistiaren legea onetsi zuen, zeinaren bidez, hasiera eman baitzitzaion demokraziarako trantsizioa gidatu zuen adiskidetze nazionalari. Gizarteak egindako eskaera izan zen amnistia, baita diktadurako ordenamendu juridikoari egin beharreko nahitaezko aurkaratzea ere. Espainiako gizartearen zati batek jasandako errepresioari amaiera eman zion tresnetako bat izan zen, gure demokraziarako bidea sendotu zuten akordio handietako bat. 1978ko konstituzioa izapidetu bitartean, amnistiaren kontua izan zen eztabaidagai. Bi zuzenketa aurkeztu baitziren gorte nagusiek eskumen hori izan zezaten. Zuzenketak ezetzi egin ziren. Aitzitik, 72. artikulua honetzi zen, zeinaren bidez indultu orokorrak debekatu baitziren. Hau da, barkamena gure ordenamenduan existitzen da eta indultuaren legean dago araututa, baina banakakoa izan behar da. Beti, inoiz ez
Interes orokorra. 2023an Espainiak demokrazia sendoa du, eta amnistia batek zuzenbidezko estatuaren oinarrizko printzipioetako batzuk urratuko lituzke. Hala nola, botere judizialak epaitzeko eta epaitutakoa betearazteko duen esklusibotasuna, lege aplikatzeko berdintasuna eta segurtasun juridikoa. Botere legegileak eta betearazleak ezin dute beren gain hartu pertsona talde bat immune izendatzeko, haien delituak ezabatzeko eta beste edozein herritar bezala epaitu ditzaten ekiditeko eskumena. Hori guztia aintzat hartuta bai Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak, bai Giza Eskubideen Europako Auzitegiak balizko amnistia planteatu duen gai horri lotutako ebazpenak dituztela emateke, zeinek Espainia osoan izango baitute eragina. 2017an, Kataluniako botere publikoek matxinada saiakera bat egin zuten, ordena konstituzionalaren aurka. Zuzenbidezko estatua konstituzioaren 155. Artikulu aplikatu zuen horri erantzuteko, eta zigor tresnak erabili zituen ekimen horren bultzatzaileen kontra. Auzitegi Gorenak 9 eta 13 urte bitarteko zigorrekin kondenatu zituen liderrak. Albaramendua eta bidegabeko eralgitzea egotzita. Arduradun nagusietako batzuek atzerrira egin zuten iez. Ordutik, Espainiako naiz Europako auzitegien ekintzak egiten saiatu dira. Ezen izan hori egin zuen bakarra. Irailaren 5ean, Puigdemontek Espainiako gobernagarritasuna amnistiaren legearen baldintzapean jarri zuen. Lege hori besteak beste mesedagarria izango litzateke 2017ko legez kanpoko referenduma dela eta auzipetutakoentzat, kasu batzuetan muturreko indarkeria egozten basai ere. Ez da gai hau planteatzen den lehen aldia. 2021an antzeko ekimena hasi zen kongresuan eta abokatuek ura izapidetzearen aurkako txosten sendoa egin zuten. Halaber, Pedro Sánchezek eta bere gobernuko hainbat ministrok, hala nola Juan Carlos Campok, Fernando Grande Marlaskak eta Carmen Calvok buruzagi sozialista askoren artean balizko amnistia egitea konstituzioaren kontrakoa zela berretsi zuten. Egitate juridikoek bere horretan jarraitzen dute, baina inguruabar politikoak aldatu dira. Pedro Sánchez, halabeharrez, gobernuko presidentetza mantentzeko aleginean, lege proposamena izapidetzeko presta agertu da. Konstituzio kontrakotasun nabarmena izateaz gain, lasterbidea erabili nahi da beste behin, fiskaltzenen eta estatu kontseiluaren legezkotasun kontrolak saiesteko. Presidentetza mantentzeak berekin ekarreko luke ehunka delitu errugabetzea esezik. Baita zuzenbidezko estatuaren legezkotasuna kentzea eta gauzatu zen albaramenduari legezkotasuna aitortzea ere. Funtsean ganorazko edozein gobernarirentzat onartezina den egoera onartu beharko luke. Are gehiago, gobernuak proposamena argi eta garbi baztertu ez izanak gizartea ikaragarri hasten du. Azaldutakoagatik Popular Udaltaldeak honako hau aurkezten du. Edonolako amnistia edo indultu orokor baztertzea edozein motatako herritar talderentzat, haien delitua edozein dela ere. Uste dugu legearen imperioa herritarren borondatearen adierazpena dela, konstituzioaren itxaurreak azarritakoari jarraikiz, eta botere guztiei agintzen die ura betearazi dezaten. 3, gehiengoa duten bi alderdiei eskatu nahi diegu estatu akordioak lortzeko. Espainiako gizartea alderdi independentisten legez kanpoko baldintzen pean geratu ez dadin. 4, adierazitako erabakiak honako hauei helarazteak gobernuko presidentetzari, lehenengo presidente ordeari, naiz ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalaren ministerioari, 2. presidente ordeari, lan eta gizarte ekonomiako ministerioari, lurralde politikako ministerioari, kongresuko eta senatuko parlamentu bozeramaileei eta gobernu batzarrari. Mozioen berri ematea udal komunikabideetan. Dakizuen bezala, gure taldeak ez ditu horrelako gaiak ekartzen normalean. Considerar de carácter general. Orokorrak badira ez ditugu ekartzen. Eta Getxo bezalako udal honetan, ez da honen inguruan zertan eztabaidatu. Ez da ohikoa gure aldetik horrelako proposamenak egitea. Beste alderdi batzuek egin dute, baina kasu honetan oso larria da gaia. Eta egoera oso larria da. Horregatik bere bizikoa da udal honek bere posizioa erakustea. Nik uste dut Getxoko herritarrok fartza politikoa bizi izan dugula. Hau da, hauteskunde fartza bat bizi izan dugu. Hala, aurkeztu diren taldeek ez dute onartu bere helburuetako bat zela amnistia ematea herritar horiei. Hala, Getxoko herritarrok ezagutu behar dute orain baino gehiago, hauteskunde errepikapena badago, zer dagokigun? Getxoko herritarrek jakin behar dute zer uste duten bere kargu hautetsiek independentismoaren inguruan eta iruzur honen inguruan. Izan ere, alderdiek ez zuten iragarri hau egingo zutela eta engainatu zituzten bere hautesleak. Eta jakin behar dugu Getxoko herritarrok zuek zer pentsatzen duzuen honen inguruan, amnistiaren inguruan, mila esker.
Mila esker, Andrade jauna. Benito jauna, nahi duzunean zurea daitza. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Ondo da, Alderdi Popularrak mozio bat aurkezten digu gaur. Logikoki eskubidea dute mozio aurkezteko, nola ez? Baina, esan beharra daukat, ez duela zentzurik eta ez dela interesgarria behintzat udalosoko bilkura honetan. Manifestaldi bat egin zen Madrilen, eta nik uste dut manifestaldiak ez zuela jende asko mugitu. Eta logikoki, Feijóo jaunaren kanpainak justifikatzen du, baina berandu dabil. Fake investidura hori atzo izan zelako, bihar berriro ere bozkatuko da, baina fake investidura hori atzo saiatu zen eta orduan, benetako investiduretara pasatu halko gara. Fake investidura horren ostean, baina mozioan eskatzen dute eztabaidatzeko, baina existitzen ez den zerbaiten inguruan eztabaidatzeko eskatzen da. Ez dago amnistiaren zirriborro legea, hala amnistia onartuko balitz, hori egingo litzateke lege proiektu baten bidez, eta ez dugu zirriborrorik ere, ez dugu dokumentu teknikorik. Eztabaidatzeko eskatzen diguzue, baina ez da existitzen eztabaidagai hori. Horrez gain, ikusten dugu bai testuan bai azalpenean, saiatzen zaretela, pulpitotik irakurtzen. Ematen du, zuek konstituzionalismo ikasbideak eman nahi dizkiguzuela, baina gogorarazi behar dizuegu Alderdi Popularrari ez zaizkiola amnistiak gustatzen, zerga amnistiak ez badira, 2012an gertatu zen bezala. Hala, Espainiako konstituzioa betearazteko eskatzen dute, baina 5 urtez blokeatu dute botere judizialaren berritzea. Hori ere, golpismoa da, naiz eta soft edo light izan. Alderdi Popularrarentzat, amnistiak barne dana da inkonstituzionala. Alderdi Popularrak egiten duenean izan ezik. Orduan, ja, beste kontu bata, ezta? Aznarrek eta Pujolek Majestiken akordioa sinatu zuten, eta horretan Aznarrek bere investidura lortzeko zer egin zuen? Lagapen asko egin zizkion Pujoli. Aldaketak egin zituen, estatu mailako administrazioan, eta hori begi honez ikusten zenuten. Eta orain ematen du golpismoa dela. Beno, nik uste dut kontraesan asko daudela, eta mozio honetan kontraesan asko daudela, eta Alderdi Popularrak orokorrean kontraesan asko dituela. Horregatik gustatuko litzaidake eskatzea denbora ez galarazteko. Hala, 2 zentsura mozio egon dira fake izan direnak, kongresuan, investidura fake bat egon da, faltsua izan dena, eta uste dut ez dela gehiago luzatu behar. Hala, muinera sartze aldera, hau da, Kataluniaren gaira sartze aldera, esan beharra dago, Kataluniako gaian konponbide politikoa eman behar dela. Hori begibistakoa da gaur eta begibistakoa zen urriaren 1 horretan ere bai. Orain, aukera daukagu aurrera egiteko. Aukera daukagu norabide berean aurrera egiteko. Gobernu aldaketa bat egon denez, norabide bat hartu zen, eta norabide hori da ulermenarena eta desjudizializazioarena. Gatazka hori politikoa delako. Erakutsi daia da, sedizio delituaren indargabetzea urratz beharrezkoa izan dela, eta onuragarria izan dela, eta ziurazki amnistia ere urratz beharrezkoa izango da, eta onuragarria ere bai, desjudizializazio horrekin amaitzeko. Gatazka esan bezala politikoa delako, mila esker. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea, egun Andrea hori, bueno, es verdad que... Egia da, Andrade jaunak azaldu duelako, baina bitxia da. Alderdi Popularrak etengabe eskatu du plenoetan horrelako eztabaidarik ez ekartzeko. Hau da, Getxoren inguruko eztabaidak ekartzeko eskatu dute etengabe. Eta udal eskumenetan zentratzeko eskatu dute, baina orain amnistiaren inguruko mozio bat ekartzen dute. Gobernua ez da hautetzia oraindik, investidura bat egon da, eta zuen nazio mailako presidentea aurkeztu da investidurara, baina ez da oso ondo atera horretatik. Konstituzioa defendatzeaz hitz egiten duzue. Eta bai, hasiko gara.
Bizikidetza bermatu behar da, bizikidetza demokratikoa bermatu behar da legeen barruan eta konstituzioaren barruan. Aipatzen duzue beharrezkoa dela zuzenbidezko estatua mantentzea eta beti ere legea betearaztea. Aipatu da beharrezkoa dela Espainiar eta herri guztiak babestea giza eskubideak errespetatuz eta bere hizkuntzak eta kulturak errespetatuz. Bizikidetza gure konstituzioaren oinarrietako bat da, eta hori oinarritu behar da alderdi politiko guztien ekintzan, bereziki estatu alderdiei dagokienez. Zoritxarrez, duela nahikotxo alderdi popularraren jokabideak ez daude bizikidetzaren alde. Izan ere, etengabe erabiltzen da lurralde gatazka, bereziki Katalunian eta Euskadin ere bai. Badakigu horren inguruan asko Euskadin. Izan ere, legegintzaldi bat eman dute terrorismoaren inguruan hitz egiten naiz, eta terrorismo hori orain dela 12 urte bukatu zen. Ematen du neurtzeko bi modu desberdin dituela alderdi popularrak. 93an ziurekin lortu zuen akordio bat alderdi popularrak, eta alderdi popularrak esaten zuen orduan presidentea humilatzen zela, eta 3 urte beranduago alderdi popularrak hauteskundeak irabazi zituen, eta ziuren babesa behar izan zuen horretarako, eta horrela lortu zuen gobernua, eta zenbait transferentzia egin zizkion Pujoli. Estatutuen eskumena lagatu zion alderdi sozialistak Nafarroari, baina alderdi popularrak ez zuen begi honez ikusten. Alderdi popularrak itun hori sinatu zuen, eta gobernadore zibilaren irudiak kendu zen, eta IRPF-aren parte handi bat lagatu zion Kataluniari, portu legea aldatu zuen, eta horrez gain Kataluniako lege bat onartu zuen hizkuntza normalizaziorako, eta terraiureko terrorista batzuk indultatu zituen. Ematen du alderdi popularrak egiten duenean erantzukizuna dela, eta alderdi sozialistak egiten badu Espainia apurtzeko egiten duela dela. Horren ostean, Rajoyk konstituzio auzitegira jo zuen, eta inflexio puntu hori oso garrantzitsua izan zen. Eta bien bitartean, antzeko testuen alde egiten zuen beste komunitate batzuetan, eta bien bitartean Espainia apurtzen zen, eta orain 17 urte beranduago musika berbera, letra berbera, baina Espainia ez da apurtu eta ez da apurtuko alderdi popularraren bizikidetzen aurkako erasoak gora behera. Hala, Rajoyren gobernuak presioa eragin zuen eta prozesa eragin zuen, eta horrek aurkatu zituen Kataluniako biztanleak eta Espainiakoak ere bai. 12an eta 13an diadaren manifestaldia aldatu zen, lehen topaketa bat zen Kataluniako pertsonentzat, eta gero Kataluniaren independentziaren aldeko oihu bat bihurtu zen, eta gero eta jende gehiago batzen zen mugimendu horretara. Eta 2014an Rajoyk esan zuen hori ezin zela ospatu, eta bai, ospatu egin zen, erreferendum bat egin zen, prentsa zentro bat egon zen, eta emaitzak edatu egin ziren konstituzio auzitegiak esandakoa gora behera. Erridikulua egin zuten, eta alderdi popularrak inoperantzia handia zuen, ez independentismoak aurrera egin zuen, eta 2015an irabazi zuten independentistek Katalunian independentzian oinarritutako programa batekin. Hala, 2017ko urrian, Kataluniako gobernuak erreferendum ilegal egin zuen eta independentzia deklaratu zuen. Eta kasu horretan alderdi sozialistak erantzukizunez eta estatu zentzuarekin eta askotan gauza batzuk alde batera utziz, bere jarduera behar bezala egin zuena legezkotasuna betetzeko. Eta alderdi sozialistak gobernura heldu ostean zigorbide hori abandonatu da. Zentzurik ez duelako eta elkarrizketara joda, horretarako gaudelako gobernuak. Bizikidetzaren alde egiteko, beti ere bide politikotik, eta nola ez. Alderdi popularra, oposizioko alderdi nagusia hori erabiltzen ari da, arma politiko bezala oposizioa egiteko, eta egia da, bakarrik geratu direla ultraderetzarekin, ultraeskuinarekin, eta proposamen hau pataleo bat dela, besterik gabe. Mila esker. Beste norbait, Rodríguez jauna, zeuria txanda. Bai, gure ustez, galtzaileen porrotuaren garraiziaren aurrean gaude ez da, baina garraizi hori kezkagarria da, ze batez be, alderdi popularren garraizia azken urteetan garraizi horren funtsa bakarra da gorrotoa eta gizartearen banaketa bultzatzea. Mozioan esaten den bezala, demokraziarako gure transizioa aipatzen du mozioa, ulertuko duzue guk, ez dugula inolako demokrazia edo transizio eredu garritzat ikusten hemen,
transizio horietan, orain horrenbeste gustatzen zaizuen transizio horretan, bere momentuan ez zuen horrenbeste gustatzen, frankista, golpistak eta genozida geratu ziren zigortu gabe. Eta horrek gaur egungo lokatza dakar. Galdera da, zer desberdintasuna zegoen edo dagoen, igandean Madrilen bildu zen jendeak defendatzen duen gizartea eta Orienteko plazan franko oihuka biltzen zen jendeak defendatzen zuenaren artean. Hori da gakoa. Frankistak ez ziren zigortu zuen transizio horretan eta horren ondorioak dira gaurko eskuin muturreko lokatzak. Y la moción, como ya se ha dicho aquí, Eta hemen esan den bezala, mozio honek argi erakusten du Alderdi Popularrak ez duela inongo gaitasunik honetarako eta inkoherentea dela. Ez dute egitate errealiko oinarri hartzen eta gainera eskuineko autoritarismoak gertatutakoa nolabait manipulatu. Katalunian etzen insurrekziorik egon. Katalunian herriak nahi zuen adierazi zuen demokratikoki. Etorkizunaren inguruan erabaki zuten. Katalunian atzo bertan alderdi batek erakutsi zuen ez dela hitz egiteko gai gatazka politiko honetan, gatazka judizial honetan, eta erabilera partidista eta onargarria estena egin zuten justizia arloan. Hainbat eta hainbat piolin bota zuten jente indefentsoaren aurka, bozkatu nahi zutenean baino ez. Eta horregaitik esaten dugu azkenean, Alderdi Popularrak sortutako egoera horren irtenbide bakarra amnistia dela. Bide batez Alderdi Popularra oso kezkatuta dago konstituzioarekin, ikusi dezan, botere judizialaren goi kontseilua zer nolako egoeran dagoen, orain aspalditik, orain 5 urtetik blokeatuta. Espainiako eskuinean, egia den bakarra da, Katalunian, indarkeria handi bizi izan zen, eta indarke hori poliziak berak, guardia zibilak eragin zuen, eta gero gainera Espainiako kuarteletan aporellos aritzen ziren. Mozioan diozue amnistia honakonen aurkakoa dela, justiziaren esklutibitatea epaitzeko. Berdintasunaz jokatu behar dela, Jose Maria Aznarrek indultatu zituen ia 6.000 pertsona, 12 galeko kide tartean, hori espada amnistia ea zer den. Esan bezala, galeko 12 kide amnistiatu zituen Jose Maria Aznarrek, tartean Barrio Nuevo edo Rafael Vera. Eta baita ustelkeriagatik kondenatutako 29 pertsonare, ez dago gaizki, amnistiaren kontragoteko. Alderdi Popularrak, azken legegintzaldi honetan, oposizio infamea egin du, gatazkak sortu, gezurrak baliatu eta gorrotoa sustatu. Oso jarduteko modu arriskutsua litzateke. Eta, fake legegintzaldia barik iruzurra dago. Gezurrak oinarri hartzen dituena. Lehenengo baietz, gero ezetz, gero Puigdemonten bota gora eta bera. Baina eskuin muturraren botona ez da aipatzen. Eta hemen esan da, baina bukatzeko hitz batzuk ekarri nahi ditut gogora, eta Alderdi Popularrarekin bat nago gauza bakarrean. Nik uste dut getxostarrek badutela eskubidea, alderdi politikoek uste dutena ezagutzeko. Esan zen, zein behar izan daukagu zerbait babesteko, gero diputatuen kongresuan izapidetuko bata eta gure eskumeneko ez bada. Egia esateko, ez dut ikusten gure osoko bilkuraren babesa horren bere bizikoa denik, ez da esanguratsu ere. Onerako edo txarrerako, guk ez daukagu diputatuen kongresuan eta antzeko instituzioetan zereginik. Hori gogoratu behar dizut. Javier Elortzaren hitzak dira Alderdi Popularraren zinegotzia hemen orain dagoena. Horrek erakusten du beraz, Alderdi Popularraren inkoherentzia, larria. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Bai, Alkate Andrea, eskerrik asko. Gauza, esan diren gauza asko, oso guretan ziurrenik nik ere errepikatuko ditut, baina gure txanda eta gure argudioak ere argi gutxi behar dira. Behin PPek aurkezten dituen argudioak irakurritak eta entzunda, gure herria getxo non agertzen den bilatzen egon naiz eta ez dut inondik ere topatzen. Getxoko PP udaltaldeak behin eta berriro getxoriko loturarik ez daukaten gaiak plenora ekartzeko eskatu du.
Eta horrek egia esan logika oso doka. Baina amnistiaren asunto honetan PPk ez dio bere kriterioari jarraitzen. Eta gaia mahai gainera jarri dau. Atzo eta haren egun ere Espainiako Kongresuan eztabaidatua izan zen. Bertan Madrilen zentsoa zeukan. Berton getxon ez dauka inongo zentsurik. El año 2000... 2008 urtean Alderdi Popularrak amnistia legea bultzatu zuen, hori bai kasu hartan etzen amnistia politikoa, fiskala baitzik. Bide batez orokorra zen. Pertsona guztientzat baldin eta dirua, zergak ordaindu eta obligazio fiskalak Espainian bete ezean, atzerrira ihes egin batzuten, Suitzara edo Kanaleko uhartetara tartean. Jose Maria Aznar, Espainian Alderdi Popular lider ideologikoa izandakoak, 5.948 indulto eman zituen 96tik 2004 bitartean, 700 baino gehiago urtean. Rekorra izan zen, inok ez du gainditu hori. Eta ziurrenik gainera, kanpeoirik handienaren pare sentitzen da. Ere Alderdi Popularrak atzo, herenegun eta gaur, Kataluniaren aurkako gatazka politikoa bukatzeko laguntza eman ordez, berriro aipatu du amnistiaren aurkakotasuna. Prozesaren ondorioz, prozedura judizialen zain dauden pertsonak 4.000 baino gehiago dira. Hoien delitua, bozkatzeko eskubidea gauzatzea izan zen. Eta urnak hartzea. Getxoko Alderdi Popularrak berriro ere benetan bilatu nahi du gatazka, zauriak ireki nahi ditu, edo irtenbide politikoak adostaren aldekoa da arazo politikoa konpontzeko sedez. Nik zera sinetsi nahi dut momenturen batean aitortuko duzu bigarren aukera dela honena. Gaur ez da egun hori izango, orain artekoa kontutan izan da behintzat. Botoa ez izango. Eskerrik asko, Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, Bilduri ez diot erantzungo, ez ditudalako haien botoak nahi. Baina bueno, alderdi residuala baino ez da. Eta ikusi dugu bizitza politiko partido residuala gu gara, beraz ez zait interesatzen nire botoa galtzea. Bueno, pena da, pena handia da, eredugarri izan nahi dugu, eta bueno, Carmenek esan duen antzutea pena da. Esan hauteskunde iruzurra aipatu duzu, ezta? Eta ikusi zer nolako txatarra egon den azken udal hauteskunde hauetan. Sánchezen jarrera babestu izan duzue eta berak eskutatu egin zuen behin eta berriro amnistiarako aukera. Autodeterminaziorako. Eskutatu egin zien hiritar guztiei. Bere proiektuan agertzen zen hori. Amnistia hain zuzen ere. Argi dago, hauteskunde kanpainan esan izango balu, amnistia aipatu izango balu, emaitzak desberdinak izango zirela. Eta oraindik ere, existitzen ez den zerbaiten inguruan diharduzue. Eta RC-ko zuen lagunek, edo zuen Sánchezak, pasaden egunean, esan zuen amnistia hor dagoela, eta itunduta dagoela gainera, adostu dela. Eta oraindik ere diozu ez dela existitzen, ikustot hori dela bere biziko iruzurra eta pena da benetan. Baina oso larria da benetan, oso larria da Alderdi Sozialistaren partetik entzundakoa, izan ere, zuen liderrek Sánchez, Gerra, edo Nicolás Redondo, hainbeste defenditu dute herrialde hau, eta orain gainera, hoiek ere, zuen lidergoaren aurka daude. Hori izugarria da Alderdi Sozialistan presaudete amnistia bat onartzeko, gobernuko presidentzia lortzekotan. Autodeterminazio emateko gaizarete baita. Edo 750.000 milioi euro Kataluniak eskatu du Sánchez izendatzearen alde. Eta nik uste dut iruzur masiboa dela eta ez gaude bakarrik, hainbat euskaldun, katalan, espainiar gurekin dira. Eta asko Alderdi Popularraren kide dira. Eta pasaden igandean ere izan ziren batzuk. Utzi gezurrak esateari eta berriro ere hauteskundeak deitu. Ez joan investidurara eta Ayuso kideak esan bezala, zuen alderdiaren errealitatea ezagututa, herritarrek ondo ikusi zaituztete badakiten nolakoa zaraeten, eta orain utzi haiei bozkatzen. Eusko Alderdi Jeltzaleari gauza bera onartezina da esandakoa, zuek ere eskutatu izan duzu amnistiaren arlekoak zaretela autodeterminazioaren aldekoak, dirutza hori Kataluniari zorrak kitatzeko ematearen aldekoak, hori eskatu dute behintzat, kopuru hori. Iruzurra da hauteskundetan parte hartu zutenekiko, EAJaren partetik baita. Atzo iruzur egin zenuten, EAJtik.
benetan uste dut, ez duzuela erabaki egoki hartun RC, Podemos, Bildu guztiei batuta, eta getzon, zehazki, ez gaude bat, erabakieta egin denarekin, eta animatzen zaituztet, Sánchez ez babestera. Eta herritarrei bozkatzeko eskura ustea datorren urtarrilan. Díaz Andrea, bigarren txanda. Sí, hablaba la... Bai, aurreko interbentzioan esan dut, elkarrizketa oinarri izan dugula, eta honek bere emaitzak izan dituela. Bizikidetzan dihar dugu gaur egun. Esan beharra dugu, 2014an 1.800.000 pertsonak parte hartu zutela diadan, eta 115.000 pertsona gehiago izan ditugu aurten. Bizikidetza nagusi da. Eta aipatu dutenez, botere judizialaren goi kontseiluak 5 urte daramatza blokeatuta, eta horren inguruan zer izugarrizko krisia daukagu justizia arloan. Eta ez dute inongo asmorik hori konpontzeko, hoien presidenteak esan duenez. Zuek, Gallardonek, idatzitako lege bat aldatu beharko litzateke, oso garrantzitsua da gogoraraztea, PSC alderdi konstituzionalista dela nagusi. Eta Espainiako Kongresuan gehiengoa dutena da. EAJ-ko bozeramaileak esan bezala, Rajoyen amnistia fiskala ere hortxe dago. Eta, bueno, kritikatu, ez du ino kritikatu, ez da Feijóo jaunak edo zuk ere. Eta, bueno, zure mozioarekin bukatzeko, zera diot, ongi etorri, 77ko amnistia legearen errekonozimendura izugarrizko tresna zen antza denez bere bizikoa diktadura garairako. Horixe da bere garai hartan, historian, eskuragarri zegoen tresnarik onena eta trantsizio demokratikoa ekarri zuena. Gogorarazi behar dizuet, zuek Aliantza Popularraren siglapean ez zutela babestu. Eta zuen diputatuen erdiak bakarrik bozkatu zuen konstituzionalde. Gainera, Manuel Fragak bere gai hartan, alderdi komunistari arpegiratu zion, iruzur egin zuela, estatu kolpe egin zuela. Konstituzioa referentzia markoa izan da eta bizikidetzarako fruituak eman ditu horrek. Mutilazio konstituzionala aipatu duzue, konstituzioa akatu nahi dela, zuek alderdi popularrak egunotan hori aipatu duzue, horrek argi usten duena da, hauteskundearen emaitzak ez dituzuela onartzen. Ez da gobernuaren zilegitasuna funtziotan badago ere. Eta gainera gehiengoarentzako politikak egiten ditugu, ez gaituzte zuen zaratek intimidatzen, beldurtzen. Ez dugu gobernatu nahi edo zen presiotan. Pentsioak igotzen, lanbidarteko gutxieneko ordainsaria igotzen jarraitu nahi dugu, bekak ere bai. Gazte guztiek ikasketak utzi behar ez izateko. Etxe bizitza erosgarriaren politikak sustatzeko. Espainia federala eraikitzeko. Aniztasuna oinarri hartuta. Hori ere oso garrantzitsu da. Gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren alde, aniztasunaren alde, elkarrizketa sozialaren alde. Salvo a la vista está. Eta beste kontu batzuk ere ditut hemen, baina oro har guztiak kontutan hartuta. Ez jarri zalantzan, alderdi sozialistak hartutako akordio guztiak lege eskotasunaren baitan hartuko direla. Eskerrik asko, beste norbaitek. Rodríguez jauna. Hombre, hay algunas cosas que... Badaude gauza batzuk alderdi popularraren bozeramaileak esandakoak eta argi utzi du ez dakila non dagoen ere. Nik beti EAJari autodeterminazioa eskatu izan diot. Baina esan duzue, hori eskutatu izan dela horien la luna de Valencia egotea da. Bitxia da baita ikustea orain el señor X gisa ezagutzen dugun norbaiten figura aldarrikatu dela ikustea. Gauza asko esan ditu, eta badago gauza bat ados nagoena da, beste bat kezkagarria dena. Ez dituzu gure botoak nahi, guk ere ez ditugu zuenak nahi, oso zaila litzateke elkarrekin adostea, baina kezkatu nagoena da esan duzula berdin dizula esaten duguna, baina guriztigu berdinzuk esandakoak. Zergatik, lehenik eta behin, alderdi popularrak hemen bizi da, Euskadin dago, Getxon dago,
Espainiako estatuan dago, eta, bueno, zuen botanteak ere hemen bizi dira. Ezinezkoa da, herri bat, edo autonomia erkidego bat, edo dena delako eraikitzea, gatazka oinarri hartuta eta bestearena ere aitortu gabe. Ezinezkoa da. Beraz, ezin da bizikidetzarik egon, gizartaren parte bat ignoratuta. Beraz, guri bai interesatzen zaigu zuek esan behar duzuena. Horregatik, bizikide zaituztegulako, eta elkarrekin bizi behar garelako. Eta etorkizun politiko komuna eraiki behar dugulako. Bigarrenik, interesatzen zaigu, oso larria iruditzen zaigulako honako hau. Politika, fake politikan gezurretan oinarritzen denean, eta dibizio soziala sede denean, arduragabekeria nagusitzen da. Eta hori ze da alderdi popularra egiten ari dena. Ez hemen, baizik eta azken 5 urteetan. Zuen Ayuso laguna aipatu duzue, hori bai adibide ona, ikusteko politikan zer ez den inoz egin behar. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Si hay una cosa que... Badago zerbait argi dagoena, Euskadin bizi den pertsona lorentzat. Ezin diogu euskaldun bati eskatu, eskuin muturrarekin zerikusia duen zerbait babesteko. Inon erez, Espainiako eskuin muturra sari naiz, oso hurbil izan dugu, oraindik ere badaukagu. Uste dugu, alderdi popularrak berriro eta asko kontsideratu behar duela Voxekiko duen hurbiltasuna. Hurbiltasun ideologikoa zentzu batzuetan. Hor utziko dut. Oso arriskutsua da. Espainiako eskuin muturra, Euskadin guztiz deitoratua da. Guztiz kontrakoa gara horrekiko. Getxon baita, ezaztu, alderdi popularra getxon erreferentea da Euskadin. Eta uste dut, alderdi popularrari eskatu behar diogula, badakit alderdi hierarkikoa dela, baina momenturen batean. Espainiako zentralismotik bereizi behar bada, getxo da horretako toki ona. Izan ere, herritarrok asko eskertuko dugu. Eskerrik asko. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PS, Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz bertan bera geratzen da mozioa. Eta honekin batera 140. puntura pasatuko ginateke, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa hezkuntza gastu orokorrei buruzkoa. Zeuria daitza. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Egun on guztioi. Iaz bezala ikasturte hasieran ikusi dugu igo egin direla eskola materialaren, testuliburuen, arroparen, uniformen eta oinetakoen prezioak. Bestalde, hezkuntzari lotutako beste gastu batzuk ilan behin ordaintzekoak dira hala nola jantokiarena eta eskola garraioarena. Eta beste behin hoiek ere igo egin dira. Getxoko udalak dirulaguntzak ematen dizki urtero udalerriko familiei. Hezkuntzako gastu orokorrak ordaindu ditzaten. Azken urteotan udalak emandako zenbatekoak ez du inolako gehikuntzarik izan, 150.000 euroan mantendu baita. Popular udal taldeko kideok uste dugu nabarmenki igo behar dela udalak emandako dirulaguntzaren zenbatekoa. Getxoko familiek lehen aipatutako hezkuntzako gastuen prezio igoerari aurre egin ahal diezaioten. Bestalde eskatu nahi dugu dirulaguntza horren onuradunen zerrendan, sartzeko batxilergo eta lanbide heziketako, erdi naiz goiz mailako zikloetako ikasleen familiak. Horregatik, gure taldetik honako erabaki proposamen aurkeztu dugu lehenengoa. 2023-2024 ikasturtean Getxoko udalak gutxienez bikoiztu dezala hezkuntzako gastu orokorren kontzeptupean Getxoko familiei emandako dirulaguntzen zenbatekoa. Bigarrenik, Getxoko udalak dirulaguntzen onuradunen zerrendan sartu ditzala batxilergoa eta lanbide heziketa erdi naiz goiz mailako zikloetan ikasten dituzten seme-alabak dituzten familiak. Eta hirugarrena mozio honen berri ematea udal komunikabidetan.
Antzeko mozio bat aurkeztu eta eztabaidatu zen orain urtebete, baina ezinbestean berriro aurkeztu behar dugu bi gauzagatik funtzean. Alde batetik eskolara buelta ikasturte honetan 2024 are garestiagoa da pasaden urtearen aldean, eta bestetik udal gobernutik ez da inongo neurririk hartun arazoa konpontzeko. Mozioaren azalpenetan azaldu bezala zera eskatzen dugu, diru laguntzen zenbatekoa bikoizteko gutxienez ere. Hezkuntzako gastu orokorretarako ikasturte honetan eta onuradun gisa hartzea seme-alabak batxilergoan eta lanbide heziketan dituzten familiak, edozein mailatan ere. Oro har, urte honetan eskolara buelta 5% edo 6% garestiagoa da pasaden urtearekin alderatuta. Testuliburuak zein eskola materiala asko igotzen ari dira prezioz. Testuliburuen prezioa ea 5% igo da azken urtean, eta ia 15% 2021 geroztik. Era berean, eskola materialaren prezioa 6% baino gehiago igo da azken urtean, eta 22% igo da 2021 geroztik. Era berean, arroparen prezio igo da, batez ere kirolerakoa. Bestalde, eskola zentroetako ikasleek erabili ez badute ere, jantoki zerbitzua eta eskola garraioaren ere igo da. Elikagaien prezio asko igo da eta ondorioz, kasu askotan, asko igo dira jantokien prezioak eta hori familiak ordaindu behar. Era berean, gasolinaren prezioa ere igo da eta ondorioz, eskola garraioaren prezioa ere bai. Hori ere familiek ordaintzen dute. Hala ere, prezio igoera hauek gora bera, pena ematen digu ikusteak, Eusko Jaurlaritzak ematen dituen bekak igoz direla ikusteak, ez da udalak ematen dituenak ere. Udal diru laguntzak 75 eurokoa dira ikasle bakoitzeko, aurrezkuntzarako, eta lehen hezkuntzarako, eta 125 ikasle bakoitzeko, DBH-erako. Beraz, zentzuzkoa ikusten dugu diru laguntzak 150 eurokoak izatea, ikasle bakoitzeko HH-en eta LH-en, eta 200 euro DBH-en. Bestetik, proposatzen dugu, onuradun gizartzea, seme-alabak batxilergoan eta lanbide heziketan dituzten familiak. Jada ez litzateke derrigorreko hezkuntza izango, baina hezkuntza dela eta guztiz ere. Beraz, zentzuzkoa da horiek ere kontuan hartzea. Familia horientzako diru laguntzak 250 eurora bitartekoak izango lirateke. Pasaden urtean esan zitzaigun, jada deialdia indarrean zela, hain zuzen ere, Bizkaiko aldizkari ofizialean aste berean aurkeztu zen, eta beraz etzin ziren aldaketak egin. Aurten, Bizkaiko aldizkari ofizialean ez da agertzen, eta gure udalaren webgunean ere ez da agertzen oraindik ere, diru laguntzak martxan direnik, ikasturte honetarako. Beraz, eskus hori ezin duzu erabili. Aurreko guztiagatik, mozioa aurkeztu dugu, eta aldeko botoa eskatzen dizuegu, eta gobernu taldeari eskatzen diogu mozioan eskatutakoa egitea. Getxoko familiek eskertuko dutelako. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Septiembre de 2022. 2022ko irailean, eta hori hain zuzen ere osoko bilkuren aktetan egiazta dezakezue, Alderdi Popularrak proposatu zuen diru laguntzen hauen zenbatekoa igotzea. Lehenengo puntua proposatu zen. Osoko bilkura horretan, 2022ko irailean, Elkarrekin Podemosetik zera eskatu genuen. Hori, gehi, beste eskaera bat. Diru laguntzen estaldura zabaltzea, batxilergoa eta lanbide heziketa ere barne hartzea, baita hezkuntza edo heziketa berezia baita ere. Hau da, Alderdi Popularraren mozioaren bigarren puntu hori jada eskatu genuen guk, pasaden urtean. Egia da, pasaden urtean abstenitu zirela, beraz, autoemendakin modura hartuko dut, eta esan barra dugu baita gure udaltaldetik aldeko boto emango diogula mozioari, nola ez? Izan ere, beti eskatu izan dugu hori. Egia da ados gaudela diagnostikoarekin, izan ere,
hezkuntza gastuak ordaindu behar dituzten familien egoerak okerrera egin du, ekonomikoki, prezioak igo direlako, eta goazen datu batzuk gogorak hartzera. Euskadi da eskola materialik garestiena duen autonomia erkidegoa, Valentziako erkidegoaren atzetik. Atzetik dugu Nafarroa, baina nola nahi ere, esango nuke Euskadiren kasuistika ere kontutan hartu behar dugula. Neurriak hartzeko orduan, edo diru laguntzen plangintza egiteko orduan. Udalaren kasua meintzat. Bigarrenik, okuren arabera, ikasle bakoitzeko batezbesteko gastoa, ikastetxe publikoen kasuan, 1.000 eurokoa da urtean. Nik uste dut horrekin argi geratu dela, urteko 1.000 euroko kopuru hori, familia askorentzat izugarrizko zailtasuna izan daitekela, eta zalantzari gabe, batzuetan honek prekarizatu egiten du familia horien bizitza. Eta batez ere, adingabeena. Horregatik, beharrezkoa iruditzen zaigu, mozio hau aurrera ateratzea. Baiezko bozka emango diogu, beharrezkoa iruditzen zaigulako udal gobernuak aurten, hau proposamen hauek kontutan hartzea. Oposiziotik aurreko legegintzalditik ari garelako proposamen hauek egiten, eta diru laguntzak areagotzeko eskatzen, hezkuntza orokorrerako. Uste dugu era berean, hori ez dela nahikoa, partida areagotzea ez da nahikoa. Uste dugu, hori egiteaz gain, indartu egin behar dugula hezkuntza publikoaren aldeko inbertsioa gure udalerrian. Erdigunean egon dadin, guztion hezkuntza publikoa. Bai, gilabu da, ondo esan da. Gilabu Anderea. Eskerrik asko, egunon. Afortunadamente, contamos... Zorionez, orain dela agintaldi batzuk, alderdi sozialistaren ekimenari esker, baitugu zenbait laguntza gastuak estaltzeko, hezkuntza gastuak estaltzeko, nahiz eta beste udal batzuetan ez daude. Horregatik, balioan jarri behar dugu udalaren esfortzu ekonomikoa familiei laguntzeko. Jakinda, gainera, beka sistema, erkidegoaren eskumena dela, eta udalak ez duela diru-sarrerari jasotzen horretarako, kasu honetan beste administrazio baten eskumena delako. Aurreko agintaldiaren hasieran, hezkuntza zerbitzutik lan eginda laguntza hauek hobetzeko. Hala, 30 eurotik 75 eurora igo da, aurrezkuntzako edo lehen hezkuntzako seme-alaba bakoitzeko, eta 125 eurora arte bigarren hezkuntzako ikasleentzat, eta guztira 150 euro inguru jasotzen dituzte familietan. Hala, horretarako kontuan hartu da katastro balioa, etxebizitzaren katastro balioa. Ordura arte hori kontuan hartzen zen, baina orain hori kendu da desberdintasun egoerak sortzen zituelako. Eta 80.000 euro inguruko diru-sarrera kontuan hartzen dira laukideko familien kasuan, gutxi gora bera. Horrela, aukera daukagu familia zaurgarriagoei laguntzeko, eta horrez gain, aipatu beharra dago bestelako laguntza batzuk ere badaudela familiarik zaurgarrienentzat. Laguntza hauek sortu dira familiei laguntzeko, eta bere helburua da Eusko Jaurlaritzak kudeatzen dituen bekak osatzea. Hala? Aurrekontu zuzkiduraren menpeko laguntzak dira, eta ez dira eskubide subjektiboak tokiko administraziotik. Eta horrek zer esan nahi du? Ondo dimentsionatu behar direla eta oinarriak eta zenbatekoak ondo zehaztu behar direla. Hala, alderdi popularraren proposamena ezin da ekitaldi honetarako egin laguntzak izapidetzen ari direlako. Lehen esan dugun bezala, beken sistema Eusko Jaurlaritzaren eskumena da, eta horregatik udalak izan dezakeen kopurua beste laguntza horietarako mugatuta dago. Hala eta guztiz ere, alderdi sozialistatik uste dugu garrantzitsua dela getxorentzat jaiotza tasak babesten dituzten politikak sustatzea, eta horregatik interesgarria da
aztertzea aukera dagoen edo ez laguntza horiek zabaltzeko, batez ere 0 eta 3 urte bitarteko aurrei dagokienez. Hala, Alderdi Popularrak aurkeztutako proposamena ezin da egikaritu ekitaldi honetarako, hori dagoeneko esan dut, eta hori azter genezake aurrekontu eztabaidetan 2024 begira. Aurretik azaldutako guztiagatik, abstenitu egingo gara eta aurrekontu eztabaidarako ustea gomendatzen dizuegu. Mila esker. Nik hartuko du Bilbao Anderea. Bai, egunon guztioi. Ez dago zalantzarik ikasturte hasierak gogorrak izaten direla, familia askorentzat, eskolako materialen gastuak direla eta. Egoeranek okerrera egin du bizi dugun inflazio eta prezioen egoera dela eta. Ez bakarrik eskola gastuetan, baita elikagaietan, hipoteketan, alokairuan. Argi dago, arreta handiz jarraitu behar dugula familia eta pertsona zaurgarrien egoera. Eta beharrezkoa denean, erakunde publikoetatik diru laguntzak eta zerbitzuak areagotu. Aberastasuna banatuz eta denon ongizatea bermatuz. Kasu honetan, aurkeztu duzue mozioan eskola gastuetarako diru laguntza bikoiztea proposatzen duzue. Neurri hori egokia izan daiteke. Gaur egungo kopurua nahikoak ez badira bizi dugun errealitate eta eskaerari aurre egiteko. Baina egia esan, mozioan falta gota dugu aipatzea gaur egun kopuru hori galditzen den ala ez. Hau da, zenbat familiak eskatzen duten gaur egun diru laguntza horiek, eta baten bat kanpoan geratzen den kopuru hori nahikoa delako edo ez. Eta diru laguntzak bikoiztekotan ea nahikoa izango den, ea familia bakoitza zenbateko euneko jasoko luke eta abar. Hau da, falta botatzen dugu neurri hau arrazoitzeko datuak. Mozio hau apur bat gehiago osatzea, honen gainean erabaki bat hartu ahal izateko. Honen gaiti guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko. PPren mozio honek hezkuntzarako eskatzen ditu laguntzak, aurreko legealdian onartutako aurrekontuetan sartu ditugu, aurrekontu guztietan. PPek ez du aurrekontu horietako bat ere babestu. EAJ, PNVek eta PS Euskadiko Ezkerrak babesten ditugu. Aurreko ekitaldi guztietan laguntza hauek kudeatuak eta mandak izan dira. Laguntza horiek berriro ere 2000 urterako udalaurrekontu orokorraren proposamenean egongo dira. Eta PP alderdiari eskatzen diot, bere mozioa aurrekontuen negoziaziora bideratzeko eta udal bizitzan protagonismo eskatzeko, ez bakarrik hitzekin, baita ekintzekin ere euren botoekin beraz. Adelanto, eso sí, algunas cuestiones a tener en cuenta en esa negociación a la que apelamos. En realidad, estas ayudas... Egia esan, laguntza hauek ez dira udalaren eskumena. Alderdi Sozialistako bozeramaileak esan duen bezala. Getxon, udalaren kudeaketa ekonomiko onari esker, horiek esar ditzakegu eta horrela getxoko familiei lagundi zaiekegu ikasturtearen hasieran, baina bere finantziazioa ez dator udales gaindiko erakundetatik, baizik eta getxotarrek ordaintzen dituzten zergetatik, eta uste du garrantzitsua dela nabarmentzea bikoizteko eskatu aurretik. Egungo parametroekin, ez da kopuru osoa kontsumitzen, eta orain arte ematen du nahikoa izan dela kopuru hori. Eta badago beste kontu bat garrantzitsua dela eta faltan botat duguna, eta gogorarazi nahi dugu EAJ-PNV bezala. Hala, guk uste dugu laguntza hoen kudeak eta sartu behar dela estandarizatutako familia errentaren kontzeptuan. Kontzeptu horrek aukera ematen du aztertzeko zenbaterainoko laguntza behar duen familia batek. Adibidez, zenbat kide dauden kontuan hartzen da, hau da, zenbat pertsona bizi diren kontuan hartzen da eta desgaitasun mailaren bat dagoen kontuan hartzen da. Hau da, baliabide ekonomiko gutxiago dituztenei laguntza gehiago ematen dizkiegu. Hau da, bi parametroa kontuan hartzen dira, bai errenta, bai familia unitateko pertsonen kopurua, eta hori egiten da esoilik mugak esartzeko baina. Baizik eta kopuruak desberdintzeko ere. Dugu mozionetan, baina espero dugu PPA aurrekontuen negoziazioan laguntza hauei benetako garrantzia ematera animatzea. Eta ez dadila hitzetan gelditu, ekintzetara pasa daila baizik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zorrilla Negeriga jauna. Gracias. Eskerrik asko alkate anderea. Lehenik eta behin, eskerrik asko Elkarrekin Podemosi
alde bozkatzeagatik. Eskerrik asko. EH Bilduri erantzungo dio, alderdi nazionalistak esan bezala, iazko ikasturtean, esen diru guztia gastatu, baina batzuk kanpoan geratu ziren, izapide ekonomikoak edo baldintza ekonomikoak betetzen ez zituztelako. 111.000 euro gastatu ziren 150.000 eurotik, eta guk proposatzen duguna edo nahi duguna zer da? Bikoiztea familiei emandako laguntzak. Hau da, 111.000 beharrean, bikoitza izango litzateke, eta batxilergoko eta lanbide heziketako ikasleak dituzten familiei ere laguntzak emateko aukera izango genuke. Irizpide ekonomikoa aipatzen da, orain dela 10 urte baino gehiago 250.000 euro zeuden partida honetarako. Eta irizpide ekonomikoa aipatzen denean, sentitzen dut agian aspertzen zaituzte dalako, baina guretzat funtsezkoa da. Diruzaintzako soberakina. 2008an, 30 milioi euro, 2021, 33 milioi, 2022, 42 milioi euro baino gehiago. Beraz, gure proposamenarekin zenbatekoa 200.000 euro igotzen da. Eta guk uste dugu gure proposamenak ez duela trauma finantzariorik ekarriko udal honentzat. Dirua soberan dagoelako gure erakundean. Guk uste dugu zentzuduna dela. Eta pena da. Egia da, alderdi sozialista abstenituko dela, baina pena da. Pena da, irmoki esan ez izana baietz. Aurreko puntuan esan du, Sánchezen gobernua funtsezkoa dela bekak igotzeko. Eta pena da, hemen esan ez izana EAJaren eta PSren gobernua funtsezkoa dela familiei ematen zaizkien laguntzak igotzeko. Nazio mailan esan da, baina hemen guri dagokigunari dagokionez, pena da ez delako hori esan. Eta bai, bukatzeko gustatuko litzaidake zerbait esatea. Tamalgarria da, alderdi sozialistak bere iritzia aldatu ez izana. Alderdi nazionalistak leporatzen digu, hau da, egitatetatik ekintzetara pasatzeko eskatzen digute. Emendakina aurkeztu genuen aurrekontuetan mozioa aurkeztu, ostean baina rodilloa pasatu zenuten, PSren eta EAJaren rodilloa pasatu zenuten, eta ezetz esan zenuten beraz. Guk, egin ahal izan genuen guztia, egin genuen. Lehenik eta behin mozio bat aurkeztu genuen, eta bigarrenik, zenbateko ekonomiko batekin aurkeztu genuen, aurrekontuetarako. Espero dugu, legegintzaldi honetarako rodilloa erabiltzeari ustea, eta negoziazioa benetakoa izatea gobernuaren aldetik oposizioari begira. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, la verdad es que no... Bai, ezin naiz ados egon. Ezin naiz gobernu taldearekin ados egon, eta ez ditut bere ondorioak partekatzen. Lehenik eta behin, deskribapen bat egin da. Diru laguntzak deskribatu dira. Eta laguntzak nork bultzatu dituen aipatu da, eros dezaket hori, bai, baina asko zentratu zarete horretan. Ez dut ulertzen egia esan, ez dut ulertzen. Herriter bat izango banintz eta osoko bilkura ikusten egongo banintz ez nuke ulertuko honako hau. Dana kontsumitzen ez bada? Zergatik ez da begi honez ikusten handitzea? Diru laguntzarekin, maila gehiago ez tal genitzake. Adibidez, batxilergoa eta lanbide heziketa. Ematen du, ez duzuela zuen iritzia eman nahi. Aurrekontu negoziaziora bidaltzen gaituzue, baina hemen mozio bat daukagu eta honen egokitasuna azter dezakegu, eta nik uste dut hori esan behar dugula. Eta gure aldetik positiboa da. Batez ere positiboa da bigarren puntua nire lehenbiziko hitzaldian esan dudan bezala. Eta gero esan da ezin dela orain egikaritu. Bai, eros dezaket, ezin da orain egin. Ez dakit zein puntutan dagoen kudeaketa diru laguntza hauek ateratzeko, baina beno, ondo iruditzen zaizue hurrengo urterako edo ez. Nik uste dut galdera horiei erantzun behar zaiela. Eta erantzun behar zaie galdera horiei bozka batekin.
Esan bezala, gure kasuan aldeko bozka izango da. Beste norbaitek? Gilago Anderea. Bai. Eskerrik asko. Nada, brevemente decir... Labur. Eskariari erabat erantzuten zaio, hau da, aurkezten diren familia guztia jasotzen dute laguntza, baldin eta betekizunak betetzen badituzte, eta ez da inoiz familiarik utzi kanpoan laguntzarik gabe aurrekonturik ez dagoelako. Batzuk kanpoan geratu ziren, bai? Iprem baino lau aldiz gehiago kobratzen dutelako. Hala, laguntza hauek bikoizteko, administrazio eskudunak baino gehiago gastatuko nuke, eta Alderdi Popularrari gogorarazi nahi diot Madrilen diru laguntza hauek ez direla existitzen, mi esker. Beste norbaitek? Ez? Beraz, Uriarte jauna? Sí, por terminar positivamente. Bai, modu baikorrean bukatzearren. Niretzat aberasgarriak dira eztabaidak. Ematen du hurbil gaudela, akordioarengandik hurbil gaudela, eta hori garrantzitsua da, baina hitzetatik harago gauzatu behar da, administrazio publiko bat gara, aurrekontu egin behar da, eta gauzatu behar da, zehaztu behar da, programatu behar da, eta aurrekontu guztian sartu behar da. Beraz, publikoki esatea borondatea dagoela proposamen batekin bat egiteko, ba hori, erakutsi behar da aurrekontua akordio batekin, bestela ez duelako zentzurik, ezta? Bai, nik botatzen dut, baina beste batek kudea desala. Bai, ondo da, guk kudeatuko dugu. Beraz? Gobernu taldeak aldarrikatzen ditu laguntzak, akordatu zituelako eta abian jarri dituelako babesik gabe. Bakarrik beste alderdi politiko batzuen babesik gabe, eta ondo dago orain bat egitea eta proposamenak egitea horieko betzeko, laguntza horieko betzeko, eta bai, aurrekonturanko hori egin dezakegu. Esar daitezen, egia da, legegintzaldi honetan gobernuak ez duela gehiengo absolutua. Beraz, beharrezkoa izango da, bai edo bai. Ez soilik pragmatismoagatik, mi esker. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra. Kontrakoak, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EH Bildu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da, eta honekin batera onda 51. puntura pasatuko gineateke, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa. Epaitegietan aparkatzeari buruzkoa. Elorza jauna. Gracias. Eskerrik asko alkate anderea, eta egunon berriro ere. Epaitegietan aparkatzea da. Gogorarazi nahi dugu, udalak berak egindako inkesta baten arabera Getxostarren ardurarik handiena aparkaleku falta dela. Hortaz, alderdi honen lehentasunetako bat da arazo horri konponbidea ematea, eta beraz, proposatu nahi dugu Algortako epaitegietako aparkalekua lurpeko aparkaleku bihurtzea, 320 plazarekin. Gure proiektuak barne hartzen du Algortako epaitegietako aparkalekua lurpeko aparkaleku bihurtzea. Auzo horri naiz neguriri zerbitzua eman diezaien. Hala, gaur egun lurgainean dauden 106 partzelen ordez, 320 partzela jarri nahi dira lurpeko lau solairutan. Zeinetako bakoitzean 80 partzela egongo baitira. Horiek horrela, aparkaleko plaza ugari eskaintzeaz gain, lurgaina berdegune gisa berreskuratuko litzateke, Getxostar guztiek erabili eta gozatzeko. Horrez gain, epaitegietara ez ezik, inguru horretan dauden askotariko zerbitzuetara, hau da, udaletxera, Foru Aldundiko bulegoetara, nagusien egoitzara, polizia etxera eta bar, joten diren pertsonentzat ere izango litzateke baliagarria. Azaldutako guztiagatik, Popular Udal taldeak honako hau aurkezten du. Lehenengoa, gaur egun dagoen lurgaineko aparkalekuaren tokian lurpeko aparkalekua egiteko proiektua egin dadila eta gune hori urbanizatu dadila berdegunea sortzeko. Bigarrena eta azkera mozionen berri ematea udal komunikabideetan. Egia esan, mozioa oso zehatza da. Baina saiatuko naiz beste arrazoi batzuk ematen
onar dezazuen lortzen saiatzeko. Epaitegietako aparkalekuak gero eta beteago dago eta horrek kalte handia eragiten die bertako egoiliarrei eta kudeaketak egiten dituzten herritarrei. Epaitegiak, ogasuna, udala, egoitza, besteak beste. Neguri eta Algorta bitarteko gune bat da. Eta bertan, bizilagunok badakigu zein den aparkalekuarekin lotutako arazoa, etxe asko daude. Eta etxe horiek ez dute aparkalekurik horregatik, gune horretan, etxen idiosinkrasiagatik zaila da. Hau da, zaila da aparkalekua aurkitzea. Denok dakigu, aparkalekuak ez direla egin nahi, udal gobernuak apustua egiten duelako beste garraiobide batzuen alde, baina ezin dugu ahaztu, autoak ditugula eta naiz eta egunero ez erabili, lekuak behar ditugula etxetik hurbil aparkatzeko eta premia hori udalak hase behar du besteak beste. Horretarako aparkalekuak sortu beharko lituzke gobernuak Algortan gertatu zen bezala Manuel Gainzako parkinarekin. Bide batez hori egin zen Alderdi Popularrak irmoki borrokatu zuelako. Bide batez gogorarazi nahi dizuet udalak azpiegitura desberdinak eskaini behar dizkiela herritarrei eta ahalik eta erabilerarik onena eman behar diela. Eta gaur egun eraikin horietara sartzea, Santa Clara sartzea, egoitzara sartzea, udaltzaingoaren eraikinera sartzea, besteak beste, zaila dela. Ematen du oztopo asko daudela, bai garraiobide publikoz joaten bagara, bai auto pribatuz joaten bagara. Eta zaila da, bai bizilagunentzat, bai beste pertsona batzuentzat, kanpotik etortzen direnentzat, izapide horiek egitera, ekipamendu horietan. Gogorarazi nahi dizuet, beste udalerri batzuetako pertsona asko etortzen direla hemen bere kudeaketak egitera. Mozioa oso lotuta dago mugikortasunarekin, eta nire galdera hauxe da. Noiz arte itxaron beharko dugu hiri autobusa edukitzeko, auzo guztiak konektatuko dituena. Ados egongo zarete, garraiobide publikoz edo bizikletaz heltzea ez dela posible auzo guztietatik, eta bizikletaren kasuan publiko guztiek ezin dute bizikleta erabili. Aldapa asko daude eta gure biztaleak gero eta zaharragoak dira. Proposamen hau egiten dugu atsegin handiz, eta egiten dugu proposamena berdegune bat sortzeko ere bai, denok eskertuko genuke berdegune hori. Eta momentu honetan bide honean gaude, baina berdeguneak ez dira oso ugariak eta ona da horiek areagotzea eta gero gehiago egotea. Azkenik, gustatuko litzaidake bukatzea mozioaren hasieran esandakoarekin. Hala, asebetetxe inkesta bat eginda eta azkenengoan esaten da aparkaleku falta dela herritarren kezkarik handiena eta garrantzitsuena. Gogorarazi nahi dizuet hemen gaudela herritarren arazoak konpontzeko eta ez beste zerbait egiteko edo arazoak asmatzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Nito, jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien. Bai, alkate Andrea. Alderdi Popularrari asko gustatzen zaizkio aparkalekuak. Denok dakigu asko gustatzen zaizkiola aparkalekoak eta hauteskunde kanpainan ikusi zen. Uste dut 5 aparkaleku berri proposatzen zituztela Getxon. Uste dut 5 zirela, baina agian oker nabil, ez dakit, ez nago ziur. Eta honi dagokionez, bai egia da, Getxoko aurrekontua handia dela, askotan esan dugu, gure taldetik ere esan dugu aurrekontua oso handia dela, baina jakin mina daukat. Ez dakit, zenbateko kostua izango lukeen horrelako obrak egiteak. Auto pribatuari eskainitako obrak dira aipatutako guztiak. Guk ez dugu alde bozkatuko. Eta gainera ez gaude ados esandakoarekin. Obsesioa dute aparkalekuekin, aparkaleku pilo egin nahi dituzte. Eta uste dugu ez direla hain beharrezkoak aparkalekuak. Egia da, proposamen honetan apaindu nahi dela aparkalekua lurgaineko parke batekin, berdegune batekin. Eta niretzat, bitxia da hori azpimarratzea. Lurgaineko parke bat egitearen kontua azpimarratzen da. Baina beste aparkaleku proposamen batzuk egiten ditu Alderdi Popularrak eta kasu horretan Gobela Aurren Arrigunagan eta Golf Zaharrean adibidez, berdeguneak kendu dira aparkalekoak egiteko. Beraz, parkeen eta berdeguneen alde egin nahi badugu, hori egin behar dugu udalerri osoan eta ez soilik leku zehatz batzuetan. Aparkalekuen eraikuntzak eragozpen asko sortzen ditu, gainera eta hori kontuan hartu behar da. Hala,
aparkaleku bat dagoenean, zailtasunak daude parkeak diseinatzeko. Horrek mugak ditu, batez ere zuhaitzak kokatzerakoan, itzalpeak sortzerakoan, eta berdeguneak sortzerakoan. Esan bezala, Elkarrekin Podemosetik ez dugu alde bozkatuko. Eta batez ere ez dugu alde bozkatuko, mugikortasun jasangarriaren alde egiten dugulako, baita garraiobide publikoaren alde ere. Eta ez ditugulako auto pribatu gehiago nahi. Horrela, getxo, aparkaleku berriz josiko genuke. Aparkaleku plaza berriz josiko genuke. Auto pribatuaren erabilera areagotuko litzateke horrela, eta horrek ondorio eztabaidagarriak ditu. Trafikoa areagotuko litzateke, kutsadura handituko litzateke, eta horrekin batera espazio gutxiago egongo litzateke, oinez ibiltzeko edo jolasteko. Eta azkenik, kontraesan bat dago. Lurgaineko parke bat proposatzen duzue, aparkalekuaren gaineko parke bat proposatzen duzue, baina ondoan badago beste bat. Hala eta guztiz ere lurgaineko parke bat proposatzen duzue, kontuan hartu gabe, zer nolako arazoak sortzen dituen, aurrentzako espazio bat, trafiko gehiagoko espazio batean egoteak hau da. Ez da bat ere egokia, arriskuak handitzen direlako, eta ez delako lekurik onena aurrentzat. Ez da espaziorik onena eskola ikasleak dauden lekuetarako. Laburbilduz, uste dugu, getxok beste premiazko lehentasun batzuk dituela gaur egun. Eta beno, uste dugu. Beste politika desberdin bat izan beharko genukeela. Mugikortasun politika desberdin bat behar dugu. Errasteko eta sustatzeko bestelako modu batzuk eta ez autopribatuaren erabilera. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Beste askotan esan dugun bezala, jakitun gara, aparkalekuaren kontua kezkagarria dela Getxoko herritarrentzat. Hori badakigu udal kontsultetan adierazi dutelako herritarrek. Arazo hau nabariagoa da leku zehatz batzuetan non plaza gutxi dauden. Eta hori batez ere gertatzen da Romon. Mozio honetan, lurpeko aparkaleku bat sortzea proposatzen da. Bertan, hurbileko metro geltokiak eta Bizkaibusen geltokiak daude, baina bai egia da, auto asko egoten direla, une batzuetan zerbitzu publiko asko ematen direlako bertan. Baina egia da, ibilbide horri bat jarraitzen dugula gobernu bezala, eta gure helburua da mugikortasun jasangarriaren bidean lan egitea. Eta bidezkoa da esateak gauza asko egin direla, eta horiek nabarmendu nahi ditugu. Izan ere, gure urbanismoa eraldatu da, jasangarriagoa eta atseginagoa izan dadin pertsonentzat. Izan ere, horrela mugikortasuna asko hobetu da, Sugatzarteko etorbidea aldatu da, kale nagusia oinezkoentzako kalea da, orain, eta herritarrek oso harrera ona eman diete proiektu horiei, eta gainera Manuel Gainzako Algortako aparkalekua ireki da, eta beste tago gune batzuk ezarri dira. Hala, legegintzaldi baten hasieran gaude, eta gobernu bezala, gure legegintzaldi plana egiten ari gara. Funtsean, plan hori oinarrituko da hauteskunde planetan aurreratu den horretan. EAJak eta PSE gure programak aurkeztu genituen, eta nola ez, gobernu honek mugikortasunaren aldeko politikak txertatuko ditu. Aurretia iragarri genituen horietako batzuk. Zehazki, adierazi genuen konpromisoa genuela oinezkoentzako kale bihurtzeko kale nagusia. Eta adierazi genuen meseetako aparkalekua eraldatu nahi genuela. Eta Manuel Gainzaren kudeaketaren antzekoa izatea nahi genuela esan genuen. Horrez gain, kontuan hartzen dugu mugikortasun politikak harago doazela eta zeharkako neurriak behar dituztela. Beste gobernuek bezala lehenesten ditugu proiektuak. Eta egia da, planteatzen duzuena interesgarria izan daitekela, baina guk uste dugu hori baino lehen lan egin behar dugula beste gune batzuetan, tentsioa handiagoa delako gune horietan. Mugikortasunari eta egoiliarren aparkalekuari dagokienez, horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Zeinek Bideosola jauna.
Bai, guk egia esan ez genuen gutxi espero Alderdi Popularrengatik. Historikoa da, berai daukaten kotxekiko begirunea, eta beraiengatik izango balitz, herria parkinez josita izango genuke, lehen aipatuak izan dira hemen, Podemosen bozeramaileagatik. Badakigu Getxoztarren kezka aparkalekua dela, eta denok dakigu horri aurre egin behar zaiela, eta horri aurre egiteko politika ezberdinak egin behar dira, denok dakigu, baina herria parkinez bete, uste dugu ez dela egin behar. Uste dugu beste modu batzu daudela arazo horri aurre egiteko, eta azkenean garraio publiko zondera izango bagenu, jendeak ez duke kotxea inbeste erabiliko herria mugitzeko edo herrira etortzeko. Beraz, uste dugu oinarria mugikortasunan dagoela. Luego también ha dicho... Horrez gain, esan du mozio hau oso ona dela, eta ona dela berdegune bat proposatzen duelako, eta gero Soeko bozeramaileak Sakeko plaza aipatzen du. Eta leku desberdinetan irakurri ahal izan dugu birika berde bat dela. Eta bai, hiriko birika berde bat izango litzateke, baina aztertu beharko genuke benetan berdea den edo berdegune bat den. Ze hiriko birika berdea ez da gure ustez. Hiriari buruz, eta hemendik hurbil esan bezala, hemen esan den bezala, Aiboatan eguriko metro geltoakiak ditugu, eta beraz, aipatzen diren zerbitzuetara etortzeko, ez dagoen besteko zailtasunik. Agian, esan den edo aipatu den bezala herribusarekin errefortzua egin liteke, eta ikusten duguna da, parkin bat erekitzea ez dela benetako beharra inguru honetan. Gainera, hemen Podemoseko bozeramaileak esan bezala, parkin berri bat egiteak kotxeen erabilpena areagotuko luke, eta hori ez da gaur egun bultzatu behar den mugikortasun politika. Aukeran ere Ibarbengoako parkina utzi dago eta erabili daiteke, eta bertan metroa alboan daukagula, oso hurbil helduko ginateke ona, edo aipatu den Manuel Galtzeko parkinan aparkatu, eta ona paseotxo bat emanez ez dagoen besteko distantzia. Beraz, azaldudan bezala, hainbat aukera daude inguru hauetara oraingo zerbitzuekin hurbiltzeko, parkin berri bat egiteko beharrik gabe. Beraz, nabaritu den bezala, mozioari ezetz esango diogu. Eskerrik asko. Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Getxoko udal gobernuaren ardatz estrategikoetako bat, mugikortasun iraunkorrean erreferente izatea jarraitzea da. Horregatik, udalak eta udal gobernuak helburu argi bat nabarmentzen dugu mugikortasun jarduretan. Hacer de Getxo, un municipio que... Getxo izan dadila, herritarrei, eta ona datozen persona guztiei, helmuga eta zerbitzuen irisgarritasuna bermatzeko autua egin du. Eraldaketa graduala da, progresiboa. Hainbat eta hainbat neurri daude martxan aspalditik. Hemen adibide batzuk. Llevamos a cabo. La apertura del parking. Alangoko parkina idida, 103 plaza, Egoiarrentzako alokairuan. Manuel Gaintza. 152 plaza Egoiarrentzat eta Txandakatxe arobidean. Txandakatxe parkea edo disuasorioa, Ibarbengoan, hainbat aparkalekurekin eta metro ondoko aparkalekoa martxan jarri dugu. Taoa ere hortxe, Zugasarte torbidea eraldatu da, trazatu berriekin, ala bidegorri sarea eratu da, mankomunitatearena zein udalerrikoak. Horrela, prest egongo gara, bizikleta elektrikoen iritsierarako, Bizkai biziren eskutik. Hala, konektatuta egongo gara, 9 udalerrirekin modu jasangarrian. Semipeatonalizatu eginda kale nagusiaren zati bat, lehenengo fasean gaude, hori izan da, neurri handinaitzuetako bat, pasaden legegintzaldian, eta arazoak arazo, ikusi dugu, inguru hori abegikorragoa eta bizigarriagoa bihurtu dela. Badakigu, zeintzu diren Getxoztarrek kezkak eta behar izanak, gure bizilagunenak, eta horretarako etengabe lanean aritzen gara, arazoiei konponbide emateko. Oraingoan, legegintzaldiko plana egiten ari gara, eta hor txertatuko ditugu hainbat jarduketa. Mugikortasun arlokoak, zein jasangarritasun eta irisgarritasun arlokoak.
Legegintzaldi honetan, aparkaleku gehiago proposatuko ditugu Romo Areta ingururako, arestian esan bezala. Eta Mertxedeetako parkinaren irtenbide posible hori ere badaukagu eta gure teknikaria lanean ari dira horretan. Lan egiten jarraituko dugu kokapen berriak bilatzeko mugikortasuna eta aparkaleku hobetzeko getzoko auzo desberdinetan. Zigur badakizuela, egon badagoela zirriborro bat, eta espero dugu egunen batean proiektu bihurtzea. Aparkaleku hori handitzekoa da. Udaletxe atzean eta behar bada ekipamendu berri bat ere izango dugu, hasierako onespena emateko dokumentuan, hasierako onespena emateko dokumentuan jaso bezala proposamena. Interesgarria da, baina hau ez da momentua, izan ere gure arlotik beste lehentasun batzuk identifikatu ditugu eta beraz abstenituko gara. Erortza jauna. Gracias, otra vez. Bueno, yo, sobre todo a los... Bueno, Podemoseko eta EH Bilduko lagunei zera esango diet. Lehenik eta behin. Getxoztarren kezka nagusia da. Eta gu, hoien kezkak argitzeko gaudemen. Alda ditzakegu, baina kezka nagusia, 130 pikurena, aparkaleku falta da. Eta zer da? Hiri barruko autobus hori eta bestelako neurri batzuk hartzen baditugu, egia da komunikazio hobetuko dela, baina bakoitza mugida dila nahi duen moduan. Nahi duena bizikletan, nahi duena kotxean, eta autobusean nahi duenak autobusean. Nolabait posten hau ikusteak, PSOE zein EAJ abstenituko direla, eta uste dute momentu honetan ez dela beharrezkoa parkin hau egitea, baina gutxienez ez dute deskartatzen, edo beste lehentasun batzuk dituzte, baina PSOEko lagunei esaten diet metrotik hurbil gaudela, Aiboa eta Neguriko geralekoak hor daudelako, azpiegitura hauetatik hurbil, baina mundu guztiak ezin ditu aldapak igo, ezin da leku aldatu, zuek nahi bezala. Bukatzeko, zuen produktu handiak aipatu dituzue, zugazarteko kudeaketaren arrakasta, kale nagusikoa, eta orain bigarren tropeliarekin zoazte, semipeatonalizazioa kale nagusian. Zuen porrot handiena da. Zuen porrot sozial handiena. Areetako inguruan egindako baita ere. Zuek areta suntzitu duzue. Areetako lonjak gero eta itxiago daude. Zuen erruz, kale nagusia, mugimenduz beteriko kalea, momentu honetan, mamu kalea da. Zuek zarete, enbasadorerik handienak, online salmenta bidezko konpainiak nagusitzeko eta guk gastatzera zentro komerzialetara joateko kotxe hartzeko. Guztien artean, merkataritza suntzitu duzu getxon, aretatik hasita. Errepaso bat egin dezakegun algortaren inguruan, baina areetakoa benetan flagrantea da. Joan merkatariekin hitz egitera eta esango dizuete zer nolako arazoa sortu diezuen. Zugazarten egindakoarekin, kale nagusian, Mertzeden kalean egindakoa, zuek zarete horren arrudunak, eta badakizue, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Sí, quería decir en primer... Lehenik eta behin zera esan nahi nuen. Udalerrian kezkatuta daude baita trafiko gehiegi dagoelako kaleetan edo kutsadura handia dagoelako trafikoaren ondorioz. Eta arazo hoiek guztia kontutan hartu behar dira, ez bakar bat, eta irtenbide bakarra eman. Gainerako arazoak baztertuta, esan dut, nik uste dut aparkaleku proposamen hau ez dela egokia, hain zuzen ere horregatik. Irtenbide bat ematen delako, baina izugarrizko eragina izango lukelako. Trafikoa areagotzea tartean. Eta kotxe pribatuaren erabileraren igoera. Baita. Bat nator,
Bilosola jaunak defendatutakoarekin, hain zuzen ere ikusi beharko da zer nolako eragina izango duen honek guztiak, eta ez bakarrik etorkizuneko proposamonei dagokienez. Esate baterako Getxobusaren neurria hortxe dago, Bizkai bizi baita, eta Bidegorri sarea. Areagotu edo handitu beharko da, baina ez dakigu zein plan dauden horretarako. Zentzu horretan, zer adirazi nahi nuen? Gobernu taldeak ere zirriborro bat aipatu du, ezta? Hemengo atzeko parkina handitzeko. Eta gero udal honetan ez dago bizikletak aparkatzeko tokirik ere, beraz lehentasunak marka ditzakegu, erraztasunen arabera, beraz aparkabizi bat hemen ez legoke txarto. Ez diot Getxobizi, baizik eta bizikletak usteko aparkalekua. Izan ere badakigu hemen nortzuk gatozen bizikletaz, eta badakigu bakoitza zein tuberiari lotzen dion bizikleta, aparkalekurik ezean. Aipatu da baita, gobernu taldetik, lehen etxi direla beste proiektu batzuk, beste beharri izan batzuk hartatzen ari zaretela. Hemen beharri izan bat dago, eta ez da beharri izana bakarrik, legezko obligazio ere bada, eta ez da aipatu ere egin. Eta nik aipatu nahi dut. Getxok duela urtebetetik emisio bat izateko obligazioa du. Eta harritzen nau gobernu taldeak aipatu ez izana, lehentasun gisa. Pasaden urtetik beteta egon behar zelako. Eta semipeatonalizazioa, Mertzeetako kalearen kasuan, ondo dago, baina ez dira eskakizunak betetzen. Isurpen gutxiko ere muizendatzeko. Labur bilduz. Mugikortasuna sarituko bagara, parkinez, bide batez Alderdi Popularrak proposatu ditun. Habría que hablar de la movilidad. Nik uste dut aipatu beharko genukeela mugikortasun jasangarrirako plana oso osorik. Kudeaketa planifikatu egin behar delako eta plan horren zirriborro zarra baino ez daukagulako. Esan digute zer berritzen ari den, baina ez daukagu inongo referenterik. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Bai? Bai, Rekako etxea. Bai, apunte txiki bat, que no es la primera vez. Barkatu, ez, baina zuk defendatu duzu. Apunte txikitxo bat, ez? Baina Bilosola jaunak egin behar du. Bai? Señores y señoras. Bai. Datuak ondo dituzu eta argi geratu da, PP-ko bozeramaileri esan nahi diot, deno dakigula jendeak eskatuta dagoela kotxea aparkatzeko arazoarekin, baina agian egin behar dena edo agian oinarria da, kulturala da eta txipa aldatu beharko litzateke eta zerbitzu publiko josiko bagenu herria, errazago esango litzateke herri bardean mugitzea eta kotxea ez genuke erabiliko. Horren adibide, Galizian dakogu Pontedera dituela 83.000 biztanle eta Pontederan zati oso handi bat kotxei debekatuta dago eta bakarrik bertan bizi dira sartu daitezke eta ez dago arazorik eta jendea pozi bizi da eta hori horrela da eta hori ikusi dezakezu eta joan zaitezke bizitatzera eta ikusiko duzu bizitza oso erreza dela horrela. Eta gero aprobetxatuz EAJ-ko bozeramaileak esan duena, entzun ditut proiektu batzu, gero entzun dut Solución para el Parking de las Mercedes, eta ez dakit ondo entzun dudan, baina ikusi dut txikiota egia azpian dagoen, enparantza azpian dagoen parkingai buruz, ez dela ezer esan. Ez dakit zergaitik ote izango den, guk irtenbidea proposatu ditugu, eta eskertu egunuke horren inguruan horri berriro heltzea, eta arazo horri aurre egitea. Eskerrik asko. Hurrengoak, bai, ez? Beraz, bozketara pasatuko gineateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrarenak, kontrakoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu eta abstentzioak Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea beraz bertan bera geratzen da. Eta honekin 100
52. puntura pasatuko gineateke Getxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa. Getxo tentsio handiko gunea izendatzea. Bai, Rekako Etxandera, zeurea txanda. Maiatzaren 24ko 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeko 18. artikuluaren arabera, etxe bizitza eskumena duten administrazioek tentsio handiko bizitegi eremuak izenda ditzakete. Bertako etxe bizitza eskaintza eskuragarriago bihurtzeko politika bereziak aurrera eramateko. Era berean, ekainaren 18ko EAEko 3/2015 etxe bizitza legeko 10. artikuluaren arabera, udalei ere badagokie etxe bizitza merkatuan eragiteko eskumena. Ondorioz, Getxoko udalak ere aukera dauka tentsio handiko bizitegi eremuen deklarazio prozesua abian jartzeko. Eremuotan, etxe bizitza konponbide eraginkorrak bilatzen laguntzeko. Alegia, etxe bizitza eskuragarriaren eskaintza egokia eta nahikoa sortzeko. Horregatik guztiagatik, Getxoko EH Bildu Udal taldeak mozio hau aurkeztu du, osoko bilkurak eztabaidatu eta onar dezan. Lehenengo puntua, Getxoko udalbatzak udal gobernuari eskatzen dio udalerrian tentsio handiko bizitegi eremuak izendatzeko prozesua lehenbailen abiatu dezala. Izendapena juridikoki bermatzeko informazioa bilduz. 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeak 18.2.a artikulan eskatu bezala. Bigarrena, Getxoko udalbatzak udal gobernuari eskatzen dio tentsio handiko bizitegi eremuak izendatzeko jendaurreko informazio prozesu bat egin dezala. 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeak 18.2.b artikulan eskatu bezala. Hirugarrena, Getxoko udalbatzak udal gobernuari eskatzen dio tentsio handiko bizitegi eremuak izendatu ditzala. 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeak 18.2.c artikuluan eskatu bezala, erresoluzioaren berri MITMAG emanez. Eta laugarren puntua, Getxoko udalbatzak udal gobernuari eskatzen dio tentsio handiko bizitegi eremuetarako ekintza plan bat egin dezala. Bereziki etxe bizitza eskaintzaren desoreka konpontzeko neurriak eta haien garapen egutegia bilduz. 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeak 18.4 artikuluan eskatu bezala, baita neurrian emaitzen ebaluazioa programatuz ere. Barkatu, zeharkako bat dago mozio honetan. González jauna, irakurriko duzu mesedez? Bueno, los grupos municipales... EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra Udaltaldeek honako transakzio zuzenketa hau aurkeztu diote Euskal Herria Bildu Udaltaldeak Getxo merkatu erresidentzial tentsionatuko eremu izendatzeari buruz egindako proposamenari. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin lankidetzan aritzeko ereduaren aldeko apustu manten dezala, alokairuko etxebizitza publiko eta bergaikuntza sustatzeko, bere eskumeneko neurriak ezar ditzala, biziguneren bidez etxebizitza hutsak alokairuan jartzea sustatzeko, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailari eskadi ezaiola etxebizitzaren maiatzaren 24/2023 legean ezarritako izapideak betez, tentsio handiko etxebizitza eremu deklaratzeko udalerrian lege horretako baldintzak betetzen dituzten eremuak. Analisi bat egin ondoren. A los efectos de realizar dicha declaración.
Bale, onartuko dugu, baina esan behar dugu, lehenik eta behin, akordioa bilatzea baldin bada nahia, eskertuko genuke aurretik pasatzea. Guk ere tartea eukitzeko begiratzeko eta erabaki on bat hartu alizateko. Hala ere, lehenengo bi puntuekin momentu honetan ez gatoz bat, baina hirugarren puntuak adierazten duen ez nolabait guk ere eskatzen genuena, analizi bat egiteko ia getxok baldintzak betetzen dituen edoz, onartuko dugu. Bale, orduan aurrera defendatuko duzu, orain bai defendatu behar duzu zure mozioa. Bale, ez da berria, ez da arraroa ere, EH Bilduk etxebizitzaren problematikari lotutako mozioa ekartzea udalbatza honetara. Izan ere, pertsona guztientzako eskubide izatetik urrun, gaur egun ez da bermatzen herritar guztiek etxebizitza duin bat izatea. Beraz, behin eta berriro ekarriko ditugu gai honi lotutako mozioak. Ziurtatuta izan arte, gure herritar guztiek daukatela etxebizitza duin baterako sarbidea. Gaurkoa, esan bezala, etxebizitza lege berriak irekitzen dituen aukeretako bati lotuta dago, alokairuaren prezioa mugatzeari, hain zuzen ere. Eta ikusi dugunez, lege berri honen bidez, aukera dago eremu bat tentsio handiko gune izendatzeko. Eta hori da, getxora ekarri nahi duguna. Azterlan bat egin dadila, ikusteko ia getxok edo getxoko auzo edo eremu zehatzen batek, legeak aipatzen dituen baldintzak betetzen dituen edo ez. Eta baldintzen barruan sartuko bagina, tentsio handiko gune izendatzeko eskatuko genuke, modu honetan alokairuaren prezioa mugatu ahal izateko. Esan bezala, hainbat dira udalbatza honetara etxebizitzaren problematikari aurre egiteko ekarri ditugun neurri proposamenak, baina oraingoan ere errepikatuko dugu. Arazo honek plan integral bat behar du, gaiari bere osotasunean helduko diona, eta berandu goaz, hainbat urte pasatu dira etxebizitza, Getxon orain indarrean dagoen etxebizitza planarekin gaudela, beraz, bai eskatzen dugu prozesu hori askartzeko eta behingoz etxebizitza plan oso bat eukitzea. Eskerrik asko. Benito jauna. Voy a hacer referencia a la moción inicial. Hasierako mozioari egingo diote referentzia. EH Bilduk aurkeztutako mozioari bertan zera proposatzen da martxan jartzea etxebizitza merkatu tentsionatuko eremu izendatzea eremu batzuk. Hain zuzen ere, orain gutxi honetxitako lege estatalean jasota dago, etxebizitza legean. Neurri hori, beste batzuen artean, ezarri beharko genezake arazoa konpontzeko, ahalik eta azkarren. Izan ere, arazo handia dugu getxoko etxebizitzaren prezioarekin. Ez dut gehiegi esango kontu honen inguruan, agerikoa delako. Izan ere, gero, nire udaltaldaren mozioan aipatuko dut etxebizitza egoera zein den Getxon, gainera beste proposamen batzuk, neurri batzuk aipatzen ditugu gure mozioan. Hala ere, adierazpen hau, izendapen hau, aipatu nahi dut, posible delako, orain gutxi, estatu mailan etxebizitza lege honetxi delako. Aurreko legegintzaldian honetxi zen diputatuen kongresuaren eskutik, gehiengo progresistari esker. Lege honen arabera, etxebizitzen merkatua kontutan hartun da, eremu tentsionatu izendatu daiteke eremu bat, eta horretarako kalkulo batzuk, ehuneko batzuk hartzen dira kontutan legean ezarri bezala. Un 3% más que el IPC de la comunidad. Ehuneko horiek legean bertan jasota daude. Argi dagoen bezala, guk baldintza betetzen ditugu, eta hain zuzen ere, datuei erreparatuz gero, 2021 esate baterako txosten bat egin zen, emantzipazioaren inguruan, eta bertan jada esaten da, hipotekaren kostuak, nominaren ehuneko 50 jaten duela ia. Alokairua berriz, ehuneko 51.
ese porcentaje del 30% se estaría rondando... 30%ko portzentaia hori handiagoa litzateke, babes ofizialeko etxe bizitzen kasuan. Familien nominaren zati handi bat eramaten duelako. Tensionado... Merkatu tensionatuko eremu hoiek 3 urterago egongo lirateke aitortuta, mientras persistan las circunstancias que lo motivaron, baldintzak mantentzen badira, declaración, pues dotaría al ayuntamiento eta de herramientas muy útiles y necesarias. Horrela, udalak tresna egokiak izango lituzke, presio mugapenerako. La congelación de los precios de los contratos de alquiler, Alokairuko kontratuen prezioak izoztu halko lirateke, eta kontratu berrien kasuan ere modu berean jardun halko genuke. Esan bezala, Getxon, zoritxarrez, drama soziala bizi dugu etxe bizitza arloan, baldintza betetzen ditugu zoritxarrez, eta gainera behar izana egon badago neurri hauek ezartzeko. Beraz, aldeko botoa emango diogu mozioari. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eskerrik asko. Guztio dakigunez, etxe bizitzara sarbide izatea pertsona askorentzat arazoa da, Getxon, eta giza eskubidea ere bada, bizitza pertsonala etxean egiten delako. Eta etxe bizitza asekiblea behar ditugu. Bizi kalitatea bermatuko dutenak pertsona guztientzat bizi proiektuak bertan garatzeko. Momentu honetan, 2 tresna ditugu legeriaren aldetik, ezinbestekoak direnak etxe bizitza arazoari aurre egiteko Euskadin. Etxe bizitzaren Euskal Legea, Alderdi Sozialistaren ekimenez eta etxe bilduren babesarekin onetxia 2015an, eta bestetik, etxe bizitza plana 12/2023 orain gutxi gehiengo parlamentario bidez onetxia. EAJak ez zuen babestu, eta oro har esan behar dugu lege honen bitartez estatu osorako etxe bizitza afera arautzen dela. Araudia hori izanik, horren arabera esku hartu dezakegu, eta eremu batzuk, esan bezala, aitor daitezke, etxe bizitza tentsionaturako eremu gisa. Baina ez da erabaki automatikoa, analiz handia egin behar da, estatistikaren aldetik eta bestelako ikuspegi batzuetatik. Horrela, eremuak baloratuko dira, tentsionatutzat izendatu baino lehenago. Etxe bizitza lege berriak zera dio, autonomia erkidegoarena eta oro har eskumenak dituen, etxe bizitzarroan eskumena dituen erakundarena dela, izendapen hori egiteko eskumena Eusko Jaurlaritzarena da. Gainera, informazioa lortzeko prozedura batekin behar da, jendartean erakutsi, arrazoitu eremu bakoitzaren kasua, ostean, neurri konkretuen plan bat egiteko. Eta ja da, azaldu da, Elkarrekin Podemosetik. Egia da, gainera, Estatuak lankidetza handia jardun alduela Eusko Jaurlaritzarekin, eta hori da berez daukagun tresna etxe bizitzarloan. Legeak dio gainera jabetzarako eskubidea egon behar dela, eta etxe bizitza duina izateko eskubidea baita horretarako prozedura garantista sartzen du. Horregatik uste dugu, baita eskertzeko modukoa dela, EH Bildu gure proposamena onartu izana. Uste dugulako haien proposamenean, mozioan, kontu tekniko bat falta zela. Udal gobernua ez da eskuduna. Jendartean ezagutzera emateko, lehenengo puntuan esan bezala, informazio publiko hori azterlanetatik datorrelako. Eta azterlanak egin behar direlako, gainera ez da gure lana, guk batzea informazioa, baina bai lankidetzan aritu bargara Eusko Jaurlaritzarekin datu bilketarako. Datuak behar ditugu, txostenak eta bestelako dokumentuak eta horiek ere Jaurlaritzaren eskumenekoak dira. Horregaitik uste dugu, transakzional honetan, mozioaren funtsa jasotzen dela, asmoa jasotzen dela, izen ere Jaurlaritzari eskatzen diozu izapide guztiak egiteko, adierazpen aitorpen lan hau egiteko, gure udalerrian. Baldintzak betetzen badira, legeko baldintzak hain zuzen ere. Eskumena kontutan hartuta eta prozedura kontutan hartuta, legean jaso bezala. Testuan gainera, babesten da jada egiten dena, EH Bildu ez dago ados puntu horiekin, baina uste dut beharrezkoa dela balio ematea jada indarrean dauden neurriei. Eusko Jaurlaritzaren etxe bizitza saietik lan handi egiten ari dira eta balio eman behar diegu eta udalekin akordioa daude. Etxe bizitza publikoa alokairuan sustatzeko eta etxe bizitzak birgaitzeko.
Etxebizitza hutsak alokairuan jartzeko erabakia sustatzeaz gain biziguneren bitartez. Egia da bai guk lankidetza instituzional handiagoa behar dugula gure kasuan. Posible egiteko eta hobetzeko behar izan espezifikoak ditugulako udalerria. Gogoratu behar dugu baita, Getxon, azken 5 urteotan, lehenengo 271 babes ofizialeko etxebizitzak atera direla alokairu erregimenean, lehen etzegoen horrelakorik. Beraz, etxebizitza babestuen erdia da, Getxon azken 20 urteetan egindakoa. Bide horretatik egin behar dugu aurrera, inpultso handiarekin, orain arteko neurriak ez direlako nahikoa, errealitatea aldatzeko. Argi dago alderdi sozialistak eta EH Bildu zein Podemos beste alderdi sozialistak progresista batzuek lan handia egin dugula eta egiten jarraitu beharko dugula. Etxebizitza eskubide subjektiboa izan dadin. Bide handia dugu aurretik, hori posible egiteko eta berriro diogu, esker ona adierazi nahi diogula EH Bilduri gure emendakin onartzagatik, eta esan behar dugu hori planteatutako puntuetan ados egon gaitezke, asmoan edo ez, baina mozioan planteatuta egon bezala guk ezin genuen mozioa babestu, eskumena udalari egotzi diozuelako eta estelako udalarena. Diaz Anderea, Rialek Erika jauna, zeurea txanda. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Anderea. EH Bilduk mozioan eskatzen du gure udalerria etxebizitzarekin lotutako tentsioa duen udalerritzat izendatzea eta horren arabera alokairua arautzea. Badakigu arazoak daudela etxebizitza bat lortzeko, batez ere gazteen kasuan. Eta ezin dugu hori ukatu organismo desberdinek aitortu dutelako egoera hala dela. Eta guztiz ere uste dugu proposatzen duten neurriak ez duela lagunduko eta uste dugu arazoa okertuko duela. Prezioak igotzen dira eskaria eta eskaintzaren legearen ondorioz. Eskari asko dago eta eskaintza gutxi. Hala, hiri batzuetan alokairuaren prezioa mugatu da eta horietan eskaria handitu da eta hori berez ez da txarra. Baldin eta eskaintza handitzen bada. Hala eta guztiz ere, mozioan egindako proposamenarekin ez litzateke eskaintza handituko. Aurkakoa baizik. Gehiago murriztuko litzateke eta prezioa ez litzateke murriztuko. Mugak jarri arren. Baina zergatik da txikiagoa eskaintza. Parisen alokairua mugatu zenean gauza bera gertatu zen. Hala, pisuen jabei ezitzaien konpentsatzen alokairuan jartzea eta horregatik erabaki zuten alokatzeari ustea. Eta asko murriztu ziren alokairuko etxebizitzak. Eta Berlinen ere gauza bera egin zen. Eta pisuen 160ak esarritakoa baino presio handiagoa zuten eta eskaintza 125 murriztu zen. Eta hain urrunera joan gabe, adibidez Espainian, Katalunian, lege autonomiko bat onartu zuten, tentsio handiko guneak arautzeko eta lege horrek zer ekarri du berekin. Alokairuan dauden pisuen eskaintza 115 murriztea. Eta Getxon eta beste leku batzuetan muga bat egon zen bere garaian eta Frankoren garaiko errenta zaharrak ziren eta zer gertatu zen pisu horietako askorekin? Jabeek mugak zituztenez prezioa igotzeko ezin zituzten gastuak ordaindu eta horregatik ez zituzten pisuak hobetzen. Bestalde, zifra ofizialen arabera eskaintza murriztu zen eta asko salmentan jarri ziren eta Instituto Nazionalaren arabera alokairuan bizi zirenak 150tik 25 pasa ziren eta ez dakigu Getxo salbuespena izan zen eta alokairurako etxebizitzak gehiago ote zeuden hemen. Baina ditu gehienek esaten dute prezioak mugatzerakoan beltzean ordain daitekela eta hori gertatu da beste leku batzuetan. Adibidez, Suedian. Alokairuaren merkatu beltz handia sortu da eta trikimailu desberdinak erabiltzen dituzte alokairuak beste prezio merkeago batera ordaintzeko. Prezioaren igoerari erreparatuz, Berlinen ere bai, prezioak igo dira neurriak abian jarri zirenetik eta Katalunian hauze da hurbileneko erreferentea gune tentsiodunak esarri direlako, alokairuaren prezioa soilik murriztu da etxebizitzarik garestienetan eta merkeenetan aurkakoa gertatu da prezioak igo dira, hau da.
erosteko ahalmen gutxiago dutenei eragin die eta kalte egin die. Labur bilduz, eskaintza murriztuko litzateke. Eta gainera, baliteke beltzean ordaintzea, hobekuntzarik ez egitea bizuetan eta prezioak igotzea. Horregatik guztiagatik egia da ados gaudela eta etxebizitzarako eskubidea defendatzen dugula Getxon. Baina, hala ere ez dugu alde bozkatuko. Izan ere, gure ustez, proposatzen denak ez luke konponduko etxebizitzaren arazoa. Ez horize, guztiz kontrakoa okertuko lukeelako eta bigarren txandan emendakinarekin zuzendu egin den mozioaren inguruan hitz egingo dugu. Mila esker. Seguridad txanda. Etxebizitzarako sarbidea ziurgabetasun handia sortzen duen elementu bat da pertsonentzat eta bizitza erabakiekin lotuta dago etxebizitza. Eta uler dezaket ziurgabetasun horrek eraman izana etxebizitza lege bat onartzera. Nire ustez lege hori inbaditzailea da. Eta etxebizitzaren eremuan sartu da elefante bat izango balitzu bezala. Eta nik uste dut proposatzaileek eta bere babesek ez egitela hori hala izango zela. Nik uste dut ez dituztela efektuak simulatu kontu batzuetan. Alderdi Popularreko kideak esan duen bezala. Edo nola ere, guri ere gertatzen zaigu gauza bera. Ibonek esandakoaren gauza berbera gertatzen zaigu batzuetan, gustatzen ez zaizkigun legeak bete behar ditugu eta lege honetan badaude gauza batzuk gustatzen zaizkidanak eta beste batzuk ez, baina bete behar da eta listo. Edo nola ere. Zeharkako emendakina proposatu dugu, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esan bezala, ulertzen genuelako nahastuta zegoela nor zen eskutuna gune tentzioduna izendatzeko. Eta beno, eskerrik asko zeharkako emendakina onartzeagatik. Eta gogorarazi nahi dizuet, horrez gain legeak 4 errekurtso dituela. Nik dakidala 4 errekurtso aurkeztu dira eta zuhurtziaz jardun behar dugu bere aplikazioan. Balitekeelako bere aplikazioa bertan bera geratzea. Mila esker. Eskerrik asko. Berriro hitz hartuko duzu? Bai, Larrakoetxea andrea. Zeurea da txanda. Bai, argitzarren lehenengo 2 puntu horiekin ez gatozela bat edo ez gaudela ados, ez da edukiarekin ez gaudela ados, baizik eta guk geuk ekarri izan ditugu proposamenak etxebizitza hutsak mobilizatzeko, 2017 urtean egin zen txosten bat analisi hori egiten zuena, aztertzen zuena zenbat etxe huts dauden, gaur egun 1000 etxebizitza huts inguru daude kudeatu daitezkenak, merkaturatu daitezkenak zuzenean, eta 2017tik ez da aurrerapenik egin zentzu horretan. Horregatik ez da ados ez gaudenik neurri horrekin, baizik eta ikusten dugula, hemen hartzen diren erabakiak ez direla aurrera eramaten. Hori besterik ez. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Benito jauna. Sí, gracias, señor. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Lehenik eta behin esan beharra dago, baietz, bai. Lege honek konstituzioaren aurkako 4 errekurtso dituela. Ayuso Andreak, Madrilgo presidentak, Madrilgo komunitateko presidentak aurkeztu du errekurtso hori eta EAJak ere beste errekurtso bat aurkeztu du. Bakoitzak azaldu beharko du zergatik errekurtso batekin arriskuan jarri den lege baten aplikazioa. Gune tentsiodunak izendatzeaz gain, lege horrek beste neurri batzuk jasotzen ditu, eta neurri horiek guztiak oso onuragarriak eta beharrezkoak dira. Eta ez horiek Getxon, esango nuke Espainia osoan eta Euskadi osoan hala dela. Begibistakoa den bezala, Getxon etxebizitza arazo bat da, eta hala da duela urte batzuk, duela markada batzuk, hobeto esan da, eta beste leku batera begiratzeak ez du arazoa desagerraraziko. Hala, emaitzak ikusita ez da konponduko betiko errezeta berberak erabiliz. Eta testu inguru horretan, gobernu taldetik, zeharkako hau aurkezten zaio EH Bilduri. Eta, zer eskatzen zaio, eskaintzen dutena onartzeko.
Eta ulertzen dut EH Bilduk onartu izana. Nagusiki Larrakoetxea andereak esan bezala 3. puntuagatik eta arrazoi horregatik guk ere alde bozkatuko dugu arrazoi berberagatik, erantzukizunagatik, ezta? Ardura daukagulako eta neurri hau, proposamen hau, jada egin delako, hau da, proposatu da azterlanak egiten hasiko dela gune tentsiodunak izendatzeko. Eta guk uste dugu hori premiazkoa eta beharrezkoa dela Getxorentzat, baina EH Bilduko bozeramaileek esan bezala ere, bada egia, lehenbiziko 2 puntuak zalantzagarriak direla. Zergatik? Azkenean, lehenengo puntuan eta 2. puntuan gauza bera eskaintzen delako, hau da, beti eskaintzen dena eskaintzen delako. Hau da, etxebizitza politika berberak eskaintzen dira, urteetan abian jarri direnak eta emaitzak ikusita ematen du, politika horiek ez dutela inolako emaitza honik. Hau da, alokairuko etxebizitza publikoaren sustapenarekin jarraitzea, bai, hori ondo dago, baina sustapena eta bultzada irmoagoak izan behar dira, udal ekimenetik eta bigarrenik. Alokairuan jartzea utzik dauden etxebizitzak, biziguneren bidez, beno, hori urte askoan egin da, duela hilabete batzuk, beste hitzarmen bat iragarri dute, baldintza ekonomikoak hobetzen dituena, baina begibistakoa da ez duela funtzionatzen. 900 etxebizitza baino gehiago daude utzik gure udalerrian, naiz eta neurriak hartu diren eta badaude tresnak. Legean, eta legerian Euskadin badaude tresnak, aukera emango luketenak, etxebizitza huts horiek hobeto mugiarazteko, mila esker. Bai, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, besterik gabe azaltzeko zuzendutako mozioaren inguruko iritzia. Guri aurkakoa gertatu zaigu. Lehenengo 2 puntuak ez hitzaizkigun gaizki iruditzen eta guretzat akats bat da 3. puntua, begibistakoa den bezala. Zentzudunak dira lehenengo 2 puntua, baina ez dira nahikoa, ezta? 2 puntu horiek ez dira nahikoa etxebizitza politikak arrakasta edukitzeko. Guk uste dugu eskaintza areagotuko dela lankidetza publiko-pribatuaren bidez eta etxebizitza sozialak sustatuz eta pizgarri fiskalak emanez eta ez zigorrak ezarriz jabeentzat. Hori, diputatuen kongresuan azaldu genuen, etxebizitzaren legearen aurka bozkatu genuen. Eta gero, 3. puntuak gune tentsiodunen kontua aipatzen du. Eta aipatu da nork aurkeztu duen errekurtsoa eta Kataluniako parlamentuak Eskerra Republikarraren botoarekin aurkeztu du. Hau da, ligearen alde bozkatu zuten, baina gero errekurtsoa aurkeztu zuten oso koherenteak direlako. Gainera, kontuan hartu behar da Eusko Jaurlaritzatik ere konstituzioaren aurkako errekurtsoa aurkeztu dela. Beraz, mozio hau ikusteak ez du efekturik izango. Getxon onartzen ditugu mozio guztiak bezalakoa izango da. Ez du efekturik izango, ez dute kasurik egingo. Batez ere, kontuan hartuta Eusko Jaurlaritzak errekurtso bat aurkeztu duela. Batez ere, 7 artikuluren inguruan, eta horietako bat lotuta dago gune tentsiodunekin eta aurka bozkatuko dugu guretzat akats bat delako, besterik gabe. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu. Kontra, Partido Popularra. Beraz, onartua geratzen da mozioa. Eta 153. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, Guardia Zibilaren kuartela herriak berreskuratzea. Getxon, Rodrigo jauna, zeurea da hitza. Getxon, algortan hain zuzen ere kuartela handia dugu herri erdian. Guardia Zibilaren kuartela. Herriari inolako zerbitzua ematen ez diona, baina aldiz, herriarentzat garrantzitsuak diren lurrak okupatzen duena. Kuartelak okupatzen duen tokiak etxebizitzak egin daitezke. Hala onartu zuen osoko bilkura honek 2014 urteko urriko mozio batean gehiengo absolutuarekin. 9 urte pasa dira eta kuartelak bere tokian segitzen du. Bertoko biztanleek ez dute Getxoko beste biztanleok ordaintzen ditugun zergak ordaintzen. Esaterako, ez dute osa ordaintzen. Aldiz, lur publikoaren eremu bat bereganatu dute segurtasunaren aitzakipean. Baina galdera da, zer nolako segurtasuna?
Nori ematen dio zerbitzua kuartel horrek? Armen baimenak eta ikuskaritza egiteko edota NAN egiteko ez da beharrezkoa horren lurtzatia handia bereganatzea Getxostarron kalterako. Arrotza egiten zaigu Guardia Zibila arrotza kuartela herri erdean esatea. Hauek dira hitzez hitz 2014 urrian onartu ziren puntuak. Getxoko udalak administrazio orokorrari eskatzen dio aurrera eraman dezan bere segurtasun indarrean moldapena bere eskumenen eremu ertxira, Gernikako autonomia estatutuan eta egun indarrean dagoen ordenamendu juridikoan ezarrita dagoen moduan. Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailari eskatzen dio segurtasun batzordearen baitan lan egin dezala, estatuko segurtasun indarrean atzera egiteko irizpideak ekar ditzan, egiazko segurtasun beharrak eta Gernikako autonomia estatutuak emandako eskumenak aintzat harturik. Hala ere eskatzen dugu Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak erabilitako ondasun higiezinak ondasun publiko bihur daitezela Getxon eta Eusko Jaurlaritzak udalarekin hitzartu ditzan ondasun higiezien horien erabilera. Ondorioz desio dugun prozesu horretan, Getxon dagoen Guardia Zibilaren kuartelak etxe bizitzak libratuko direnean, etxe horiek behar sozialetarako erabiltzea dela udal honen nahia adierazi nahi dugu. Gauzak horrela, osoko bilkura honek 2023 urteko iraila honetan zera erabakitzen du. Osoko bilkurak alkateari eskatzen dio 2014 urteko urrian onartutako mozioa egikaritzeko beharrezko urratsak eman ditzala, bai Eusko Jaurlaritzaren aurrean, bai Estatuko Gobernuaren aurrean. Getxoko udaleko osoko bilkura Getxoko alkateari eskatzen dio defentsa ministroa eta barne ministerioarekin harremanetan jar ditzala Guardia Zibilak okupatzen duen lurzoru herriarentzat berrezuratzeko izapideak egikaritzeko. Getxoko udaleko osoko bilkurak Getxoko alkateari eta hirigintzarloko zinegotziari eskatzen die egun Guardia Zibilak okupatzen dituen lur horiek berreskuratzeko plan oso bat egin dezatela. Lur horien balioaren aurrekontu ekonomiko eta erabilera plan estrategiko batekin batera, udalean adostuta, eta beharrezko balitz eraikinak erosteko plangintzare egin dezatela. Defentsara pasatuko zara. Bai, hemen defentsa bilatu gara. Bueno, esan bezala 2014 urtean onartu zen osoko bilkura honetan orain eskatzen duguna, baina arez geroztik ez dakagu inolako berririk. Ez dakigu zer egin den, ez dakigu zer nolako eskaria egin zaion Eusko Jaurlaritzari edota Madrileko estatuari, eta ez dakigu zer nolako erantzuna eman duten hauek. Baina dakiguna, eta errez ikus daitekena da, Guardia Zibilaren kuartela oraindik gure herri erdian kokatuta segitzen duela, eta kuartel horrek ez diola inolako zerbitzurik emoten Getxoko herritarroi. Eta hori da egiten dugun galdera. Ze zentzua du gaur egun kuartel bat herri erdian izatea. Ez dakigu noren zerbitzuan egina da. Guk badakigu pleno honetan Guardia Zibilaren inguruko iritziak oso anitzak eta desberdinak izango direla, batzuk balore zaharkitua idatzitako banderekin bat egiten dute eta beste batzuk osoko bilkurako gehienek esango genuke, arrotza sentitzen dugu, arrotza eta mingarria. Guardia Zibilen kuarteletan eman diren herri honek pairatu dituen torturak, hilketak eta egoera latzasko. Baina ez gatoz ona horrekin, bakoitzak nahi duen iritzia izan dezake Guardia Zibilaren inguruan, baina inork ezin du ukatu, kuartel horrek ez diola inolako zerbitzurik ematen Getxostarroi, eta aldiz, enbarazu egiten diola. Y no se trata solo de... Eta kontua ez da soilik instalazio militar bat dela eta beste garai batekoa dela. Kuartel honek gaztentzako lurrak okupatzen ditu eta kuartel horretatik prepotentzia, mehatxua eta legearen aurreko begirune falta erakusten dira. Aste honetan, EH Bilduko zinegotzi bat eta kide bat, Guardia Zibil batek identifikatu zituen, eta bide publikoan hartu zituzten kuarteletik hurbil bere lanean zeudela. Eta EH Bilduko ordezkariak argazki bat egiten zeuden, eta gainera mehatxatu dituzte, por si publicáis unas fotos que son delito. Hori esan zieten. Baina zer da okerrena, argazkiak erakutsi zizkietela, eta hala eta guztiz ere bere mehatxoekin jarraitu zuten. Galdera da,
Zergatik jasan behar dugu intermilitarren arrogantzia hau baldin eta ez badugu nahi hemen egotea, edo zergatik zautu soldata baliagarri bat gazteentzat, edo hobeto esan da, ez soldata baizik eta lurzoru baliagarri bat, kuartel, erabiltzen ez den kuartel batean baldin eta lur hori gazteentzat erabili alba da. Zer eskatzen dugu? Eskatzen dugu alkate andereak mozio betearaztea eta lurzoru hori berreskuratzea udalerriarentzat. Kuartel hori instalatu zen Guardia Zibilak 80an erabaki zuelako Getxoko herritarrekin bere burua babestea. Uste dugu, denbora asko pasa dela ordutik ona, kuartel horrek ez duela inolako ekarpenik egiten eta horregatik azpimarratzen dugu. Hor, lurzoru bat dago, aprobetxa daitekeena Getxostar gazteentzat, eta beraz hori eskatzen dugu prozesu bat hasteko. Prozesu hori onartu egin zen duela 9 urte pleno honetan eta badakigu luzea izango dela. Legegintzaldia baino askoz luzeagoa izango da, ziur hori badakigu, baina zenbat eta lehenago hasi, zenbat eta lehenago bukatuko da, baina momentuz kuartel bat dugu eta Guardia Zibilak ditugu, eta Guardia Zibilak ateratzen dira nahi dutena egitera, uniformea jantzita edo jantzi gabe dutela, mila esker. Benito jauna, zeure hitza. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Ados gaude, gauza batean. Getxon, etxe bizitzak egiteko premia dago, baina egia da aldi berean eta hori errealitate bat da eta ezin dugu alde batera utzi. Bertan familia etxe bizitzak daudela, eta gustatu edo ez, gure ustez, ez dugu uste egokia denik hori egitea, ez dira atzerriko indar militarrak, bakarrik. Familia etxe bizitzak dira eta familia horiek eguneroko bizitza normalak dituzte eta gure ustez, mozio honetan nahazten dira gauza desberdinak. Modu interesdunean nahazten dira bi gai eta gure ustez argi dago gai horiek ez dutela zerikusirik bata bestearekin. Eta horregatik ez gaude ados. Erabilera hori egitearekin egia da, etxe bizitza edukitzeko premia soziala dagoela, baina ezin dugu erabili beste premia politiko batzuetarako. Ez dakigu zenbateraino erabiltzen diren etxe bizitza horiek gaur egun. Horrez gain, ez dakigu zeintzuk diren ministerioaren asmoak kokapen honetarako, ez dakit zeintzuk diren bere asmoak, eta ez dakit beste erabileraren bat eman nahi dioten gobernutik eta gure taldetik zalantza daukagu. Hala, estatuko indar talde bateko funtzionarioak dira eta bereizita dauden etxeetan bizi dira eta guk ez dugu uste hori beharrezkoa denik, beste garai bateko premiengatik eraiki zirelako horiek. Gure aldetik, bate egiten dugu gauza batekin, animatzen dugu udala beharrezko urratsak eman dezala erakunde eskudunekin harreman jartzeko eta etxe bizitza horien erabileraren berri edukitzeko. Eta jakiteko zeintzuk diren beharrezko premiak ahalik eta erabilerarik onena emateko lurzoruari, Getxoko lurzoruari. Eta horrela, gainera, gizartearen premia guztiak haseko ditugu. Horietako bat da, babestutako etxe bizitza gehiagoren premia, baina badago beste premia bat. Eta zein da hori? Nana berritzea adibidez. Eta horretarako inork ez du nahi udalerriaren beste txoko batera joatea. Eta horren inguruan zerbait zehaztu nahiko nuke. Polizia Nazionalaren bulegoak daude, nana eta baimenak berritzeko, baina ez dira irisgarriak. Eta gure taldeari esan ziotenaren arabera urteak eman dituzte, irisgarritasun baldintzak betetzen dituzten lokalak eskatu. Ondo legoke eskaera horri erantzutea eta agian horrela gainera, bi arazo konponduko genituzke aldi berean. Hau da, lokal irisgarriak izango genituzke eta gainera kokapena askatuko litzateke eta lurzoru hori erabiltzeko aukera izango genuke. Nik uste dut pertsona batzuek irisgarritasuna behar dutela eraikinetan eta agian pertsona horientzat premiazkoa izango da eta interesgarria izango da irisgarritasun horren bermea. Hala, mozioan beste kontu batzuk aipatzen dira. Aipatzen da baliteke beharrezkoa izatea Guardia Zibila Euskadin egotea. Ba beno, zentzu berean, ez da? Aurretik esandakoaren zentzu berean. Nik uste dut eztabaida hauek gure udaletik harago doazela. Errealitate bat dago eta ezin dugu ukatu, gustatu edo ez. Gaur egun, funtzio batzuk dituzte. Aduanen kontrola, portuaren zaintza, eta bar. Dana delakoa.
Baina funtzio horiek egiten dira, eta lurralde osoarentzat egiten dira, eta ez soilik Getxorentzat. Eta logikoki funtzio horiek transferitu beharko lirateke aurretiaz. Gainera, badago beste kontu bat, ez dakigu egokia den edo ez, estatuko funtzionarioak horrelako etxe bizitzetan bizitzea, ez dakigu zenbateraino den egokia. Gizartearen gandik bereiz bizi direlako, ez gaude ados egia esan horrekin, baina esan bezala, udal eskumenetik kanpo dauden kontuak dira, horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara mozio honetan. Nagusiki esandakoagatik, ez gaude ados ideia horrekin. Ez dugu uste egokia denik etxe bizitzaren drama soziala nahaztea, beste kontu batzuen inguruan hitz egiteko. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaidake hitz egitea, eta bukatzea nire hitzaldia zerbait esanez. Atzo edabideetan irakurri nuen, Bilduko bi kide identifikatu zituztela kuartelaren parean bere lana egiten zeudela. Eta gure taldetik, babesa erakutsi nahi diegu pertsona horiei, langile horiei, eta noski ez gaude ados horrelako jarduketekin, ez gaude ados intimidazio jarduketa hauekin. Batez ere pertsonak bere lanean daudenean. Eta horrez gain ez dugu uste egonezin hau sortu behar denik. Algortako auzoan kasu honetan. Mi esker, besterik gabe. Eskerrik asko. González jauna. Buenos días, señora alcaldesa. Egun on guztioi eta eskerrik asko. Esta moción que trae para su debate Bildu. Bilduk mozio hau ekarri du eta mozio hau askotan aurkeztu dute eta modu batera edo bestera eztabaidatu da honen inguruan behin baino gehiagotan. Osoko bilkura areto honetan, baina pesetik ez gaude ados mozioarekin. Guardia Zibilaren kuartela algortan dago. Ez du lursailik okupatzen eta bere jabetza defentsa ministerioarena da eta estatuari dagokio azkenean erabakitzea zertarako erabiliko den. Bilduk esaten du lur horietan etxe bizitzak egin daitezkeela. Eta gogorarazi behar da berriro ere bertako etxe bizitzetan bizi direnak getxoztarrak direla. Bilduk galdetzen du zer nolako segurtasuna eta norentzat ematen den segurtasun hori kuartelean. Erantzuna hauze da. Estatuko indarrei esleitzen zaie egindu hori, baina gure ustez beharrezkoak dira oraindik ere eta beste indarkidegoekin osatzen dira. Hala, Guardia Zibilak aginduta ditu zenbait eskumen, Elkarrekin Podemoseko kideak esan bezala. Indarreko legeriarekin lotutakoak, estatuaren zaintza eta kontrabandoarekin lotutako jarduketak, komunikazio bideen mantentze lana, portuen mantentze lana, eta bestelako azpiegitura batzuen mantentze lana. Eta gainera justizia administrazioari ematen dio zerbitzua, besteak beste. Azkenik, Bilduk esaten du foranea dela beranentzat Guardia Zibila eta kuartela ere bai. PSeren taldeari, PSeri ez. Guk ez ditugu soberan indar taldeak. Uste dugu beharrezkoak direla eta osagarriak. Bakoitzak bere jarduketa eremua dauka eta bakoitzak agindutako jarduketak egiten ditu. Guk uste dugu Guardia Zibilak ez duela nahi duena egiten. Guardia Zibilak egiten du legeek eskatzen diotena. Eta berriro ere esango dugu, PSeren taldeari ez zaio interesatzen horiek kentzea eta Alderdi Sozialista aitzindaria izan da eta Alderdi Sozialistak proposatu zuen Ertzaintzak Interpolen parte hartzea. Horrek guztiak ekartzen duelako berekin zerbitzu hobea ematea segurtasunaren eremuan herritar guztiei. Horrez gain, Guardia Zibilak paper handia izan du terrorismoaren aurkako borrokan eta gainera biktima asko izan ditu Guardia Zibilak. Horregatik, Guardia Zibiletik beti eskertuko diegu egintako lan eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Elorza jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate andrea. Hasteko, Feijóo presidentearen hitz batzuk erabiliko ditut. Esaldi honek zuen lekuan jartzen zaituzte. Bilduk esaten duen guztia, biktimei barkamena eskatu gabe esaten bada, eta biktimen
biktimen erreparazioa eskaini gabe ez dauka inolako zentzurik. Orain, Guardia Zibilera pasako nahi. Pentsatzen duzue, Guardia Zibila soilik dagoela nanak berritzeko, eta hori simplista, erridikulua eta gezurra da. Hasteko, babestutako etak egindako 350 erailketak agertzeko lan egiten du Guardia Zibilak, oraindik ere ez direlako argitu. Zuek ez duzue laguntzen eta batzuetan haiei laguntzen diezue. Hau da, erailketak egindakoei eta soilik esandakoagatik justifikatuta dago Euskal Autonomia Erkidegoan egotea eta hemen egotea 14 erailketa egin zituenetak udalerri honetan. Baina hor ez da geratzen bere lana. Hala? Elkarrekin Podemoseko eta PSeko zinegotziek esan duten bezala, indar talde bat da, eta droga trafikoaren aurkako lana koordinatzen du Guardia Zibilak eta gogoraraziko dizut non dagoen Getxo Bilboko portuarekin alderatuta. Horrez gain, Guardia Zibilak gizakien trafikorako sareak desegiten ditu eta sareek operatzen dute Guardia Zibilak kontrolatzen dituen puntuetan, batez ere Frantziarekiko mugan. Irun Hendaian, Behobian eta Biriatun. Horrez gain, muga kontrola egiten dute errepidez, aireportuetan eta portuetan. Eta gogorarazi behar dizuet, Gurutze ontzientzako portu bat dugula eta aireportua dugula gertu ere bai. Horrez gain, aipatu behar dugu, Guardia Zibila eragile nagusia dela terrorismo jihadistaren aurkako borrokan. Jarraitzen dute eskolta lanak egiten eta pertsonak zaintzen. Baita tratamendu bereziko instalazioak zaintzen ere. Askotan Guardia Zibila heltzen da mendietara, zeinetara beste kidego batzuk ez diren heltzen, adibidez mendizaleak erreskatatzera. Laburbilduz, Guardia Zibilak egiten dituen zerbitzuen zerrenda askoz luzeagoa da eta ez naiz gehiegi luzatuko. Hala, Guardia Zibilaren erakundea ez da kanpokoa edo foranioa, aintzatesten da eta oso lan ona egiten du getxoztarren segurtasuna bermatzeko, bere askatasuna ziurtatuz eta eskubideak ziurtatuz. Eta zuei zer gertatzen zaizue ba, ez dakizuela. Ez dakizue, Guardia Zibilaren inguruan esaten duzuen guztiak gora bera, zuekin ere lan egiten dute. Zuen askatasuna defendatzeko. Eta laburbilduz, esango dut ez direla foraneoak Getxon. Errotutako erakundea dira, begirunez tratatutakoa eta gainera jendeak maite du Guardia Zibila. Eta legeak ezarritako eskumenen baitan lan egiten du Guardia Zibilak. Indarkidego guztiek lan egiten dute gure eskubideak bermatzeko. Eta esparru honetan mugitu behar gara. Hauze da, legeak ezarritako edo zehaztutako eskumen esparrua. Oraingoan, naiz eta ez zain argi, aipatzen da edo nahazten da etxebizitzarako sarbidearekin, beraz. Bentsatzea Guardia Zibileko etxebizitza horiek konponbidea direla etxebizitzaren arazoa erabat konpontzeko Getxon ez da batere logikoa. Erridikuloa da hori pentsatzea, etxebizitza Getxon begirunezko gaia da, eta arazo larria da, eta gu hautatu gaituzte arazo hori konpontzeko. Bere garaian, harrituta geratu nintzen. EAJak bat egin zuelako disparate honekin. 2014an bat egin zutelako. Denborarekin ikusi dut, EAJak gero eta gehiago jarduten duela zuek, bezala ez dakigu, zer egingo duten orain, txanda ez dutelako erabili. Baina, etxebizitzaren eremuan oso garrantzitsua da etxebizitza Getxon. En este mismo pleno vamos a hablar 2 veces. Osoko bilkura honetan etxebizitzaren gaia bitan jorratuko da. Eta nik ez dakit zer gertatu zitzaizuen zuei lehen egunean argazkiak ateratzean edo esateratzean. Ez dakit zer gertatu den, baina gauza bat. Zuzen bidezko estatu batean bizi zara eta violentatuta sentitu bazara gaizki tratatu zintuztelako edo zuk indarkidegoak biolentzia erabili zuela pentsatzen baduzu, jo ezazu auzitegietara hor daude, dagozkien erreklamazioak ebasteko. Baldin eta zuk uste baduzu, horiek aurkeztu behar dituztela. Mi esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna, zeure atxanda. Kat, Andrea, eskerrik asko. Bueno, hace la legislatura anterior. Aurreko legegintzaldian ez, aurrekoan,
errores que había en Catastro, la Diputación. Aldundiaren katastroan, 2017 egindako aldaketari jarraituz, OHZ Viviendas del cuartel de la Guardia Civil. Guardia Zibileko etxe bizitzei ere kobratzen hasi ginen. Tenían valor catastral y lo Etxe bizitza horiek balore katastrala zuten, ganaron. eta bueno, baien argumentuarekin auzia irabazi zuten. Fuera del Ministerio, yo creo que la Guardia Civil directamente, por su defensa jurídica. Guardia Zibilan bere defentsa juridikoarekin izan zen hori behintzat gutunetatik hori ulertu genuen. Representaban, pues, Ba bueno, el argumento que haiek emandako argumentua judizialki honako izan zen. y al Defentsa ministerioaren pean zegoela eta epaiek hala ulertu zuten gainera, beraz badago epai judiziala. Eta, bueno, egia da, etxe bizitza direla, baina defentsa ministerioaren pekoak. Hau garrantzitsua da. Udalak eskaera bat egin dezakelako, baina defentsara askribituta badago ikuspegi fiskaletik, en el Parlamento, en el Congreso, por el Gobierno de España, Espainiako gobernuarekin egin behar da zuzenean hitz, parlamentoarekin da, esan begira. Hau getxo erdigunean dagoa, de una parte urbana, habría que buscar hirigunean, diferente. El problema es dónde, ¿no? beste enplazamiento bat aurkitu behar da, arazoa da non. Quienes están gobernando o quienes podrían Baina gobernatzen daudenak edo gobernatu dezaketenak Espainian, hau da, ez Elkarrekin Podemos, ez PSEek, ez dut eskumenik eta Alderdi Popularra, ba bueno, erabakiak hartzen ongo dira. gauzak egin detzakego getxoan. Eta gure lana, gure etxe bizitza, eta hori argi daukagu, gure etxe bizitza plana apori lotuta dago, erabat. Eta hor bai daukagula esparrua, hemen getxo lantzeko etxe bizitzari, etxe bizitza arazoa konpontzeko edo bintzat aurrera pausoak emateko. Orain arte, aurreko ligaldian, EH Bildu, programazio edo lankidetza edo elkarlan horren kanpoan lotu da, legialdi hau berri edo hasi berri dago, eta gure gonbidapena da, elkarlana egiteko, eta hor bai, hor lana daukagu, hori guztioi. Beraz, etxe bizitzarako alternatibak, apon, egeun. Eta bestea, lehen azaldu dut, non dagoen oztopoa. Eskerrik asko. Gure botoa abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Tengo algunas cositas que responder, sí. Gauza batzuei erantzun behar diet, bai, base de ocupación extranjera dagokion horri, bai, ados gaude. Gero azaldu da hemen, familien etxe bizitzak badiren, gainerako familien pareko zergak ordaindu beharko lirateke. Guardia Zibilaren kuartela ubikatzen dela eta ez duela okupatzen. Okupatzen du hor, etxe bizitza pribatun promozio bat egingo zen eta salduta zeuden etxe bizitzak. Eta gero gauza, estropeatu zen, beraz, okupak, bai. Defentsa ministerioari atxikituta dagoelako, pasaden urtean, udal honek terreno bat erosizion defentsa ministerioari. Bat eros badezake, bi ere bai, ezta? Beraz, irtenbideak badaude. Etxe bizitza planetik kanpo geratu ginela, esan da. Ñabardura bat. Guk nahi duguna da Guardia Zibilaren gana joatea, baina daukate kuarteli izugarri bat hiri erdian. Guri estorbatzen gaitu horrek. Haien presentziak, prepotentziak, haien eskumenen baitan, ez dagoelako bide publikoan hiritarrak identifikatzea. Gogak ematen dielako. Beraz estorbatzen dute, eta lurzoru hori utxi geratzen denean, bikain iruditzen zaigu bertan etxe bizitza egiteko. Hor etxe bizitzak gain, kalabozoak, kuartelak, polideportiboa eta taberna daude. Bide batez. Nana Polizia Nazionalak eskatzen du hobeto esan da, eta ez Guardia Zibilak. Irakurtzen ikas dezagun. Argi dagoelako ez dela ondo ulertu esandakoa. Etxe bizitza planaren inguruan zer. Udalonek aurkeztutako plan hori, APOaren onarpenaren menpe egongo dena, zertan oinarritzen da funtsean. Hainbat eta hainbat proposamen egin ditu EH Bilduk azken urteotan etxe bizitza arloan, da hoie dira oinarri. Eta hori egiazta dezakegu. Hori bai, pixka bat aldatu dira proposamen horiek. Beraz, hitz egin nahi duzuenean etxe bizitza planaren inguruan? Eseriko gara eta hitz egingo dugu. Baina, lekziorik ez eman.
Eskerrik asko, beste norbaitek? Benito jauna. Nik esango nuke agerikoa dela, mozio honetan hainbat gai lantzen direla. Aurreko mozioan landutako arazo bat, Guardia Zibilaren presentziaren egokitasuna, polizia militar honek funtzio zibilak zein ez zibilak betetzea zer hitz egin dezakegu, edo, historikoki krimenei lotuta egon den polizia dela esan, altzamendu faxistan behintzat, Espainiako Gerra Zibilan. Eta ez da barkamenik eskatu inoiz. Eztabaida horiek guztiak, ez ditut baukatzen, baina argi dago, eztabaida desberdina direla. Ez zaigu ondo iruditzen gainera guztia nahastea. Eta Uriarte jaunari esandakoaren arira, bueno, badirudi ez dugula kuartel hori mugitu nahi. Bueno, nabardura bat, ez dut hori esan nahi izan. Nik esan dut. Animatzen zaituzteguela eta horregaitzik abstenitzen garela. Defentsa ministerioa litzateke kasu honetan. Zertarako erabiltzen ari den galde dezakegu? Ezin uka daiteke, partzela erabilgarria litzatekela, etxe bizitza babestua egiteko. Beraz, ahalik eta moduriko berenean behar izan guzti erantzuteko moduko zerbait egonez gero, aurrera. Donostin egin den bezalaxe. Aitortu beharra dut, xehetasunak ez ditudala ezagutzen. Baina bertan, kuartel zaharrek okupatutako partzela batzuk liberatzeko erabaki hartu da. Eta hain zuzen ere hori da gure taldetik defendatzen duguna. Ez behar bada perse beste talde batzuek esan bezala, horrela izan arren, eta punto. Erabaki bat hartu, erabiltzen dela, bueno, esan zertarako eta ea zein neurri harditzak egun. Ez? Beraz, Uriarte jauna? Bai, bakarrik azaltzeko, yo, no sé seguro... Azaltzearren, ez nago ziur barne gaietarako ministerioa edo defentsa ministerioa den. Ez nago ziur. Baina bai defentsa ministerioa, segurtasun ministerioa komentatu ziren hoiena dela, ez nago ziur berriro diot. Baina... Udalak badu poltsatxo bat, aurrezki batzuk, etxe bizitza plana, apo eta aurreko guztiak aurrera eramateko hori egia da, eta bueno, norbaitek Espainiako gobernuan kontaktuak baditu eta mai gainean jartzen baditu aukerak, bueno, hitz egin daiteke, nola ez? Bueno, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak Partido Popularra eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eta honekin 154. Moziora pasatuko ginateke parkatu. 155. Moziora pasatuko ginateke. Ez, parkatu, bai, 154. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeen bateratutako mozio bat da, Silviaren aldeko justiziari buruzkoak. Zeinek egingo du defentsa? Zuk egingo duzu defentsa? Bale, Benito jauna, zeure atxan da. Mozio irakurrikot eta gero defentsa egingo dugu. Honela dio mozioak. 2018ko
Maiatzaren 26an Silvia emakume migratzailea eta Getxoko herritarra dena atxilotu zuten udalerri honetako polizia etxera eraman zuten eta bortizki eraso zuten ertzaintzako agenteek. Horren aurretik Silviak atxiloketa irregularra jasan zuen supermerkatuaren atean, polizia jasarritako etxegabe bat defendatu zuenean. Ondoren polizia etxe barruan polizien tortura jasan zuen, bere zaintzapean zeuden agenteetako batek bortizki eraso baitzuen. Gaur egun, publikoa den bideo batean gorde zen erasoa, hala ere polizia atestatu osatu gabea eta okerra aurkeztu zen, inplikatutako poliziatxeak egina. Eraso zuten agenteek ere, faltsututako atestatua aurkeztu zuten, bai eta biktimak aurkeztutako salaketaren aurkako salaketa ere, zeinetan egitateak nahastu baitzituzten eta biktima gisa jokatu baitzuten. Bideoan dauden froga direla eta poliziek atzera egin behar izan dute beren kontakizunean. Autojudizialean neurrigabekotza jo da polizien jarduketa, eta adirazi da balitekeela jenteak gehiegikeriaz jokatu izana. Hala eta guztiz ere Eusko Jaurlaritza auzian bertaratu zen eta 7 urteko kartzela eskatu zuen emakumearentzat. Erresistentzia eta agintaritzaren aurkako atentatua egotzita. Are gehiago, justiziak ukatu dio froga gisa Istanbulgo protokoloaren txosten bat aurkezteko aukera, zein auzitegi medikuek egin baitzuten tortura irizpenen arabera. Istanbulgo protokoloa nazioarteko gidaliburua da, zein nahita ez aplikatu behar baita tortura eta tratu txarrak ikertu eta dokumentatzeko. Silviaren aurkako salaketa evidentziak gora bera Eusko Jaurlaritzaren derrigortze edo abusutzat jo daiteke polizia torturen salaketa dela eta zigortzeko. Halaber, kezkagarria da barnikerketen gaineko erregistrorik ez egotea. Adierazitako polizia jarduketaren arira Eusko Legebiltzarrean egindako eskarei dagokienez, orduan Eusko Legebiltzarreko segurtasun sailburua zen Estefania Beltrán de Herediak soilik irakurri zuen egitatetan inplikatutako polizia etxeak egindako atestatu hura. Eta etxituen aipatu, ere egin, biktimak aurkeztutako salaketak, jasandako lesioak eta eskuragarri dauden grabaketak. Jarduteko modu horrek, objektibotasun falta erakusteaz gain, agerian utzi zuen polizia jarduketa itxuraldatzeko eta agian eskutatzeko asmoa egon bazegoela. Etziren osorik azaldu egitateak. Eta erantzukizuna desbideratu nahi izanaren zantzu argiak egon ziren. Izan ere, biktima seinalatu zuten eta berari bota zioten errua. Polizia jarduketaren gaineko azterketa kritikoa eta objektiboa egin beharrean. Mediku arretari uko egin ziola irakurri eta aipatu zen, baina etzen adirazi hark auzitegi mediku baten osasun azterketa eskatu zuela. Horregatik guztiagatik Getxoko udaleko osoko bilkura honi honako aurkeztu nahi diogu. Bat, Getxoko udalak aitzesten du izpide dugun polizia jarduketa, zein autojudizialean neurrigabekotzat eta gehiegizkotzat jo baita. Bi, torturaren eta polizia jarduketa arrazisten aurkako udalerri izendatzea Getxo. 3. Getxoko osoko bilkura konpromiso hartzen du erabaki hau Eusko Legebiltzarrari, Lehendakaritzari eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari bidaltzeko. 4. Getxoko udalak arrazakeriaren aurkako eta giza eskubideen gaineko prestakuntza areagotuko du udaltzaingoaren baitan. Eta 5. Getxoko udalak elkartasuna adierazten dio poliziak erasotako herritarrari eta beraren aurkako prozesu judiziala etateko eskatzen du. Hauxe da mozioa. Ez dakit transakzionali dagoen. Berasura dango dut. A la defensa por parte de nuestro grupo. Bien, dicen que una... Defentsara pasako naiz. Vale. No hay una no, yo no tengo conocimiento de que haya una Ni dakidala ez dago ez transakzionalik. Defiende la moción, por favor. Sí. Defentsa. Irudi batek hitzek baino gehiago balio omen du. Kasu honetan, egia da. Silvia jasandako erasoaren irudiek asko balio dutela. Esan dezakegun guztia baino gehiago. Egia esan irudiak ikusi ez badituzue, egin ikusi. Zalantzarik gabe epaitu ahal izateko. Bertan iruditan ikusten dugu polizia batek puñetazoak ematen dizkiola Silviari eta momentu horretan Silvia zen inongo resistentziarik agertzen ari. Ez da indarkeriaz jarduten ere. Hala izango balitz ere, polizien egitekoa bestelakoa izan behar zen immobilizatzea behar bada, baina ez eraso egitea.
agresiones tan claras que hemos... Eta ikusi ditugun eraso larri eta argi hoiek, zalantzarik gabe tortura dira. Según la definición de Amnistía Internacional... Amnistia Internazionalek emandako definizioaren arabera eta hitzez hitz adieraziko du. Tortura izango da pertsona batek ofizialki aritzen denean eta sufrimendu mental edo fisikoa eragiten dionean beste pertsona bati, helburu espezifiko batekin. Agintariek tortura dezakete pertsona bat delitua konfesatzeko edo informazioa lortzeko eta beste kasu batzuetan berriz tortura zigor bezala erabiltzen da gizartean beldurra sortzeko. Beraz, bi helburu egon zitezken. Silviak autopoliziala sinaraztea edo Silviari obertaraztea, urrengo batean gauza bera eginez gero, etxerik gabeko pertsona bat defendatu nahi izanez gero, bestalde batera begiratzeko. Eta hori zezen hain zuzen ere, torturen helburua. Kasu honetan. Beldurra sortzea biktimaren kasuan, urrengoan, bi aldiz pentsatzeko zer egin aurretik. Eta inor defendatu aurretik. Mozio honekin, zer askatu nahi dugu udal honetan. Mezu argia botako dugu. Silvia ez dago bakarrik. Silvia beste getxostar bat da, gure bizi laguna da. Egun batean, etxerik gabeko pertsona bat jasartzen ari zen polizia, eta tartean sartu zen. Hortxe hasi zen Silviaren kalbarioa, kalbario judiziala. 5 urtekoa. Gainera, biktima izatearen kargaz gain, tortura hauen biktima izatearen kargaz gain, Eusko Jaurlaritzak 7 urteko gartzela zigorra eskatu du, gertatutagoatik. 7 urte. Horregatik zera proposatzen dugu gaur. Getxoko udalak, bere udalak, Silviarenak, Silvia babes dezala, irakurritako 4 puntuen arabera jardunez. Bukatzeko, uste dugu mozio hau justifikatuta dagoela, babes daitekela, behintzat gehiengoak ala egin dezakela. Izan ere, mozio honetan ez da baloraziorik egiten poliziaren jarduketaren inguruan. Autojudizial bat tartean delakoia da eta horretan justifikatzen da aktuazio polizial hau. Desproportzionala dela esanez. Gainera mozio honetan zer askatzen da. Mezu argia bidaltzea. Torturen biktima izan den getxostar bateri babesa erakutsi behar diogula. Momentu honetan gaizki pasatzen ari da. 7 urteko gartzela zigorra ere eskatu delako berarentzat. Eusko Jaurlaritzaren partetik. Beraz, gainerako taldeak animatzen ditugu mozio honetara batzera eta Silviari babesa erakustera. Eskerrik asko. Gilau Andrea, zeurea da hitza. Esta moción presentada conjuntamente por Elkarrekin Podemosek eta Euskal Herria Bilduk aurkeztutako mozio honetan lantzen den kontua oso konplexua da, kalifikatiboak agertzen da, tortura poliziala, erasoa, informazio sesgatua, faltxeatua, akusazio neurrigabeak. Oraindik epaiketa egiteke dago, eta gauza asko egotzi zaizkio Silviari zein poliziari ziurren atorren astean izango da epaiketa. Alderdi sozialistatik beti izan dugu jarrera argia giza eskubideen alde. Eta torturaren kontra gaude. Are gehiago, egitate hauek herri erakunde batek egin baditu. Hori are deitoragarriagoa delako. Zentzu horretan, solidaritatea erakutsiko diogu biktima den pertsona orori. Uste dugu, zuzenbide estatuak badituela mekanismo eta tresna nahikoa, giza eskubideak betetzen direla bermatzeko. Hain zuzen ere, urte honetan Pedro Sánchezen gobernuak errege dekretu bat atera du. Barne hartzen duena, rekonozimendu mediko forenserako protokoloa. Eta bertan ikusten da, inongo tratu degradanterik egon den, torturarik egon den. Estambuleko protokoloan ere jasota dago. Era berean, gobernu zentralak ekainean
Giza eskubideen bigarren plan nazionala aurkeztu zuen, 400 neurri baino gehiagorekin, lehenengo planarekin jarraitzeko, 2008ko plan horrekin jarraitzeko, gobernu sozialistaren eskutik garai hartan ere, bertan jaso da, poliziari prestakuntza eman behar zaiola, zentzu honetan aurrera egiten jarraitzeko. Uste dugu, alderdi politiko modura ez dugula aurre iritzirik edo aurrepaiketarik egin behar kasu konkretu baten inguruan, epaileek, auzitegiek dute horretarako eskumena. Hoiek eraman dezakete kasu bakoitza. Oroar, guk giza eskubideen urraketa oro salatuko dugu eta indarkeria instituzional oro salatuko dugu, arrazoia gora bera. Horregatik, abstenitu egingo gara, mozio honetan. Muchísimas gracias. Eskerrik asko. Bildutik, bai, Zelaia Andrea, zeure daitza. Bai, egunon. Euskal Legebiltzarrean izan genuen bezala, oraindik ez dugu ulertzen. Zergaitik ez diren hartu funtzionario horien aurkako prebentzio neurriak gertatutako neurriz kanpoko jardueren aurrean. Eta gainera, uste dugu lege aldetik hutsune handia dagoela. Badaezpadako neurriak hartzea onartzen den bezala, prozedura judizialean agertutako biktimari uko egiten ari baitzaio neurri horiek. Ez dugu ulertzen zergatik jarri zen segurtasun saila etengabe poliziaren alde. Hark giza eskubideak urratzen baitzituen, ulergaitza benetan. Guk, ez da inork, ez dugu ulertzen sailak agentearen alde egindako lerro korporatiboa. Hori horrela, segurtasun saila biktimaren aurka lerrokatu zen eta hori oso grabea da. Horregatik gaude gaur hemen. Horrelako bidegabekeriak ezin direlako onartu, ez gure herrian, ez inon. Zoritzarez ez da kasu isolatua. Askotan eztabaidatu dugu poliziaren jarduketa arrazisten inguruan, kezkatzeko agero. Amaitzeko esatea urriaren 4an Silviaren kasua epaituko dutela Bilbon. Legez kanpo atxilotutako eta ertzaintzak erasotako migratzailea dela Silvia. Eta 7 urteko kartzela eskaera bati aurre egin behar diola. EH Bilduko ohartarazten dugu. Gaitzesten badutea, beste behin ere, arrazismoa eta poliziaren basakeriak irabaziko duela. Hori salatzeko Romon urriaren 3an manifestazio bat egingo da arratsaldeko 7etan. Espero dugu bertan elkar ikustea. Eskerrik asko. Bigarren txanda, nahi bali zu hartu, Benito jauna. Lehenik eta behin, barrigarria da beste taldek ezer esaterik ez izatea. Gustatuko litzaidake zergatia ezagutzea? Guztia kasu honetan posizionatzea gustatuko litzaidake, baina tira. Alderdi sozialistaren bozera mailari erantzuteko esan du lehenik eta behin zuzenbide estatuak badituela tresnak, baina horrek ez du esan nahi tresna horiek aplikatzen ari garenik. Izan ere, Silviari ukatu egin zitzaion txosten bat proba modura aurkezteko aukera. Egia da dekratu bat dagoela, eta horren arabera, horrelako probak onartu behar direla, ezin bestean, baina nik uste dekretua berandu datorrela Silviaren kasurako, eta argi dago behintzat kasu honetan, zuzenbide estatuaren tresnak ez direla aplikatu, ez dute aplikatzen utzi. Eta hori are larriagoa da. Esan da baita ere gure lana ez dela epaitzea. Baina gu ez gara eskatzen ari osoko bilkura honetan gauden taldeok ez ere epaitzea. Eskatu duguna da jarduketa bat deitoratzea. Jada judizialki baloratu dena. Eta esan da desproportzionatua izan dela. Eta gehiagizkoa. Hori baino ez dugu eskatzen. Eta bigarrenik zer eskatzen dugu? Babesa.
Getzoko bizilagun bati babesa agertzea. Oso gaizki pasatzen ari da. Torturen biktima izateaz gain, Eusko Jaurlaritzak bere gobernuak 7 urteko gartzela zigorra eskatu dio. Hori zeda eskatzen duguna mozio honekin. Eta uste dut hori dela alderdi guztiok adierazi behar duzuena. Esan zer uste duzuen honen inguruan. Eta zer da kasu honetan txarrena? Testuinguru orokorraintzat hartuta. EAJak eta PSek itxu-itxuan babestu dute ertzaintza. Egitateak gora bera. Frogak egon badauden arren. Erasoak eta tortura frogatu direlako, egiaztatu direlako. Kasu honetan eta beste hainbatetan, profesionaltasun falta ageria egonda jenten partetik, elkarren bertsio estali dute, gero ez da ikertzen, eta azkenean polizia barruan hau ez da inongo ardurarik bilatzen. Babes administratiboa ematen zaio jarduketa horri. Declaraciones del consejero Josu Erkoreka sailburuak gainera, asaldatuta agertu da, gero ertzaintza barruan, sorpresa daudelako. Hori da dagoena. Beste batek hitza nahi du hartu? Zelaia Andrea. Pare bat gauza. Lehen Partido Popularrak ezan dau, kesatzea nahi baldin baduzu joan zaitez, arlo judizialera, hau gertatzen da. Kesatzen zarenean, ondoriak hauek izaten dira. Eta zein da sorpresa, ondoriak hauek izan da ere, gobernuan dagozenak, legebiltzarrean ikusi izan, eta, antza gaur ere bai, babesten dutenak beti izaten direla bardinak, bide batez, esatea, justo, Silvia babestu behar zutenak, edo hori esaten digutena bintzat. Hori komentatzea, gaudela ez dugula ulertzen eta ez dugula lortuko, ez dugula horrelako bideabekirik onartuko, eta berriro lehen ezan duan bezala, urriaren 3an Romon ikusi dugu elkar arratzaldeko 7:00. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra. Abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, onartua geratzen da mozioa. Bai, onartua geratzen da mozioa. Andrade jauna, zurea da zure bozkaren azalpena. Eskerrik asko, alkate Andrea, orain gure bozka azalduko dugu. Guk, edozein eraso ukatzen eta salatzen dugu baldin eta getxostarrek pairatu badute. Arrazoia dana delakoa, izan daiteke politikoa, ideologikoa, arrasarekin lotutakoa, sexuarekin lotutakoa, baina eraso guztiak gaitzesten ditugu eta are gehiago ertzaintzako kide batek egin badu eraso hori, baina ezin gara ados egon testuarekin. Testuak, ertzaintzaren aurkako gauza itzelak esaten dira, eta nik uste dut, testuaren parte salatzeko modukoak direla, baieztapen batzuk egiten dira testu honetan, ez direnak bat ere onargarriak. Nik uste dut, kritika politikotik harago doazela hemen esandako gauza batzuk, eta bai, zuzenbidezko estatu batean gaude, eta guk uste dugu, justizia denontzako dagoela guretzat, poliziarentzat eta delinkuententzat ere. Eta denoi berdin-berdin aplikatzen zaigu konfiantza izan dezakegu edo ez, baina guk konfiantza daukagu horretan eta horregatik ezin gara ados egon. Erabaki politikoak eta erabaki judizialak lerrokatuta egon beharko dira eta gainera bere momentuan hartuko dira. Bai, gure botoaren azalpena. Con esta moción se ha pedido un posicionamiento. Mozio honetan, ertzaintzaren agente baten polizia jarduketa zehatz baten inguruko posizionamendua egiteko eskatu zaigu. Bi jarduketa horiek subjudize daude, hau da epaitzen ari dira eta epai judizialaren zain daude.
Eta horregatik ere gure botoa abstentzioa izan da. Argi geratu behar da, guztiok ondo dakizunez moduan, alderdi humanista garela, eta horren ondorioz gizo eskubideak pertsona guztientzat defendatzen ditugula. Eskerrik asko, beraz, 155. Puntura pasatuko ginateke. Benito jauna. Moción para un paquete de medidas urgentes por la vivienda en Getxo. Getxon etxebizitzen alde premiazko neurriak hartzeko mozioa. Etxebizitza sari garenean gure bizitzetan eragiten duten politika publikoak ditugu izpide. Familia batzuetan hilabete amaierara ez heltzea dakar horrek eta gazteen kasuan ezin izatea emantzipatu. Etxebizitzak erosteko edo alokatzeko Getxoko prezioak altuenen artean kokatzen dira. Gaur egun gainera gorenean dago euriborra eta alokairuen hileko batez besteko prezioa 900 eurokoa da. Hala, udalerri honetako prezioa hiri handienetakoen parean dago. Hala nola Madrid eta Bartzelonako prezioaren parean. Egin kemandako datuen arabera euriborrak urtean ia 2.000 euroan garestitu du batez besteko hipoteka eta interestasen igoeraren ondorioz hipoteka aldagarriaren prezioa eguneratu behar dutenei batez bestean 200 eurotik gora igoko zaizkie hileko kuotak. Egoera hori ikusita erakunde publikoek premiazkoa eraginkorra eta bidezkoa den konponbidea planteatu behar dute. Pertsona guztion etxebizitza eskubidea defendatzen duena. Zer egin horretan udaletan dauzkagun eskumenengatik naiz herritarren harremanetarako lehenengo lerroan egoteagatik ezin dezakegu alde batera utzi guztiok dugun etxebizitza duinaz gozatzeko eskubidea. Funtsesko gaia baita. Mugimendu sozialen lanari eta gobernu zentralean Podemos alderdiaren presentziarin naiz egindako presioari esker bultzatu da estatuko etxebizitza legea eta horren bitartez bermatzen dugu etxebizitza eskubidea dela eta ez privilegioa. Estatuko lehenengo etxebizitza legea da eta ez da azkena izango, ziur gaude. Beste udal batzuk lanean hasi dira jada beren udalerriak tentsio handiko eremu deklaratzeko. Getxok haien urratzei jarraitu behar di eta hartara oinarrizko eskubide batekin espekulatzen dutenei aurre egiten dien legea betearazteko beharrezkoak diren baliabideak ezarri Getxon. Hala ere, etxebizitza eskubide subjektiboa bermatzeko lehendik eskuragarri zeuden gainerako tresnak ere jarri behar dira martxan Getxon. Gutxiengo baten espekulazio interesaren gainetik eta gure udalerrian ere jarduten duten putre funtzen gainetik. Utzik dauden etxebizitzak mobilizatzeko, legeak erabat betetzen direla bermatzeko, udala alokairuko etxebizitza babestuen parkea edukitzeko, etxebizitza turistikoak arautzeko eta erkidegoan naiz kooperatiban oinarritutako bizimodu berriak sustatzeko. Horregatik guztiagatik, Getxoko udaleko osoko bilkura honi honako hau aurkeztu nahi diogu. Bat, Getxoko udalak ahalik eta arinen hasiko ditu Getxo tentsio handiko eremu deklaratzeko beharrezkoak diren izapideak. 2. Getxoko udalak bere eskumenean dauden neurriak hartuko ditu udalerrian utzik dauden etxebizitzak mobilizatzeko. Baita ekainaren 8ko 159/2021 dekretuan jenderik gabeko etxebizitzei eta etxebizitzaren funtzio soziala betetzeko neurriei buruzkoan jasotakoak ere. Besteak beste, aurretiazko ikuskapen eginbideak premiaz irekitzea utzik egoteko zantzuak dauden etxebizitzetan. 6. artikulua. Etxebizitza hutsei 150erainoko errekargoa esartzea ondasun higiezinen gaineko zergan, azken xedapenetako 3. Zerrazkan poko kanona esartzea etxebizitza huts bakoitzeko, 13. artikulua. 10 euro etxebizitzaren metro karratu erabilgarri bakoitzeko eta zenbateko hori 110 gaituko da etxebizitzaren deklarazioak indarrean dirauen urte bakoitzeko, baina ezin izango da hasierako zenbatekoa baino 3 aldiz handiagoa izan. Eta azkenik, etxebizitza hutsak nahita ez alokatzea, etxebizitza eskari eta premia egiaztatutzat deklaratzeko espedientea hasi ostean, 25. artikulua edo nahita ez desjabetzea, 27. artikulua. 3. Getxoko udalak alokairuzko etxebizitza babestuen parkea sortuko du, zeinak besteren ezinak eta soilik udal kudeaketakoak izango baitira. 4. Getxoko udalak funtzionario gehiago hautatu ostean, etxebizitza eskubidearen aldeko udalbulegoa eratuko du honako helburu hauekin. Etxebizitzaren funtzio soziala betearazteko sedez mozio honetan naiz politikan adostutako ekimenetan jasotako neurriak hartzen direla bermatzea. B. Etxebizitzaren alorreko legeria betetzen dela kontrolatu eta zaintzea, bereziki errentariak babesteari, kontratuko baldintzak arautzeari eta prezioak mugatzeari dagokienez. Eta C. Getxoko biztanleei aholkularitza eskaintzea etxebizitzari lotutako eskubide eta bete beharrei buruz.
5. Getxoko udala konpromiso hartzen du beranduenez aurten hasteko etxebizitza plana adostu eta honesteko lanak. 6. Getxoko udalak laguntzen plana jarriko du abian alokairu edo erosketa merkatutik irteteko bideratu behar diren etxebizitzak birgaitzeko. Nola nahi ere, jabeen errenten arabera emango dira laguntzak. 7. Getxoko udalak etxebizitza turistikoak arautuko ditu neurrigabe ugaritu ez daitezen eta auzo jakin batzuetan soilik egon ez daitezen. Eta 8. eta azkena, Getxoko udalak aztertuko du zeintzuk diren udalerrian cohousing proiektuak sustatu ditzaketen ekimenak eta legegintzaldi honetan jarriko ditu martxan ekimen horiek. Si pueden impulsar proyectos de cohousing en el municipio para ponerlas en marcha en un plan a lo largo de esta legislatura. Zerkako bat dago. Es la misma. González jauna, irakurriko duzu? EAJ-PNV eta PS Euskadiko Ezkerra udaltaldeek transakzio zuzenketa hau aurkeztu diote Elkarrekin Podemos udaltaldeak Getxoko etxebizitzarako premiazko neurriei buruz egindako proposamenari. 1. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin lankidetzan aritzeko ereduaren aldeko apustua manten dezala alokairuko etxebizitza publikoa eta birgaikuntza sustatzeko. 2. Bere eskumeneko neurriak ezar ditzala biziguneren bidez etxebizitza hutsak alokairuan jartzea sustatzeko. 3. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailari eskadi esaiola etxebizitzaren maiatzaren 24ko 12/2023 legean ezarritako izapideak betez tentsio handiko etxebizitza eremu deklaratzeko udalerrian lege horretako baldintzak betetzen dituzten zonak. Analisi bat egin ondoren. Los requisitos contenidos en la mencionada ley a los efectos de realizar dicha declaración. Uste dut, zerkakoa lehen aurkeztu den berdina dela. Bai, badakit. Bueno, paso primero a defender la moción y luego en la intervención. Lehenik eta behin, defendatuko dut mozioa eta gero, hitzaldian esango dut. Lehenik eta behin esan behar duzu onartzen duzun edo ez hori da lehen bizikoa. Bai, onartzen dut, aurkeztutako zeharkako enmendakina. Bai, onartzen duzu, ezta? Bai, hala da. Onartzen dut eta orain defendatuko dut mozioa. Irakurri dut mozioa eta orain defentsa egin behar dut, ezta? Bai, ondo da, bai. Defentsa egin nahi baduzu. Eztabaidatu dugu ja da, baina beno, zure eskubidea da mozioa defendatzea. Bai, mozioa defendatu nahiko nuke argudiatzeko zergatik aurkeztu dugun mozio hau. Etxebizitzaren prezioa zalantzarik gabe, kezka handia da Euskadin eta zehatzago gure udalerrian, Getxon. Getxon, alokairua eta hipoteka diru-sarreren 50% baino gehiago hartzen dute eta 50%era hel daiteke kasu batzuetan, baldin eta gaztea basara. Eta begistakoa den bezala, horrek eragin zuzena dauka pertsonen bizitzetan. Izan ere, kontua ez da soilik jendea beste leku batzuetara doala, hori ere hala gertatzen da. Azkenengo urtean 600 pertsona galdu ditu udalerriak. Baina hori bezain larria beste kontu bat da, ezta? Eta gainera horrek islatzen du zer nolako drama soziala bizi den etxebizitzaren arazoarekin Getxon. Hala, garestitu dira etxebizitzaren gastuak eta horrela bizi kalitatea okertzen da, gure biztanleen edo herritarren bizi kalitatea okertzen da. Fakturarik garestiena etxebizitzarena da eta oraingo prezioekin oso zaila da hilabetearen amaierara heltzea eta guk uste dugu erakundeek horri egin behar diotela aurre eta ez neurri zehatzekin baizik eta premiazko neurriekin eta egiturazko neurriekin.
hasta ahora, Gaur egun arte, el Ayuntamiento de Getxo contábamos Getxoko udalean, con un no plan de vivienda. etxebizitza plan berri bat geneukan. Izan ere, Y las getxotarras era con orain arte, una nota de prensa del lanzamiento del prentsa oharrekin gozatzen genuen, etxebizitza planaren inguruko prentsa oharrak argitaratu dira, baina ez da esertan egikaritu. Eta esan beharra dago, Getxon, etxebizitzaren auzia premiazkoa dela. Etxebizitza premia bat da, eta ya vamos tarde, no vamos berandu gabiltza. como decía, Esan bezala, premiazkoa da, neurriak hartzea, ausartak eta egiturazkoak direnak. Premiazkoa da etxebizitzarako eskubidea defendatzea getxostarrentzat espekulazio interesetik harago. de caseros, Putre funtze eta konstruktoren gainetik. Eta eskubide hori gaur egun ez dago bermatuta Getxon. Etxebizitza duin baterako eskubidea da hori, presio duinetan eta arrazoizko presioetan noski eta horregatik premiazkoa da legeria guztia aplikatzea. Horrela, este derecho a la etxebizitzarako eskubidea bete dadin hemen Getxon. Nos proponen desde el gobierno municipal Udal gobernutik zeharkako emendakina proposatu dute eta lehen aurkeztutakoaren berbera da. debate de la moción del grupo EH Bilduk aurkeztutako mozioan aurkeztutako emendakinaren berbera da. Eta esan dudan bezala, debate vamos a aceptar la onartuko dugu zeharkako emendakina batez ere kontu batengatik. Erantzukizuna dugulako eta ardura dugulako hirugarren puntu horrekiko. Guk uste dugu premiazkoa dela hirugarren puntu hori. Guretzat premiazkoa da urratsak ematea, tentsio eremuak deklaratzea. Horrez gain, esan beharra daukat, y espero que se materialice, ¿no? Pero espero dudala gauzatzea. Nik uste dut, urratsona dela, el Partido Nacionalista Vasco se acceda alderdi nazionalistak puntu hori proposatzea zeharkako emendakin bezala eta gure taldetik horrela ikusten dugu modu baikorrean. Hala eta guztiz ere, mantendu nahi dugu gure adostasuna, hau da, lehenengo eta bigarren puntuekin ez gaude hain ados. Guk uste dugu errezeta horiek jada aplikatzen direla eta errezeta horiek ez dituztela hain emaitza onak ematen. Eta gainera uste dut, más allá harago joan beharko genukeela puntu hauetan. Eta harago joan beharko ginateke ibilbide horrian edo neurrien paketean. Eta guk hori proposatzen dugu gure mozioan. Eta gutxienez, nire taldetik, Elkarrekin Podemosetik, gure proposamenak horiek izango dira etxebizitzaren eremuan legintzaldiaren hasiera honetan. Nik uste dut harago joan behar dugula eta horrez gain uste dut estatu mailako legea eta Euskal Etxebizitzaren legea baliagarriak direla neurri handizaleagoak aplikatzeko, adibidez etxebizitzaren eremuan eta utzik dauden etxebizitzen eremuan. Horrela aukera izango dugu behingoz 900 etxebizitza horiek mugiarazteko, horrek onura asko ekarriko lituzkeelako Getxoko etxebizitzaren merkaturako. Beraz, besterik gabe, ez dut besterik gehituko, onartzen dugu zeharkako emendakina eta gure aldetik hori da esan beharreko guztia. Prest gaude, esan bezala, lankidetzan aritzen jarraitzeko eta elkarrizketekin jarraitzeko. Neurriak aplikatzeko eta beharrezkoak direnak sustatzeko horrela etxebizitzaren presioaren arazoa konpontzeko Getxon. Mila esker, besterik gabe. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Bai? Bai, osea, debatea, nire zalantza da, lehen hau berdina debatitu dugu, orain bertan, aurreko mozioan, baina neba duzute berriro debatea egingo dugu eta berriro bozka. Zeurea hitza. Díaz Anderea. Egia da, etxebizitzarekin lotutako neurri batzuk jada aztertu ditugula osoko bilkura honetan. Eta gutako gehienok identifikatuta daukagu arazoa. Eta udalerriaren erronka nagusia hori da, etxebizitzarako sarbidea, oso garestia delako merkatua, bai etxebizitza erosteko, bai etxebizitza alokatzeko. Eta hori ondorioztatzen da ikusita zer nolako neurriak proposatzen ditugun taldeok. Eta oso ondo dago adostasuna lortzea taldeon artean. Behintzat, araudi bat esartzeko eta ibilbide horri bat abiarazteko. Hala, aurreko agintaldiaren amaieran, gobernu taldeak etxebizitza estrategia bat aurkeztu zuen. Bertan, proposatutako neurri gehienak jasotzen ziren. Lehenengo ardatzean, proposatzen da
etxebizitzaren udal unitatea sortzea leihatila bakarrarekin. Bigarren ardatzean, diseinatzen da plangintza bat utzik dauden etxebizitzak kudeatzeko. Hirugarren ardatzean, lantzen da zein den udalaren papera sustatzaile bezala. Eta laugarren ardatzean, planteatzen da esku hartu daitekeela etxebizitzetan. Gaur egun dauden etxebizitzetan. Ados gaude diagnostikoan eta horrez gain, plangintza bat daukagu gai gehienei dagokienez. Orain, eztabaidatu behar dugu, eta aztertu behar dugu nola zehaztuko ditugun neurriak, eta bai, baliteke, kasu horretan desberdintasunak egotea. Adibidez, momentu honetan, udalkudeaketako parke publiko baten alde egin beharrean uste dugu egokia dela erakunde arteko lankidetza bilatzea Eusko Jaurlaritzarekin. Izan ere, horrek emaitza onak ematen ditu. Babestutako etxebizitza areagotu delako alokairuan Getxon. Hala, 270 etxebizitza inguru sortu dira alokairuan lehen ez zeudenak eta egia da, oraindik ez direla nahikoa, baina beno, urratz bat da. Elkarrekin Podemosek bere mozioan aipatu du legearekin ziurtatzen dela etxebizitza lege eskubide bat izatea eta ez privilegioa. Baina zoritxarrez urrun gaude naiz eta hori den gure helburua, tresna bakar bat da eta ez da sedea. Eta mozioan esaten da hori gertatu dela Podemosek egindako presioari esker gobernu zentralean eta Elkarrekin Podemosek ahazten du Alderdi Sozialistak lege zeukala bere programa 2019an. Gainera, honetzi egin zen alderdi politiko desberdinen bozkari esker RCH Bildu, Más País, Compromís eta Teruel existe. Eta gainera ematen du ahaztu duela badugula etxebizitza lege bat, jada, horrek etxebizitzarako eskubide subjektiboa sortzen du Alderdi Sozialistaren ekimen bati esker. EH Bilduk babestu egin zuena Euskadin. Ados gaude, bai, Podemos alderdi garrantzitua izaten ari da etxebizitza lege horretarako eta ados gaude diagnostikoarekin. Arazo bat daukagu etxebizitzarekin eta ardatzak partekatzen ditugu. Baina ez gaude ados horiek esartzeko edo neurriak esartzeko modua. Hala eta guztiz ere, garrantzitsuena da adostasunerako tartea dagoela uste dugula. Mozioan esan dugun bezala, aurretik esan dugun bezala, bi legegintza tresna ditugu eta horiek biak dira oso garrantzitsuak helburu guztiak garatu ahal izateko. Eta argi utzi nahi dugu, Alderdi Sozialistatik ez ditugula soilik partekatzen proposatutako neurri guztiak, ez horize, harago goaz. Ados gauden neurriekin, nola ez, guk sustatu baditugu. Testuan, mozioan, gai desberdin asko jorratzen dira eta ados egon gaitezke. Batzuk arauan jasota daude eta beste batzuekin ez gaude hain ados egunotan operatibitate kontuengatik edo jada abian daudelako. Etxebizitzaren parke publikoa aipatzen da eta gaur horretan zentratzea zaila da. Eragin handiko proiektua da eta baliabide ekonomikorik gabe erronka itzela izango litzateke eta horretan esfortzuak eta denbora galduko genituzke eta uste dugu jarraitu behar dugula lanean funtzionatzen duen horretan. Erakunde arteko akordio batean Getxoko udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Lurzorua lagako diogu alokairuko etxebizitzak sortzeko batez ere eta esan dugu azkenengo urteotan. Emaitza oso onak eman ditu horrek, nahiz eta bide berean jarraitu behar dugu. Bestetik, etxebizitza turistikoen araudia apo berrian zehazten da, eta araudia dago zentzu horretan Euskal Autonomia Erkidegoan. Hala, lan dokumentu bat dago, eta bertan etxebizitza estrategia jasotzen da, azkenengo agintaldian definitu zena, eta bertan leihatila bakarra sortzearen inguruko gaia aipatzen da, eta horrek zuk proposatutakoa bete dezake partzialki. Horregatik, uste dugu bide horretatik jarraitu behar dugula, bereziki jarraitu behar dugu etxebizitza publikoa sustatzen, baina egia da, konpromiso garrantzitsua eskatuko dugula etxebizitza saila kudeatzeari dagokionez. Lurzorua sustatzeko, lankidetza sartzeko Eusko Jaurlaritzarekin, etxebizitza hutsak mugiarazteko, zerga neurriak hartzeko eta babesa emateko pertsonarik zaurgarrienei, legeria berriak jasotzen dituen neurri guztiei dagokienez. Ulertzen dugu modu desberdinan planteatzen dela, asterituko ginen eta momentu honetan eskertzen dizuegu onartu izan emendakina eta bai, abstenituko baginen ere, orain alde bozkatuko dugu. Horri alekereka jauna, zuek ez.
Zorri Alekerika jauna. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Antes de empezar nuestra intervención, nuestro Hasi aurretik esan beharra dugu gure bozeramaileak behin baino gehiagotan esan duela. Gai zerrendan, eztabaidak egongo badira gai beraren inguruan, esan behar da batera eztabaidatuko dela eta gero bana bozkatuko dela. Eta ez egotea egoera honetan. Gure taldeak gaiak prestatu ditu, eta guk bai eskatuko genuke hala egiteko bozeramaileak behin baino gehiagotan eskatu du. Gai bera jorratuko bada, hobe da eztabaida batera egitea, baina aurretiaz ohartaraztea. Eta orain bai, hasiko naiz. Eta orain bai, hasiko naiz nire hitzaldiarekin. Ulertuta, bai, ulertuta. Guk ez dugu oso azalpen luzea emango gai honetan. Baina beno. Mozio hau onartuko da eta beste puntu batean gaia jorratu dugu. Baina, puntuz puntu, aztertuko dugu Podemosek proposatutakoa. Tentsio eremuei dagokienez, aurrekarik zer esaten dute, eskaintza asko murrizten dela handitu beharrean. Bigarren puntuan, aipatzen da beharrezkoa dela utzik dauden etxebizitzak mugiaraztea eta errekarguak esarri dituzte udal batzuek zergan eta horrela ez da asko handitu etxebizitzen kopurua lokatzeko. Zein da efektu bakarra bilketa efektua? Eta gu bai, errepikatuko dugu. Bai, diru zaintza soberakina oso handia da, 42 milioi eurokoa da. 42 milioi euro baino gehiagokoa da. Beraz, zein da efektu bakarra? Efektu bakarra bilketa efektua izango litzateke eta Elkarrekin Podemoseko ordezkaria asko animatu da. Gehieneko errekargu bat aplika dezakegu, Getxon, eta horren bestez Bizkaian, eta 150erainokoa da, eta estatu mailan 150koa da, eta Gipuzkoan ere bai, baina hemen Getxon 150koa izango litzateke gehienekoa. Hori esaten du foru araudiak zergari buruz, baina gaude ados 5. eta 6. puntuekin. Ados gaude parkea sortzearekin eta laguntzak ematearekin birgaitzeko etxebizitzak. Horrekin ados gaude, bai. Bidezkoa delako eta egokia delako proposamen horiek egitea. Horrez gain? 5. puntuan, aipatzen da beharrezkoa dela etxebizitza plana onartzea eta egikaritzea. Gaur egun etxebizitza plan bat dago. 2009koa da plana eta bertan San Nikolas aipatzen da. Etxebizitzak ez daude eginda. Zubileta. Etxebizitzak ez daude eginda. Zerriko baso. 2009koa. Alokatuko dira 2025ean. 16 urte beranduago. Ormaza. Oraindik ez daude. Konporte. Ez daude eginda. Iturribarri. Oraindik batzuk ez dira egin. Alango eginda dago. Benantzio. Ez daude eginda. Eta Ormazan? Auzitegiak zer esan du? Auzitegiak esan du? Ezin direla egin, babes ofizialeko etxebizitzak, bai, guk plana onar dezakegu, baina gero egikaritu behar da. Beraz, guk zer proposatzen dugu? Guk proposatzen dugu udal organismo bat sortzea. Babeseko etxebizitza sortuko duena Getxon. Eta gero, azkenik, pisu turistikoen arauketari dagokionez, apoak, hasiera batean onartutakoak arautzen du alderdi hori. Baina zein da kontua? Kontua da agian ez zaizuela gustatzen edo alegazioak aurkeztu izana gaiaren inguruan, ez dakigu, baina beno, baliteke hori gertatu izana. Baina hasiera batean onartutako plan horretan, esaten da pisu turistikoak egin daitezken edo ezgune batean, argitalpenak eskatzen dira, irisgarritasunaren inguruko kontuak zehazten dira, eta teorian hori existitzen da. Beste kontu bat da, alda daitekeen edo ez. Apoa oraindik ez delako behin betiko onartu. Horregatik, puntu hauen aurrean, birekin bagaude ados, baina ez beste guztiekin. Behartutak geunden, ez bozkatzera eta orain zeharkako emendakinarekin ere bai, aurka bozkatuko dugu. Beste norbaitek, González jauna. Besterik gabe. Zeharkako emendakinean ez dauden kontuak jorratzeko. Azkenengo 3 kontuak dira horiek eta horiek estuki daude lotuta apoarekin. Orain, berrikuspen fasean dago apoa, eta hurrengo urratsa zein da? Hurrengo urratsa da behin-behinean onartzea apoa. Etxebizitza plan bat lurzorurik gabe, bai, estrategiko asko ditugu, baina etxebizitza plana egitea lurzorurik gabe
Ez da zentzuduna? Parte importante de un plan de vivienda. Etxebizitza planaren gauzarik garrantzitsuena da lurzoruak edukitzea etxebizitza hori eraikitzeko. Elkarrekin Podemosek konpromisoa hartzen badu APOa onartzeko, guk konpromisoa hartzen dugu etxebizitza plana urtebete horretan onartzeko ere bai. Era berean, esan den bezala, aipatu da pisu turistikoen arauketa eta etxebizitza kolaboratiboan kontua. Etxebizitza kolaboratiboa eremu publikoan eta eremu pribatuan existi daiteke. Zuzkidura ostatuak daude eta cohousing da beste forma bat, eta horiek biak APOaren berrikuspenetik eratorritako ordenantzekin arautuko dira. Pisu turistikoen kontua jurisprudentziak eskatzen du, Donostiko kasua eta Bilboko kasua ezagunak dira, ordenantzen bidez arautu dira, kontu horiek eta beharrezkoa da, plan orokorraren bidez arautzea. Eta etxebizitza kolaboratiboari dagokionez, logikoena zer da? Logikoena da hori planean arautzea, egoitza etxebizitzaren tipologia dela eta bukatzeko. Esan den bezala, udalak aztertu ditu planteatzen diren neurri guztiak, mozioko neurri guztiak aztertu ditu, eta horiek etxebizitza plan estrategikoan daude. Horiek, hau da, plan hori alderdi guztiei eman zitzaien, eta espero dugu plan zuzendaria eta plan exekutiboa izatea plan orokorra onartzen denean. Izan ere, esan dudan bezala, etxebizitza planak neurri asko izan ditzake, etxebizitza hutsari dagokionez, birgaitzari dagokionez, baina lurzorurik gabe, etxebizitza egiteko lurzorurik gabe, ez da zentzuduna, ez da? Erren geratuko delako, mila esker. Eskerrik asko. Berriz hitza hartu nahi duzu? Vale. Sí, no, brevemente. Labur. Reiterar que, bueno, a pesar de las diferencias en algunos puntos, poner en valor... Ez gaude ados puntu batzuekin, baina balioan jarri nahi dugu gai izan garela akordio bikoitz batera heltzeko. Osoko bilkura honetan, akordio bikoitza lortu dugu etxebizitzaren eremuan, eta hori nabarmentzekoa da. Gure ustez, oraindik ere lana dago egiteke, edo proposamen batzuk daude egiteke, eta ados nago Díaz Andreak esandakoarekin, noski. Gure mozioan jasotako proposamenak, ardatzei dagokienez, lerrokatuta egon daitezke, etxebizitza planean jasotakoekin, eta zentzu horretan, bueno, nik animatuko zaituztet, alik eta adostasunik handiena lortzera. Posible direnak, egitera animatzen zaituztet, aporiek gabe, apoa onartu aurretik, batzuk ez daude lotuta lurzoruarekin, eta horiek alik eta lasterren egikari ditzakegu. Edo nola ere, balioan jarri nahi dut, adostasunera heltzeko gaitasuna izan dugula, eta beno, guk denok utzi ditugu gauzak alde batera, akordiora heltzeko, besterik gabe, mila esker. Transakzionalaren edukia bozkatuko dugu, nale? Bozketara pasatuko gara. Mozioaren alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea 153. puntuan bezala. Eta kontra, Partido Popularra. Beraz, onartua geratzen da mozioa. Eta honekin batera osoko bilkularen galde eskaeretara pasatzen gara, ez dakit galdera eskaerarik badagoen. Ez? Bale, galde eskaera hemen da, bai. Eta orain ikusten dugu, herritarrak baditugu, hemen, ez dakite badauko ez zute aukera gero parte hartzeko, zenbatek parte hartuko duzute? ¿Cuántos vais a participar? Zenbatek hitz egingo duzue? 3 personas. 3 hitz egingo duzue. 2 personas. Bik hitz egingo duzue. Ados, atseden bat egingo dugu, atseden aldi bat hartuko dugu, 10 minutuko izango da, atseden aldia, eta oraintxe bertan itzuliko gara galdera horiei erantzuteko. Eskerrik asko.
Ei. No sé si al secretario. Bueno, me imagino que no habrá ningún problema porque lo está emitiendo públicamente. O sea, lo está emitiendo en la página web. No creo que haya ningún problema. Ei, ba.
Bueno, hasiko gara, bai? Zein izango da lehenengoa hitzea hartzen. ¿Quién va a ser la primera persona? Bien. Bueno, gogoratzeko badakizute, daukazute 5 minutu eta gero replikan 2 minutu, bale? Osotara 7 minutu. Soy Aitor Ansoliaga. Aitor Ansoliaga, Sarriko Baso, 7tik. Eta, bueno, aklarazio bat guztiontzat jakin dezazuen. Eta gero 5 galdera ditut. Bat, nire eraikinean, 60ko hamarkadan, amak drogeria mertzeria bat ireki zuen, B aldean, 5 zenbakia zen da orain 7. Urriaren 17an, baimen bat eskatu zuen, 81 nahi zuzen ere, gozokiden da irekitzeko. Venezuelatik iritsi zenean bertan lan egiteko. Esan zidaten, ezin nuela zer esan, eraikina antolamendurik kanpo zegoela aro subsidiarioen arabera. Beraz, baimen aukatu ziguten. 19 bat jarduketa eremua antolamendutik kanpo dago antza. Beraz, 81ko urriaren 17an berriro ere baimen aukatu ziguten, eta gu berriro idatzi bat egin genuen. 82an urtarrilean idatzi bat pasatu zeniguten, eleganteago. Esan ziguten baita, ezin genuela ezer muntatu. Humberto Girarda, Josu Urmarate, Fabián Meabe, Eduardo Urkullu, Gerardo Gorostiza eta Isabel Peralek sinatu zuten. 32 urte igaro dira. Jarduketa unitate hori aldatu zen, 31 eta eremu berdean zeuden terrenoak erosi zituen udalak hainbat proiektu bertan egiteko. Eta gero beste hainbat jarduketa unitate gehitu zizkion lursaila bera osatzeko. Jabetzen balorea ez da berdina leku bakoitzean. Adituek esaten dutena esan da ere. Urriaren 2an, aurten, arkitektu bat pasa zen, udalaz kanpokoa, egungo egoera baloratzeko. Itxaron beharko dugu eta gero hirigintza arlotik zerbait esango digute. Bizita egin duten alderdi politikoek ere iritzi eman dezakete. Jarri nire tokian, gero eta okerragora goaz. Eta, 80 geroztik, eraikina gora larrian dago. Hori zuentzako informazio gisa. Si un vecino necesita hacer una obra en su casa y tiene que... Bizilagun batek etxean obraren bat egin behar badu eta altzari guztiak kendu behar baditu, gasolinerako eraikina erabil daiteke, hori alde batetik. Bestetik, zein arazo dago eraikinaren kontra? Nire aitaren kontrako arazoa da edo nire kontrakoa? Baina orain dela 32 urte, jarri zenuten harritxoa, orain esan argi eta garbi, hau hemengoa da, hau bestekoa, bueno, bale. Hori argitzea nahi dut mesedez. Gestalde, hitz egin izan duzue bestain batetan eta 80 geroztik 3 alaba izan ditut, 4. 5. iritzia eta nik ez dut inongo dire laguntzarik kobratu. Udalaren 50-60 euroak ez da guztia denegatu didate hainbat etxe bizitza ditudalako, bizi naizen horretaz gain, eta supuestamente ja da bitable daude eta ezin datetik sartu. Eta 32 urte dara matzat. Eta zenbat kostatuko du arkitektoaren lanak? Eta zenbat arkitekto ditudalak? Esa es otra pregunta. En una propiedad particular de un vecino, de lo que sea. Eta bizilagun baten jabetza partikular batetara etor daiteke udaleko norbait eta esan, bueno, hemen jarriko dizugu komun bat. Kalifikaziorik du udalak hori egiteko? Bizilagunarekin kontsultatu gabe hori egiteko, izan ere etorri nintzenetik, 32 urte igaro dira.
Eta bizitza amargatu didazue, beraz, O sea, al año, honen beste dirurekin urtean, reparto y nunca me llega. ez dakit, banatu bai eta heltzen zaidana. Empleo, el otro, el negro. Eta gero ala moduan fakturatu behar. Quiero que me atendáis. Beraz, mesedez, jaramon egin aliketan dien. Ezin dio dalako gehiago entzun. Eta eraikina eroriko da, hori jendea badaki. El día 2 pasa el arquitecto. Bian arkitektua pasatuko da, esango didazue. Antzoleaga jauna. A ver, yo he estado con usted. Ni zurekin egon naiz, alkate bihurtu nintzenean, eta lehenengo bileretan hainbatetan zurekin egon naiz, eta uste dut ondo hartatu zaitugula. Eta askotan gainera. Eta esango nuke zure kasu hurbiletik jarraitu dugula eta saiatu garela baita udaletik alternatiba desberdinak bilatzen. Zuri, irtenbide bat eskaintzeko. Egia da, azkenean, erabakia propietatearena dela, eta horrek erabakitzen ez badu, egoera delakoa izango da. Zuk esan bezala, arkitekto bat joango da, beste txosten bat egiteko, eta txosten horren ostean ikusiko dugu, zein neurri hartu bat diren. Inor ere ez dago zure kontran, eta inori etzaio gustatzen, zure egoeran egotea. Egoera ekonomiko txarrean bazaude eta propietaterik ez baduzu, gizarte zerbitzuek lagunduko dizute. Beste herritar batzuei laguntzen dieten bezalase. Hori bai, suposatzen du diru laguntza horiek jasotzeko, baldintza batzuk bete beharko direla, behar badazuk ez dituzu baldintza guztiak beteko, ez dakit. Ez ditu zure papelak, ez daukat zure espedientea. Beraz, guk lan egiten jarraituko dugu. Antzoleaga jauna. Zuri hainbat irtenbide eskaintzeko posible den neurrian. Denbora pasatu ala. Beste aukera batzuk eskaintzeko aukera ere mugatuz doa. Eta hori da, nik uste dut hori egin izan dugula hain zuzen ere gobernu talde honetatik. Aurreko gobernu taldeak ere ala egin zuela esango nuke. Ni horren testigu naiz. Lagundu zaizu. Bide lagun izan gara, eta alternatibak eskaini zaizkizu. Hori bai. Ez dira zure gustukoak izan, jarraituko dugu lanean. Arazoa konpontzeko. Baina, inor ez dago zure kontran, eta ez dizugu ezer txarrikopa. Ez horixe. Ez behintzat gobernu talde honek. Diru laguntzena, 3 RGI eskatu ditut eta ukatu dizkidate. 3 etxe bizitza ditudalako, baina zer nolakoa dira, joan ikustera. Nik ibia ordaintzen dut, urtean 500 euroan. Esango didazu. Beraz, guztiak kobratzen jarraitzen duzu. Eta zer egingo dut etxe bizitzekin oparituko dizkizuet, alokairuan jartzeko? Ez omen daude bertan inor bizitzeko moduan, beraz? Zer daukat, ni bizi naizen etxe hori. Ez daukat beste etxe bizitzarik bakarra baizik. Eta gainerakoetan, batetik ezin da sartun. Beraz, nik ez dut etxe bizitza sozial batera dana delakora joatea. Nik nahi duadana da nire arazoa konpontzea. Eta nire goera berean dauden etxe guzitzei irtera bat ematea. 12 urtetan ere goera berdina bizitzen egon naiz, abandonatuta naukazue.
Zibismoa egon beharko da, jendaren partetik ere bai. Mundu guztiak esatzen da, baina gero ni etorri naiz hona. Eta nik badakit nor den egoera txarrean dagoena, badakit etxe bizitza bota behar dela, hori guztia botata egon beharko zela, baina atzerantz goaz. Ez dakit. Zuen teiatuan dago pilota. Hurrengoa, mesedez. Arratsaldeon. Desde los movimientos sociales de Getxo. Getxoko mugimendu sozialetatik, Daniela Cisa Rodríguez naiz, Sor Racismo Bizkaiatik. Getxoko mugimendu sozialetik eta Sor Racismo Bizkaiatik. 5 minutu dituzu. Eta 2 replikarako. Edo bestela 7 minutuak golpera erabili, bai? Bizkaiko mugimendu sozialetatik eta Sor Racismo Bizkaiatik eskerrak eman nahi dizkiogu osoko bilkurari, Silviari emandako babesagatik. Ez genuen gutxiago espero hause da aurrera pauso bat, razismo polizial eta instituzionala aitortzeko bidean, egunero pairatzen dugulako. Reparazio prozesuaren parte da, Silviak izugarrizko mina jasan du, 5 urte daramatza horrela. Indarkeria polizialaren ondorioz eta Eusko Jaurlaritzaren konplizitatearekin. Hala ere, koherentzia eskatzen dizuegu alderdi politikoei. Giza eskubideak defendatzen dituzuela esaten duzue, baina gaur kontra edo abstenitu egin zarete. Epaiaren kontra edo abstentzioa. Epaiak esan du ertzaintzak modu bidegabean lan egin zuela. Istanbulgo protokoloaren aplikazioa eskatuko dugu Silviarentzat, justizia eskatuko dugu eta datorren asteko epaiketa gogoan izan. 4ean eta 5ean ospatuko da. Hori dela eta zera galdetu nahi dizuegu. Noiz bidaliko dituzue jakinarazpenak Eusko Legebiltzarrera, Lehendakaritzara eta Segurtasun Sailera eta udal honetatik nola emango diogu solidaritatea Silviaren kasuari. Eskerrik asko babesa eman diguzuen hori eta aldeko botoa eman duzuen hori. Yo creo que en primer lugar lehenik eta behin esan behar dizut tanto el Partido Nacionalista Vasco, también el Partido EAJ-tik zein PSE-tik, gobernu talde honetatik, y seguiremos estando a favor de los derechos humanos. giza eskubideen alde egon gara beti tala egoten jarraituko dugu. Hori ezin da zalantzan jarri. Historikoki hala izan da beti. Como bien ha dicho el concejal del Partido Nacionalista Vasco, EAJ-ko zinegotziak esan bezala, ambas conductas, tanto la actuación bi jokaerak, ertzaintzarenak, como el delito de resistencia zein Silviaren erresistentzia delituak, hori egotzi diotelarik. Se encuentran sub judice. Biak daude sub judice. Siendo esto así, Hala, están siendo juzgados y están pendientes. Epaitegietan dago kasua, epaiaren zain gaude. Beraz, uste dugu egokiagoa da, itxarotea epai hori izan arte, eta epaia dugunean, argituko da gertatutakoa. Baina momentu honetan, horrela jardun behar dugu. Kontutan hartuta, udal hau beti egon dela giza eskubideen alde. Hoien alde gaude. Eta beti defendatuko ditugu. Baina goazen baitxarotera, prozedura judiziala bukatu arte. Eta ikusiko dugu. Zera gehitu nahi dugu. Jada badago epai bat. Gehiegizko indarkeria erabili zuen ertzainak, eta parte hori berresteko eskatzen dugu. Jada pasatu delako? Hau, epaitu da, epaia hor dago, eta esan da ertzain batek gehiegizko indarkeria baliatu zuela eta bideoetan grabatuta dago. Beraz, hori da eskatzen dizueguna. Berrestea. Badakigu kontrasalaketa bat dagoela, indarkeria polizialaren emaitza dena, indarkeria bera jasan duen pertsonari kontrasalaketa bat heldu zaiolako eta tortura jasan du. Eta Istanbulgo protokoloa ez da bete bere prozesuan, ukatu zaio.
durante 5 años 5 urtez. llevar a cabo un proceso Gainera 5 urtez ezin izan du prozedura judizial bidezkoa izan. a garantizar sus derechos. Ezin izan dizkiote bere giza eskubideak bermatu ez besterik. Ulertzen zaitut ondo gainera. Baina epaia oraindik ez atera. Zain gaude. Egon da autojudizial bat, baina hori ez da epai bat. Ez gara horretan sartuko, baloraziorik ez dugu egingo eta ez dugu ezer zalantzan jarriko. Zain gaude, esan bezala, prozedura bukatu arte, eta ea epai altzen den. Horixe falta da. Bai? El autojudicial, que es el que determina que hubo... Baina autojudizialean esan da zuzeneko indarkeria poliziala egon dela. El que no se quiera ver lo que ha pasado. Eta bideoan dago, dena. Complejo. Pero... Baina jendak ez du ikusi nahi. Bai badakit konplexua dela, eta ulertzen dut, egoera, zaila delako, baina udal gisa itxaron behar dugu. Vale. Pero reiteramos, o sea... Baina berriro diogu. Me gustaría incidir en la pregunta. Berriro diot, galdera bat zegoela. Osoko bilkura honetan onetsitako galderak, noiz egingo dira epaiketa 4 eta 5 izango da, eta jakinarazpen hauek eskatutako puntuak, babestu diren puntuak, horietan eskatzen zen galdera batzuk egitea da, noiz egingo dira. Bueno, osoko bilkura bukatu berri denez, ez gara batzartu, hausnarketa egiteko, deliberatzeko eta mozioen egoera eztabaidatzeko. Eta nola aur garatuko ditugun ikusteko. Baina bai beteko da mozioetan ezarritakoa, honetzi baldin badira behintzat. Eskerrik asko. Garaiz izatea espero dugu. Eragina izan dezaten, modu positiboan eragina izan dezaten, epaiketan. Honekin osoko bilkura amaitutzat ematen dugu. Una cuestión de orden. Orden kontu bat. Una cuestión de orden. No, es una pregunta por el reglamento, porque entiendo que tiene que... Erregelamenduaren araberako galdera bat, erregelamenduren bat egon beharko da, hortik. El cumplimiento de una moción. Mozio baten betearazpena bermatzeko. Honetsitako mozioan ez da agertzen gutunak noiz bidali behar diren, bidaliko direla. Beraz, hor egiteko bat dago, egiteko tekniko bat udalaren partetik. Idazkariak edo esango du. Galdera bada. Nik uste dut ez dela momentua eztabaidatzen hasteko prozeduraren inguruan. Bukatu dugu osoko bilkura. Eta argituko dugu egoki denean. Mozioak onesten direnean, betetzen dira. Baina antolatu beharko dugu hori guztia, ez da?